Egunon. Hasiko gera uztaileko osoko bilkura, oporrak hartu aurretik azkenekoa. Beraz, besterik gabe, lehenengo puntura pasatuko ginateke, 108. puntua, Getxoko Udalbatzak 2022ko ekainaren 30ean egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Eta, beraz, 109. puntura pasatuko gera, ez baldin badago aportaziorik. 2021 urteko kontu orokorraren onesteko proposamena. Batzarraren proposamena, hau da Getxoko Udalaren kontu orokorra onestea 2021 urteko ekitaldiari dagokiena eta honako entitateen kontuek osatzen dutena. Udalarenak, berarenak, 4 erakunde autonomoenek, Kirol Portuko Labragetxo S.A. elkartearenak eta Punta Begoña Fundazioarenak. Kontu orokorra etaren edukiak herri kontu edoen Euskal Epaitegiari igortzea Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzko abenduaren 2/10/2003 foro arauak 73. artikuluko 5. paragrafoan dionarekin bat etorriz. Uriarte jauna. Alkatzatea, eskerrik asko, egun guztioi. Kontu orokorrari buruz esan behar dugu lehen gauza, haren aurretestu ingurua gogoraztea da. La aprobación de la cuenta general es un acto esencial para la fiscalización. Kontu orokorra onestea bere bizikoa da kanpo kontroleko organoek fiskalizatu ahal izateko. Eta horrek ez du erantzukizunik sortzen. Hala, informazioa eman behar da eta egiazkoa izan behar da kontu emate honetan, baina hori erantzukizunaren independentea da. Hau da, onarpena aldeko botoa, kudeaketa publikoaren gardentasunarekiko ardura eta konpromiso egintza da. Hori esan da 2021 udal kontu orokorra onartzeko proposamena aurkezteko txanda hau. Bertan islatzen diren datuetako batzuk adierazteko bariatu nahi dut. Ha sido un año marcado por la pandemia. Pandemiak baldintzatu du urtea eta mugikortasun murrizketak egon dira eta gizarte ekintza elkarrekintza murriztuta egon da, batez ere kontuan hartuta kutsadurak eta kutsaduren bilakaera. Hala, guk apustu egin dugu eta zaindu ditugu pertsonak eta pertsonen osasuna, eta hori udal kontuan islatzen da. Izan ere, 2020arekin alderatuta, gastua 7% baino gehiago igo da. Bereziki gastuak inbertsioa, udal egoitzako gastuak areagotu dira 9%. Kulturari bultzada handia eman dion urtea izan da. 2020ean kulturak asko sufritu zen munduko leku guztietan. 2020ean Getxoko Udalak, Getxoko Kulturetxeak kultura bertokoa bereziki modu bekainean programatzea eta sustatzea lortu du. Kontuek bermatzen dute halaber, Getxon sortu, asmatu, ekoiztu, kontsumitu edo gozatutako kulturan egindako inbertsioaren gastua 36% handituta. También ha sido un año de recuperación de la actividad del deporte getxotarra en toda su oferta. Eskaintza areagotu egin da, eta kontu finkatuei dagokienez, aurrezkia sortzeko gaitasuna areagotu da, eta horrela udalak aukera dauka udal azpiegiturak hobetzen jarraitzeko inbertsioak egiteko, eta horren helburua da mugikortasun jasangarriagoa bultzatzea, eta energia kontsumo eta kontsumo hidrikoa hobetzea. Hala, 13 milioi euro baino gehiagoko aurrezpena dauka udal kudeaketak, eta gainera 6 milioi euro aurreztu dira. Hala, laburbildu saneatuta daude kontua eta oreka finantzarioa dago eta horrela legintzaldi plana egikaritu alda eta getxotarren egoera sozioekonomikoei erantzuteko aukera izango dugu. Mila esker. Norbaitek hitza? Bai, Andrea jauna. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Data hauetan gure herrialdeko enpresa guztiek kontu orokorrak aurkezten dituzte eta merkataritza erregistroetan aurkezten dituzte eta 2021ko emaitzak aurkezten dituzte. Data hauetan ikus ditzakegu enpresa guztien emaitzak hedabideetan. Eta zentratzen dira emaitzen analizian eta horrela ikus dezakegu nola dagoen enpresa, zein den bere
bideragarritasuna zer egin duen 2021 eta zer egin ahalko duen 2022an. Hala, enpresen kontu orokorraren berbera da udalarena. Hau da, islatzen du urte horretan egindakoa eta aurrekontuek baino garrantzia handiagoa izan behar dut eta aldeko botoa emateak esan nahi du onartzen dugula zuen kudeaketa eta orain gastuak aurkezten dira 2021ari dagokionez, baina badago zerbait deigarria dena. Hala, Getxon premia asko daude, premia sozialak, azpiegitura premiak, merkataritza babesteko premiak eta turismoa babesteko premiak. Eta harrigarria da ia 34 milioi euro edukitzea gastatu gabe. Hala, 28 gastatu ahal ziren askatasunez. Agian batzuei ondo iruditzen zaie soberan egotea dirua eta gure diru zaintzan gordetzea. Ematen du tasak kobratzen direla eta zergak kobratzen direla eta ez dela gastatzen, baina gastatuko ez bada, hobe da herritarrek edukitzea dirua eta ez udalak. Beti egongo da dirua hobe herritarren poltsikoan eta ez udalaren poltsikoetan. Hala, kontuak erakusten du, EAJ ez dela gai bere udala kudeatzeko eta horrek eragina dauka getxostarrengan. Agian zuei ez zaizue hori iruditzen, baina 34 milioi euro horiekin gauza asko egin daitezke. Etxebizitza soziala susta daiteke eta alokairu etxebizitzak susta daitezke. Hala, gure gazteek alde egin behar dute, baina zer egin duzu zuek? Ez errez. Horrez gain, merkataritzan eta enpresan inberti daiteke ez izteko. Zer egin duzue? Ez errez. Inberti daiteke turismoaren promozioan, adibidez, Getxo promozionatuz gurutza ontzien azoketan, programatutako jarduerak eduki ditzaten Getxon. Horrez gain aukera dago Getxoko turismoa sustatzeko gure bandera urdina galdu gabe. Edo zergatik ez, aukera legoke hondartzaren batean beste ekintzaren bat sustatzea eta promozionatzea turistak erakartzeko. Hala eta guztiz ere turismoan zuek 1 milioi euroko aurrekontua duzue, baina soilik gastatu dituzue 800.000 euro inguru. Hala, 34 milioi euro horiekin aukera zegoen gure herritarrentzako azpiegiturak eta zerbitzuak hobetzeko eta beste gauza batzuk egin genitzakeen Andramarin bertan adibidez kultura zentro bat irekik genezake auzo guztietan gure adinekoentzat esan bezala. 34 milioi euro horiekin aparkalekoak egin daitezke areetan eta autoak kenditzakegu kaleetatik eta horrela merkataritza sustatu, baina horrez gain komun publikoa jartitzakezue parke eta espazio publikoetan eta gainera aukera izango zenukete fadurako frontoiak hobetzeko. Zer da okerrena? Basuek iragarri zenutela 2021an inbertsio asko egingo zenituztela herrian. Esan zenuten 8 milioi euro gastatuko zenituztela gutxi gora bera eta egia esan 2 milioi eskaz baino ez dituzue inbertitu gure udalerrian hobekuntzak egiteko. Eta ez dira soilik zifrak. Ikusi daiteke gure kaletan oso narriatuta dagoela gure udalerria. 1 milioi euro baino gehiago hitzeman zenituzten eta esan zenuten inbertituko zenutela kopuru hori aurrekontu parte hartzaileetan eta 100.000 euro baino gehiago baino ez dituzue inbertitu. Non daude beste 400.000 euro horiek alokairu publikoa eskaintzeko bizikleten eremuan? Non daude beste 200.000 euro horiek Getxo txukunean zuek hori iragarri zenuten eta ez dira egikaritu. Hala, 4 milioi euro baino gehiago iragarri zenituzten gure kalea konpontzeko, asfaltatu egiteko eta soilik gastatu dituzue 500.000 euro inguru horretan eta beste 500.000 euro inbertituko zenituzten argiteria hobetzeko eta oso gutxi gastatu duzu eta deigarria da, aipatu duzuelako argiteria hobetuko zenutela eta energiaren eremuan hobetuko zenutela, baina oso gutxi gastatu duzue argiteria publikoaren hobekuntzak. Zuen lana egingo bazenute Getxo asko hobeto egongo litzateke, abangoardian egongo litzateke eta ez arkituta argiteria eraginkorrean. Hala, 1 milioi euro baino gehiago gastatuko zenituztela esan zenuten urbanizazio prozesuak egiteko unitate desberdinetan eta 0 gastatu duzu eremu horretan. 0 patatero eta horrela ikusi dezakegu Sarriko Basoko aurriak hor daudela oraindik ere eta jarduketa hori bazegoen itxita eta itunduta alderdi politiko honekin, hau da gurekin eta zuek geldiarazi zenuten esanez, hobetuko zenutela eta martxan jarriko zela jarduketa 6 hilabetetan, baina 6 hilabete baino gehiago pasa dira, ia 2 urte igaro dira eta horrela zuen kontu orokorra birpasa nezake. Desidiaren eta pasotismoaren kontu orokorra da, negligentziarena eta kasu askotan gero egingo dugun bezala, kontratuen formalizazioan erakutsiko dugun bezala, hala da. Ez da beharrezkoa nik kontatzea. Kalera ateratzearekin nahikoa da herritarrek hori helarazten dutelako. Mi esker. Eguren Anderea,
Bai, egunon guztioi, eskerrik asko alkate Andrea. Muy brevemente. Labur, besterik gabe gogorarazi nahi diot alderdi popularrari ondo dakien bezala diruzaintza soberakinak nabarmen finantzatzen dituela hurrengurterako inbertsioak eta batez ere finantzatzen ditu proiektu batzuk baimenduta daudenak baina erabat egikaritu ez direnak eta gaur horren berri ematen dugu. Labur bilduz, kontu orokorrak zer islatzen du? Kontu orokorrak 2021 bateko kontu orokorrak, esan den bezala, islatzen du 2021 bateko emaitza. Eta hori, pandemiak baldintzatu zuen, noski, eta horrek erakusten du gure kontuak saneatuta daudela eta finantza horrek handia dugula, horrela aukera izateko gure ekintzak finantzatzeko. Hala, inbertsio horiek daude jasota aurrekontuan bertan eta legegintzaldi planean. Eta horrela, bermeekin aurre egingo diegu egoera eta erronka sozioekonomiko desberdinei. Mila esker. Eskerrik asko, proposamenaren bozketara pasatuko gara, beraz, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak, kontrakoak, Partido Popularra eta abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu ditugu. Honekin batera 110. puntura pasatuko ginateke. Ikastetxeko atezain lanpostuaren 340 kodearekin dotazioan lanaldian aldatzeagatiko berariazko osagarria aldatzeko proposamena. Batzordaren proposamena da lehenengoa berariazko osagarriaren zati aldatzea 340 dotazio hori dagokiona 7. tartetik 8. Bigarrena, aldaketa hau indarrean dagoen lanpostu zerrendak aldatzea eragiten dute, beraz, aldarazpenarekin bat etorriz azalpen memoria erantzi da, lehen erazkin gisa, behar adinako aurrekontu zuzkidura bigarren erazkinean jasotzen da, behar beste kreditu dagoela egiaztatuz. Hirugarrena, alkateari almen ematen zaio, bere karguan diarduela erabaki hau eragingarrian betetzeko beharrezkoa diren neurri guztiak arditzan. Eta laugarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da, jende guztiak ezagutu desan. Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. Larrainazubi ikastetxe publikoko zuzendaritzak eskatuta, ikastetxe horri atxikitako atezain lanpostuaren ordutegia ikastetxearen ordutegi berrira egokitzea proposatzen da. Horrela, lanaldi zatituko zerbitzua emango du. Horrek, berariazko osagarria aldatzea dakar, lanpostuen balorazioak modu objektiboan jasotzen duen bezala. Eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi du. Ez, beraz, proposamenaren bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak, hau batez onartua geratzen da, eta honekin 111. puntura pasatuko ginateke, gizarte kohesioko arloaren arrazionalizaziorako lanpostu zerrenda eta plantilla aldatzeko proposamena. Batzordaren proposamen hau da lehenengoa, adieraziko da 27. kodea duen gizarte kohesio arloko arduradunen lanpostua abi sailkapeneko azpitaldeari dion atzikipena azkenduko dela. Bigarrena, plantilla organikotik kentzea 50. kodea duen plaza drogamen mendekotasuneko goi-mailako teknikaria. Hirugarrena, administrazio orokorreko teknikariaren plaza bat sortuko da administrazio orokorren eskalan eta teknikarien azpi eskalan. Laugarrena, lanpostu zerrendatik kenduko da 99. kodea duen gizarte zerbitzuen teknikaria. Bosgarrena, administrazio orokorreko teknikarien lanpostuko zuzkidura bat sortuko da, gizarte kohesioko arloari atxikia eta bertan agertzen dire zeintzuk izango diren beren ezaugarri nabarmenak. Seigarrena, kenduko da 7.8.7 kodea duen laguntza tekniko eta kudeaketako arduradunen lanpostua. 7. eskuartze komunitarioko koordinatzailearen lanpostuko zuzkidura bat sortuko da, gizarte kohesioko arloari atxikitu da. Bertan agertzen da ezaugarrik nabarmena. 8. lanpostuaren sorkuntza horiek indarrean dauden lanpostu zerrendak aldatzea eragiten dute. Beraz, aldarazpenarekin bat etorriz, azalpen memoria erantzi da lehen erazkin gisa, behar adinako aurrekontuen zuzkidura bigarren erazkinean jasotzen da, behar beste kreditu dagoela egiaztatuz.
Halaber, ziurtatzen da hizkuntza politikarako sailburu ordetzaren nahita esko txostena ere dagoela 3. erazkinean. 9. alkateari ahalmena ematen zaio bere karguan diharduela, erabaki hau eragingarrian betetzeko beharrezkoa diren neurri guztiak argitzen. Eta 10. erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da jende guztiak ezagutu dezan. Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. Tenemos una propuesta que, tal y como se expone... Proposamen honetan, memorian esaten den bezala eta txosten juridikoan esaten den bezala, bere helburua da lanpostuen zerrenda aldatzea lanpostu tekniko desberdinetan, A1 eta A2 kategoriakoak. Helburua da zenbait disfuntzionalitate konpontzea. 25 lanpostu tekniko daude atxikitar lonetara, 24 A2 dira eta bat A1 da. Hala, aldaketa desberdinak proposatzen dira, labur bilduz. Arloko arduradun postua A1 izango da eta A1 A2 izendapenak kenduko zaio. A1 lanpostu bakarra dago indarrean gaur egun, hori hutsik dago. Eta gizarte zerbitzuetako teknikari lanpostua da. Planteatzen da hori amortizatzea eta aldi berean beste lanpostua bat sortzea. Zehazki administrazio orokorreko teknikari lanpostu bat sortu nahi da, beharrezkoa delako arloan horrelako lanpostu bat edukitzea. Era berean badago laguntza teknikoa eta kudeaketa erantzule lanpostua. Uste da zaharkituta dagoela eta egokiago dela hori kentzea eta sortzea beste zuzkidura bat. Esku hartze komunitariorako koordinatzailea izango dena, bere helburua izango da koordinatzea azpiarlo hori. Esku hartze soziokomunitariokoa, noski. Modu eskematikoak, hauek dira gizarte kohesioko arloak planteatutako aldaketak eta behin honetsita martxan jarriko dira sorrera berriko lanpostuak betetzeko prozesuak. Mila esker. Norbaitek hitza hartu nahi du, bai, Amiba Anderea. Bai, eskerrik asko, egun on denoi, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, tras el estudio de la documentación... Aztertu egin dugu dokumentazioa eta batzordean izandako eztabaidaren ostean ikus ditzakegu desadostasunak egon direla sindikatuen artean eta ez zegoelako aho bateko adostasuna negoziazio mailan. Ez genituen oso argi aldaketaren hobekuntzak. Iritziak trukatu ditugu eta bai beharrezkoa izan daiteke aldi baterakoa egiturazkoa izatea. Hori beharrezkoa da, bai, noski, baina bestela egin liteke estabilizazio prozesu horren barruan. Oraindik ere zalantzak ditugu. Izan ere, ikusten dugu emandako azalpenaz gain, balitekeela zenbait profil galtzea hemendik aurrera. Hala, azaldu den bezala, teknikari orokor bat zar daiteke mendekotasunean edo droga mendekotasunean ezagutzarik ez duena, zuzenean atxikiko delako hori eskuartze komunitarioko arlora. Eta beste espezialitate batzuk daude eskuartzean eta gerta daiteke orokortzea. Guretzat hori atzera pauso bat izan daiteke. Hala, lantalde bat sortzen ari da eta horiek gai asko kudea ditzakete. Eta guretzat ezagutza espezifiko asko behar dira horiek kudeatzeko eta tasa gehiago izango dituzte. Eta agian baliteke espezializatuta ez egotea langileak. Zalantza asko ditugu aldaketa honekin, esan dudan bezala. Eta espero dugu aldaketak bere helburua betetzea, baina abstenituko gara azaldutako zalantza guztiengatik. Mila esker. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Bildosola jauna. Eskerrik asko. Bueno, udal gobernuak nola egiten dituen gauzak ikusi daiteke proposamen honetan. Ogasun eta antolaketa batzordetik pasada, baina gizarteko ez batzordean ez da honen inguruko azalpenik eman. Eta bertan, uste dugu, eman behar zirela azalpenak. Bertan, eman behar dira beraz, gizarteko ez arloaren berrantolaketa sendotzen ari delako, arrazionalizazioa deitzen dioten arren. Duela denbora bat, hasi zen berrantolaketa bat inoiz batzordean behar bezala azaldu ez dena eta esanguratsua izan daitekeena. Ez dira berriak gizarteko zeren funtzionamenduaren inguruko zalantzak eta kritikak. Baina badago eskutuan geratu den edo geratu daitekeen beste gabezia bat. Arlo berezien nortasunen galera. Gaiak zeharkakoak izateak ez du esan nahi gai bakoitzak edo arlo bakoitzak euren nortasuna galdu egin behar dutela. Aspaldi galdu genituen udal honetan oso baliagarria zen immigrazio teknikaria edo aniztasun kulturaren aditua zen teknikaria. Eta dagoeneko ez da horrelako teknikaririk gurean. Orain eskuartze komunitareko teknikariak dira. Aipatutako teknikarien atzetik alde egin zuen Gaztelarreko teknikariak ere bai. Urteetan egon zen bere lanaren berezitasuna eta arloaren nortasuna aldarrikatzen eta azkenik etxituta esango genuke alde egin zuen. Orain beste eskuartze komunitareko teknikaria ditugu.
Gauza bera gertatu da diru laguntzekin. Gehienak saku berean sartu dituzue eta horrela arlo berezien desitxurak eta sendotzea aparte murrizketak eskutatu dituzue. Hori ere bere unean salatu genuen. Berrantolaketa honen berri inork ez digo azalpenik eman, hau da zegokion batzordean. Ez dakigu zergatia, ez dakigu ekar ditzakeen onurak zeintzuk diren, ez dakigu horren kostea, ez dakigu horren eragina, ez dakigu horren arriskuak edo ekarri ditzazkeen arriskuak. Gure aburuz igintasuna mugritzen ari gara. Gizarte kohesio batzordean presidenteak luze hitz egiten du, hau egin dugu, beste hori egin dugu, esku horri hau argitaratu dugu, hitzaldi hura antolatu genuen eta horrelakoak, baina funtsezko aldaketen inguruan mutu eta izik. Resumen, esto es una reorganización. Labur bilduz, ez gaude ados berrantolakuntza honekin, eta beti bezala murrizketak egiten dira diru laguntzetan, eta arloaren gune batzuetan murrizketak egiten dira ere bai. Andrea jauna. Eskerrik asko alkate anderea. 2019ko abenduan osoko bilkura honetan gure alderdiaren babesarekin lanpostuen balorazioa onartu zen. Hori ez da egin 1987tik, horregatik onartu genuen. Teorikoki, bertan egokitu behar ziren atasak eta lantaldeak eta sail bakoitzari esleitu behar zitzaizkien egoki iruditzen zitzaizkigun langileak. Eltze Andreak esan zuen bezala, administrazio bekuntza bat egin behar zen, eta teorian lanpostuen balorazio hori onetzi zen 2019an, eta horrek ekarri behar zuen gatazka zaharra langileen artean, eta lanpostu bakoitzari bere zentroa esleitu behar zitzaion. Baina etengabe zuek gehiengo absolutuarekin aldaketak ekartzen dituzue, hau da, lanpostuen balorazioaren aldaketak ekartzen dituzue, eta gu ezin gara ados egon etengabe aldatzen duzuelako lanpostuen balorazio hori, guk onartu genuena. Hala, eraldatzen dituzue etengabe lanpostuak eta lan baldintzak langileen artean, lanpostu berriak sortuz eta beste batzuk kenduz. Esan bezala, osoko bilkura areto honetan onartu zen balorazioa, gu ez gaude ados lan egiteko modu horrekin. Denbora asko behar izan zen prozesu hori egiteko, eta orduan bezalase ez gaude ados. Hala, gizarte kohesioko arloa aldatzen ari da. Ez dakigu zergatik orduan esen egin eta orain egiten den, ez dugu lertzen. Hala, Inazio Uriartek esan du detektatu direla disfuntzionalitateak. Detektatu omen dira irregularidadeak. Don Ignacio, bai, Don Ignacio ere ondo iruditzen zait. Ematen du disfuntzionalitateak detektatu egin dira 2018ko erabaki bati dagokionez. Hala, disfuntzionalitateak zeuden 2019an ere jakinarazi behar ziren. Esan bezala, ez gaude ados balorazio aldatzearekin, eta horren bestez, ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Eskerrik asko, Andre jauna. Eguren Anderea, zeurea txanda. Bai, eskerrik asko. Simplemente... Besterik gabe. Gustatuko litzaidake zerbait helaraztea. Ados gaude, hau da, ulertzen dugu zein izan den Elkarrekin Podemosen jarrera, ulertzen dugu EH Bilduren jarrera, bai ulertzen dugu, baina ezin duguna ulertu da bi gauza nahastea, ez daudelako lotuta. Nahasten da balorazioa beste kontu batekin. Balorazioa nahasten da birformulazio honekin. Gure helburua da saiatzea egokitzea premia berrietara. Hau da, organigraman egokitu nahi dira eginkizun berriak. Hala, guretzat arlo hau oso garrantzitsua da, eta orokorrean esaten dut, uste dut, oso garrantzitsua dela guretzat oroar gizarte kohesioko arloa. Beraz, helburua da arrazionalizazioa bultzatzea, eta gure helburua da bilatzea formularik onena, zerbitzu horiek emateko modurik onenean gure herritarrei, eta horrek ez dauka zerikusirik balorazioarekin. Beraz, uste dugu planteatzen dena proposamen egokia dela, adostuta dago, hitz egin da, eztabaidatu da, eta arloarekin adostu da, negoziatu da gizarte zerbitzuetako eta gizarte kohesioko arloarekin, eta beraz, ekartzen duguna da egokitzapen bat zerbitzu hobea emate aldera, besterik gabe, mila esker. Eskerrik asko, bozketara pasatuko gara beraz, proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea kontrakoak, Partido Popularra eta EH Bildu. Eta abstentzioak Elkarrekin Podemos. Honekin batera 112.
puntura pasatuko ginateke, lanpostu zerrenda aldatzeko proposamena, aldi baterako enplegua egonkortzeko prozesuangatik 20/2021 legearen babesean. Batzordearen proposamen hau da, lehenengoa aldatzea administrazio orokorreko teknikarien lanpostuko suskriduetan zerrendatzen dire, zeintzuk dire, zenbaki kodeak jasotako titulazioa. Hala, eskatutako titulazioa zuzenbidean lizentziaduna izatetik zuzenbideko politika eta administrazio zientzietako enpresen administrazio eta zuzendaritzako ekonomiako aktuariotza eta finantza zientzietako lizentziatura edo gradua edo baliokidea. Bigarrena, aldatzea 450. Kodean duen babes zibiliko teknikariaren lanpostuen jasotako titulazioa, hala, eskatutako titulazioa, erdi mailako titulazio izatetik ingeniari teknikoa, arkitekto teknikoa edo baliokidea izatera igaroko da. Hirugarrena, 450. Kodea duen babes zibileko teknikariaren lanpostuaren barne hartzea, segurtasuneko sailburuaren 2016ko irailaren 5. aginduan autobabes planak egiteko gaitutako teknikarien akreditazioa eta akreditazio baliokidea arautzen duenean jasotako akreditazioari buruzko betekizun espezifikoa. Laugarrena, proiektu informatikoetako arduradunen suskribuetan 450, zenbakidun kodeak dituztenetan orain dagoen informatikan lizentziaduna titulazioen osagarri gisa barne hartzea informatikako ingeniari edo baliokidea. Seigarrena, aldaketan horien ondorioz aldatu egin behar da indarrean dagoen lanpostu zerrenda. Horren bestez, aldaketa horrekin bat etorriz, azalpen memoria bat erantzi da lehenengo zenbakiarekin. Zazpigarrena, alkateri ahalmen ematen zaio bere karguan diarduela erabaki hau eragingarrian betetzeko beharrezkoa diren neurri guztiak argitzen. Zortzigarrena, erabaki hau Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da jende guztiak ezagutu dezan. Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. Proponemos la modificación de la relación de puestos de trabajo para la realización de los... RPT-ren aldaketa proposatzen dugu aldiko lana estabilizatzeko prozesuak egiteko legeen babespean. Prozesu hauetan eskaintzen diren lanpostu guztiak agertzen dira Getxoko udalaren plantilla organikoan. Beraz, ez da plaza berririk sortu behar plazarik gabeko egoera estrukturaletarako. Hala ere, lanpostuen kasuan sortuta badaude ere aldatu egin beharko da titulazio eskaera kasu batzuetan. Zehazki, puntu honetan, babes zibileko teknikariarena, administrazio orokorreko teknikariarena eta proiektu informatikoen arduradun lanpostuarena aldatu beharko dira. Eskerrik asko, norbaitek hitza hartu nahi du. Andrea jauna. Sí, gracias, alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, lehen esan bezala. Ez dakit nola esan, egia esan. 2019an egin zen RPT-aren testua desidiaz egin zen. Orain aldatu nahi duzue titulazio eskaera lanpostu jakin batzuetarako, baina hori da RPT-a egiten ari zinetenean pentsatu behar zen, Ignacio jauna. Izan ere, zue planteatutako aldaketa guztietarako, lanpostu bat baloratzen denean, administrazio orokorreko teknikaren esate baterako, kontutan izan behar da, beste lanpostu batzuei ere eragiten dira, 86, 87 ere aldatu beharko dira. Bere garaian ez zenuten egin, zegoen bezala utzi zenuten. Eta orain informatikako teknikariaren titulazio eskaera aldatu nahi duzue, baina 2019an aldatu behar zenuten, RPT idazten ari zinetenean. Titulazio berri horiek kontutan hartu behar ziren. Eta gainerako larrialdetarako teknikariaren kasuan esate baterako ere, hortxe dekretu berriak esandakoa jaso behar zenuten bere garaian. Bere garaian, irizpide berriak kontutan hartu behar zenituzten, beraz zuen negligentziaren emaitza da aldaketa hau. Ez duzu bere garaian lana ondo egin. Ez zenuten dezentzia hori izan, eta ez zenuten aplikazio berbera egiaztatu. Ez dakit nola esan. Uste dut eskubideak barik ere eskubide maila izan behar duzue kontutan. Eta zuen garaian ekarritako balorazioa nola egin zenuten?
Gehiengo absolutua izan da, eta nabari da orain. Proposamenaren bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, kontrakoak, Partido Popularra eta abstentzioak EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, eta honekin batera 113. puntura pasatuko ginateke, esku hartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzua emateagatik agintzari kooperatibari ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioen arabera, zerbitzu emailaren aldeko kalte-ordaina finkatzea. Udala bidegabea beraztea saihestuz, aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoetan, eta zehaztasunak hausek dira, servizio SISEP jartzen den, 30.741,77 eurokoa. Bi, faktura hori anartzea eta gintzari sozial kooperatibaren aldeko 30.741,77 euroko obligazioa zeratzea eta aitortzea. Uriarte jauna. Zen entzuten, orain bai. Eusko hartze sozioedukatibo eta psikosozialeko zerbitzua kontratazio publikoko prozeduran jarraitzen du. Prozesua garaiz eta behar bezala hasierren bertan bera utzi behar izan zen. Funtsean, aurkeztutako rekurso bat partzialki baietzi zelako eta ondoren hasitako kontratazio izapidea geldiarazi zuela. Dagoeneko berriro hasita dago, esan dudan bezala, eta ekainean emandako zerbitzua ordaintzeko proposamenaren aurrean gaude. Herritarrei ematen zaien zerbitzua normaltasunez ematen jarraitzen baita. Eskerrik asko. Norbaitek hitza? Ez, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, kontrakoak, Partido Popularra, abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Eta honekin batera 114. puntura pasatuko ginateke, etxeko laguntza zerbitzua emateagatik urgatsiri faktura ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, ekonomia prozesalagatik prozedurarekin jarraitzea eta espedientean prestazioen balorazioari buruz jasotako informazioen arabera, zerbitzu emailaren aldeko kalte-ordaina finkatzea, udala bidegabea beraztea saihestuz, aurkeztutako eta adostutako fakturarekin bat datorren zenbatekoetan. Hau da, etxe laguntzeko zerbitzua ekainaren 1-15. Faktura horiek onartzea eta horretarako urgatziren aldeko 80.992,30 euroko obligazioa zeratzea eta aitortzea. Uriarte jauna. Eskerrik asko. El servicio de ayuda a domicilio Etxez etxeko laguntza zerbitzua urte honetako maiatzaren 31 bukatu zen. Astebete lehenago maiatzaren 24an esleitu zen kontratu berria, baina ekainaren 16 arte ez ziren hasi zerbitzua kontratu berriarekin eskaintzen. Beraz, osoko bilkura honetara daukagu ekaineko lehenengo 15 eskainitako zerbitzua ordaintzeko proposamena. Aurreko kontratua bukatu eta berria hasi bitartean eskainitakoaren alegia. Proposamenaren bozketara pasatuko gara beraz. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, kontrakoak, Partido Popularra eta abstentzioak Elkarrekin Podemos eta EH Bildukoak ditugu. Eta honekin batera 105. puntura pasatuko ginateke. Onespen proposamena Bilboko portuko agintaritzaren eskumeneko zerbitzu orokorrak emateko kudeak eta gomendioa formalizatzeko, Getxoko udalerrian portuaren eta hiriaren arteko interakzio erabilerei lotutako portu eremuaren eremuan. Batzordearen proposamen hau da. Lehenengo honetziko da Getxo udalerrian portu hiriko erabilerei lotutako portuguneetan,
Bilboko portuko agintaritzaren eskumeneko zerbitzu orokorrak emateko kudeaketa gomendioaren dokumentua formalizatzea espedientean ageri den dokumentuan jasotako baldintzetan. Bigarrena, alkatetza udalburutzari ahalmena emango zaiola bakio egikaritzeko beharrezkoak diren dokumentua formalizatu ditzan eta xedapenak eman ditzan bai eta Getxo udalerrian portu hiriko erabilerei loturako portugunetan portuko agintaritzaren eskumeneko zerbitzu orokorrak emateko kudeaketa gomendioaren baldintzak zehazten dituen hitzarmena formalizatzeko ere. Hirugarrena, ebazpen honen berri emango zaio Bilboko portuko agintaritzari ondoko egokietarako. Akordio honek aurrera ateratzeko 13 boto alde behar ditu. Norbaitek hitza hartu nahi du? Bai, barkatu. Ozio Anderea, proposamena egin behar duzu. Eskerrik asko alkate Anderea, eta egun on guztioi. Osoko bilkura honetara ekartzen dugun onarpen proposamena, kudeaketa gomendio baten bidez formalizatzea Bilboko portuko agintaritzaren eskumeneko zerbitzu orokorren prestazioa da. La conservación y mantenimiento de los servicios generales competencia de la autoridad portuaria son atendidos... Bilboko portua agintaritzaren eskumeneko zerbitzuak eskaintzen ditu Getxoko udalak bere eskumeneko eta hiribarruko eremuetan. Hau da, Getxoko kostaldean Portuzarretik hasi eta Leioako udal mugarteraino, Tomas Olabarri kaian. Espazio hoiek hiri portu interakzio gune gisa ezagutzen dira eta portuko agintaritzak hor ez du esku hartzen. Horregatik, herritarrak herriko espazio gisa erabili izan du. Espazio propio gisa. Udalak beti hartatu eta kontserbatu eta zaindu izan ditu espazio horiek. Horregatik, formalizatu egin nahi dugu bi administrazio publikoek hartutako konpromisoa. Konpromiso hori dokumentu honetan jasota dago. Eskerrik asko, beraz, Andrade jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egia esan, hitzarmen honetan ez da zer berririk ageri. Hitzarmenean esaten da, jada, gastua ez dela areagotuko, txostenean esan bezala. Udalak denboran zehar zaindu izan ditu eremu haue guztiak, txostenean jaso bezala, baina badago zerbait garrantzitsuagoa. Zer ez da esaten txosten honetan? Lerro artean zer dago? Izan ere zuek tradizio zerbitzu hori eman izan duzue, eta bapatean, pasaden hilabetean ustot izan zela, bi arazo larri aurkitu dituzue sustean, eta ezin izan dituzue konpondu. Arrigunagako txiringuitoarena bat, desbordatuta egon zarete ez duzue jakin oren eskumenekoa zen, Bilboko portu agintaritzarena, kostena, zuena, ez dakigun oren eskumenekoa den Arrigunagako txiringita oraindik. Izan ere hori guztia guk kudeatu izan dugu. Eta txostenean ere hori esaten da. Eta gainera, taoa ereagan jartzeko ez dugu jakin oren eskumena den ez da ere. Portuko agintaritza esen administrazio eskuduna eta txostenean zuen gain hartu duzu eskumen hori esan bezala taoa aplikatzekoa. Arazo hoiek aurkitu dituzue. Historikoki zerbitzu hori eman izan duzue, baina legezko gaitasunik gabe. Hala ere, kontu garrantzitsuak falta dira txosten honetan. Eta hartatu behar dira. Getxok historikoki izan dituen arrazo ezari gara. Esate bateago, Ereagako faroan itsasargian. Bertan, uholdeak egoten dira sarri, eta bizilagunak askotan kesatzen dira ere morretan. Hemen itsasargi horren inguruko ezer ez da esaten txostenean, gure eskumenetik kanpo geratzen da. Beraz, egoera txarrean jarraituko du, behar bezala argiztatu gabe, eta harrigarria badirudi ere, txostenean ez da agertzen, ez da ere, Portu Zaharreko esplana da. Akordioarekin batera aurkezten diren planoetan, ez da agertzen, udaleko eskumeneko eremu gisa. Guk ez dugu bertan belarra moztu behar, noski ezetz, ezin dugu horrelakorik egin behar, eta bai ezin dugu aparkaleko erregulatu ere egin. Beraz, harrigarria da, hitzarmen hau sinatuko duzuela ikustea, eremu hoiek, Getxorentza garrantzitsua diren hoiek kanpo utzita. Beraz, abstenitu egingo gara, hori konpondu arte. Eskerrik asko, Andrade jauna. González jauna. Yo no... Ba, ni ez nintzen hitz egitekoa.
Eta, nik ez dakit zuek kudeaketarako txosten hau benetan irakurri duzuen, itsasargiaren kontuarena behar bada bai, baina gainerako gauzak antza ez dituzu ondo irakurri. Zer agertzen da kudeaketa txostenean? Argi utzi nahi da, udal honetan, teknikariek zein kargu publikoek uste dugula, udalerri barruen dagoen guzti-guztia gure ardura dela, udalarena, eta ez da hala. Beraz, txosten honen bitartez argi uzten dugu, portuko agintaritzaren lanak daudela, baina lan horiek gure esku uzten dituela agintaritzak udalerri barruan. Eta besterik ez. Itsasargia agertzen da, azken finean, apoaren txostenean. Portuko kontua da, eta ezin digute laga, nahita ere. Ezin dute, nahi arren ezin dute. Horretarako beste, akordio bat egon behar da, estatuko portu agintaritzekin, eta akordio handia litzateke. Beraz, kudeaketa txostenean horregatik ez da geri, eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko ginateke. Proposamenaren aldeko bozkak, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak, ez dago, abstentzioak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu eta honekin onartuak gelditzen dira proposamenak. Eta orain, egon da, 16. puntura pasatuko ginateke. Hainbat ebazpen berri ematea. Aurrekontua gehigarrizko kredituz baliatuta aldarazi. Batzordearen proposamen hau da, kreditu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketaren ebazpenekin jakitun geratzea, bertan zerrendatzen dira, zeintzu dira zertarako eta diru kopurua. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, egon da 17. puntura pasatuko ginateke, kreditua erantziarazteko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamen hau da, erazketaren bidezko aurrekontuen aldaketaren ebazpenekin jakitun geratzea eta bertan zerrendatzen dira ebazpenak. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, egon da 18. goaz. Kontu hartzailetzaren 26/2022ko txostenaren berri ematea. Finantza irakortasunari buruzkoa da txosten hori, eta honekin dago lotua aurrekontuaren aldaketak finantzatzeko asmoz, 2021ko udal aurrekontuaren likidazioarekin lortutako altxordegiko geldikina 2022ko aldian, lehenengo eta bigarren ibilekotan, gastu orokorretarako erabiltzea. Batzordearen proposamena hau da bat, udaleko kontu hartzailetzak finantza iraunkortasunari buruz egindako uztailaren 14ko 26-22 txostenaren edukiaren jakitun geratzea. Diruzaintzako geldikinak erabiltzeari dagokionez. 2022an lehenengo eta bigarren hiruhilekoan aurrekontuko aldaketak finantzatzeko. Bigarrena 26-22 txosten hori Bizkaiko Foru Aldundian finantza tutoretzari dagokionez eskudunaren sailari igortzea. Osoko bilkuraren akta eta euskarri izan daitekeen gainerako dokumentazioarekin batera. Norbaitek hitza? Andrade jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Parentesi txiki bat egin nahi dut puntu honetan. Izan ere, urteko lehenengo 6 hilabeteetan ikusi dugu nola kudeatu ditugun 34 milioi horiek gobernu taldearen partetik. Zer azpimarratu behar dugu? Gobernu taldeak nola erabiltzen du diruzaintzako soberazinak. Izan ere, diruzaintzatik, hobeto esan da, kontu hartzailetzatik diote 15 espediente egon direla aurrekontua aldatzeko. Eta diruzaintzako soberakina erabiliz, kreditu gehigarriak erabiltzeko. Finantzaketa afektaturako karguan. 15 egon dira diruzaintzako soberakinarekin aldatu direnak, kreditu gehigarriekin, baina horretatik guztietatik 2 baino ez dira adostu osoko bilkuran. Gainerakoak zuek adostu dituzue rodilloarekin. Beste 13 milioi atera dira diruzaintzako soberakinetik, eta horiek baino ez dira aipatu osoko bilkuran. Beste 17 milioi euroen kasuan, birritan baino ez duzu osoko bilkuran komentatu.
Beraz, nik uste dut hori kontutan izan beharra dagoela. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Bueno, al señor Andrade, Andrade jaunari, Alderdi Popularrari eta gainerako guztiei. Zera esan behar diet. Osoko bilkura honetan aurrekontu aldaketa guztien berri ematen da. Eta ez dira transferentia berriz, aurrekontu gehikuntza bidez egin dira. Zorionez, gure udala egoera honean dago eta horregatik egin ditzakegu, kontu hartzaileak esan bezala eta txosten guztietan islatu bezala. Ordainketarako gaitasuna daukagu, kaudimena daukagu, ez daukagu zorrandirik. Hau da, eskakizun guztia betetzen ditugu, diruzaintzako soberakin erabili izateko. Diruzaintzako soberakin hori erabili behar den guztietan, osoko bilkuran aipatzen da. Hau guztia publikoa da, eta beti esaten zaizue aurrekontu gehikuntza egingo den bakoitzean. Kasu honetan bezalaze. Tartean, badaude lemaiakoak direnak, osoko bilkurara ekartzen diren aldaketak, osoko bilkuran onetsi behar direlako, eta beste batzuk alkatetzaren eskumeneko aldaketa dira. Alkatetzak aukera du diruzaintzako soberakina erabiltzeko, baina aurrekontuaren 1/5 iristeraino. Ez gara 1/5 horretara iritsi. Baina, esan izan dugun bezalaze, batzuetan beharrezkoa da horrela izapidetzea azkarragoa delako, eta herritarrei arinago ematen zaielako diru hori. Kasu horietan, alkatetzako dekreta bidez onesten dira aldaketa hauek. Diruzaintzako soberakina edozein ekintzatarako erabili nahi denean, osoko bilkuran onetsita, denbora bikoitza behar da diru hori benetan eskuartan izateko. Alkatetzako dekretu bidez honestarekin alderatuta. Horregatik hartzen da batzutan alkatetzatik erabaki hori kudeaketan denbora aurrezteko. Horiek dira, izapidetze bidea, azkartzeko ditugun aukerak. Labur bilduz, ez da egia ez dela guztiaren berri ematen. Beti ematen da guztiaren berri batzuetan boskatzen da eta beste batzuetan ez. Aurreko puntuetan bezalaze. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Ez badago erantzunik. 119. puntura pasatuko ginateke. Sí, puedes replicar, sí. Sí, porque no hemos utilizado el primer... Bai, erantzun dezakezu oraindik lehenengo txanda ez dugulako erabili. Entonces, a ver, señor Uriarte, si... Uriarte jauna, nik ez ditut esan legezkoa denik edo ez. Vamos a aclararlo con el secretario. Argi dezagun idazkari jaunarekin. Bigarren txanda erabil dezake proposamenik ez delako egin berak hasi du txanda. Lehenengo txanda bat egonda, lehenengo buelta bat, talde horrek bakarrik hitz egin du, besteak erantzun dio, borein bigarren txanda da. Ez da aurkezpenik egon. Uste dut argia dela zentzu horretan, Rodríguez jauna. Solo quiero dejar constancia de mi asombro porque... Bueno, ni harrituta nagoela baino ez dut esan nahi. Eta oso interpretagarria. Las cosas van cambiando según... Gauzak aldatzen doaz legegintzaldian aurrera egin ala eta harrigarria da. Hemen proposamena ez balin badago, bi txanda daude, hori horrela da, horrela egiten dugu hasieratik. Andrade jauna, nahi baduzu erantzun, zure txanda. Bai, alkate Andreak arrazoia du despistatu egin naiz. Nik ez dut esan legez kontrakoa dela zuek egindakoa. Bakarrik nahi nuen jasota geratzea 15 kreditu inkorporazioetatik, osoko bilkuratik 2 baino ez direla honetzi. Ez guztiak, 2 baino ez dituzu osoko bilkurara ekarri. Beste 13 zuek honetzi dituzue. Kontatu duzu egin duzuenean, bai, ezinbestekoa delako, obligatuta zaudetelako. Baina argi utzi nahi nuen, adostasuna bilatu ordez legegintzaldi osoan zehar, rodillo erabili izan duzuela, zuen kabuz gauzak honesteko. Eta hori jasota geratzea baino ez dut nahi. Legezkoa da, bai. Zilegi da, bai. Gehiengo zo duzue, bai. Baina nik bakarrik nahi nuen jasota geratzea. Beraz, 119. puntura pasatuko ginateke, Bizkaiko lurralde historikoko toki erakundeen aurrekontuei buruzko abenduaren 2/10/2003 foru arauaren 70.6 artikulua eta Bizkaiko foru aldundiaren abuztuaren 22ko 117/2018 foru dekretuaren
15,6 hau 15.6 artikuloa betez egindako 16/2022 kontu hartzailetzako txostenaren eta korporazioko presidenteak emandako justifikazio txostenaren berri ematea. Batzordearen proposamena da. Alde batetik, udaleko kontu hartzaileak egindako maiatzaren 12ko txostenaren edukiaren jakitun geratzea. Txosten hori, abenduaren 2003 foru arauaren Bizkaiko lurralde historikoko toki erakunden aurrekontuei buruzkoaren 70. artikulua eta Bizkaiko foru aldundiaren abuzuaren 22ko 117/2018 foru dekretuaren 15.6 artikulua betez eginda eta osoko bilkura eraman behar da kontu orokorra onartzea. Udal kontu hartzailetzaren maiatzaren 12/16/2022 txostenaren harira, udalbatzako buruak udal jarduketeari buruz egindako txostenaren edukiaren jakitun geratzea. Bi txostenak osoko bilkurari helaraziko zaizkio 2021ko kontu orokorrera onetsit esan. Hori guztia, honako hori betez, 10/2003 foru arau abenduaren 2koa, Bizkaiko lurralde historikoko toki erakunden aurrekontui buruzkoa eta Bizkaiko foru aldundiaren 117/2018 foru dekretua. Uriarte jauna. Puntu honetan, alkateak sinatutako txostenean oinarrituta nire interbentzioa egingo dute, nahiko adizgarria delako, hirugarren pertsona batek entzuen nahi balin badau, eta ulertu nahi balin badau hona ekartzen dena. Han sido 1.606 los expedientes fiscalizados en régimen de fiscalización limitada previa de requisitos básicos, de los cuales 99,7%... Kabinetik barkamena eskatu nahi dizuegu, pasatu ez diguten testu bat irakurtzen ari baitira hitzez-hitz. 0,3% del total. En todos ellos se tramita con reparo levantado posteriormente o la deficiencia subsanada. Los expedientes intervenidos en régimen de fiscalización plena fueron 73, el 98,63%, es decir, 72 de ellos fueron fiscalizados de conformidad sobre los 73. Uno de ellos fue objeto de reparo de naturaleza no suspensiva. El órgano gestor emitió informe de discrepancia y, siguiendo el procedimiento normativo vigente, se firmó el decreto de alcaldía correspondiente para dirimir la discrepancia. Seguidamente se firmó la resolución correspondiente para continuar con la tramitación del expediente. En cuanto a los expedientes que se tramitaron con omisión de la función interventora, del total fueron 17. 12 de ellos se convalidaron posteriormente y los 5 restantes fueron sometidos a votación plenaria, siendo todos ellos aprobados por mayoría absoluta. En materia de ingresos, la intervención llama la atención sobre el retraso en la implementación de la recaudación ejecutiva y hay que decir que, a pesar de la planificación previa y la dotación adicional de personal, han surgido dificultades imprevistas que condicionaban negativamente dicha implementación del servicio. Sin embargo, se continúa trabajando en su subsanación y entre el año en vigor y el próximo está previsto alcanzar la normalidad ejecutiva del servicio. Estamos, por tanto, ante una gestión municipal absolutamente limpia durante el ejercicio 2021. Eskerrik asko, norbaiteke hitza hartu nahi du? Ez, beraz, mozioen atalera pasatuko ginateke, 120. puntua PP alderdiko taldeak aurkeztutako mozioa. Bai, Elorza jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon guztioi. Tramitación de domiciliaciones de recibos municipales. Udal ordainagirien helbideratzeak izapidetzea. Administrazio publiko guztien erantzukizuna da herritarrek erraz, arin eta modu eraginkorrean egin ahal izatea izapideak. Baita, izapide horiek aurrez aurre naiz telematikoki egin ahal izatea ere. Gure udalean udalegoitzan bertan zegoen herritarren arretarako bulegoak kendu egin da. Erabaki ulertezin hori udal gobernuak hartu du eta herritarrek naiz udal ordezkaritzako gainerako indarrek asko kritikatu izan dute. Halaber, aurretiazko telefono bidezko hitzordua eskatu behar da, oraindik aurrez aurreko kudeaketa ugari egiteko. Osasun neurrien beharra argudiatuta, arartekoak egindako gomendioak alde batera utzita. Udal ordainagirien helbideratzeak izapidetzeari buruz aritu nahi dugu oraingoan.
Lehen aipatutako zailtasunei gehitu behar zaie, udalak korapilatsua eta oso praktikoa ez den prozedura ezarri duela, bai aurrez aurre, bai telematikoki egindako helbideratzetarako. 21. mendeko administrazio batek eskaini behar duenetik oso urrun dagoena hain zuzen ere. Duela gutxi, udal izapideak egiteko makina bat jarri zen herritarren arretarako bulegoetan. Hala baina, horrek ez du azaldutako arazoa konpondu, ez du aurrez aurre egon beharra kentzen. Ez da egoitza honetan herritarren arretarako bulego bat egoteko beharra kentzen ere. Azken finean, ordainagirien helbideratzea eta Getxoko udal ordainagirien banku helbideratzea aldatzea zentzugabekeria hutsa da. Hori zuzendu eta hobetzeko erraza, segurua eta praktikoa den aurrez aurreko sistema nahi sistema telematikoa ezarri behar ditugu. Herritarren keza ugari jaso ditugu, helbideratzen sistema ulertezina eta ez oso eraginkorra dela adierazteko. Horrek udal administrazioarekiko erremina eta urruntasuna eragiten dizkie herritarrei. Eta berez, udal administrazioa hurbila izan beharko litzateke. Azaldutako guztiagatik, Popular Udal taldeak honako erabaki proposamena aurkeztu du. Bat, Getxoko udalak urte osoan zehar udal ordainagirak helbideratzeko zerbitzu arina eta praktikoa ezar dezala. Aurrez aurrekoa naiz telematikoa. Eta bi, mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Eta orain mozioa azalduko dut. Nire ustez, mozioan bertan oso argi geratzen da zer eskatzen dugun. Aldian behingo helbideratzeak, udaletik erraz kudeatzen direnak, beste modu batera egitea nahi dugu. Ezinbesteko kontua da, eta horregaitik ulertezina suertatzen zaigu prozesua ez erraztea. Eta herritarrek orduan oso prozesu zailak eta farragosak egin behar dituzte helbideratzeak izapidetzeko. Gainera, mundu guztiak ezin du webgunea edo modu telematikoa erabili. Zer esaten zaigu? Zein datatan helbideratu ditzakegun ordainagiri horiek. Inprimaki bat ematen zaigu eta bertan beharrezkoak diren dokumentuak, aurkeztu beharrekoak agertzen dira hori bai. Letra txikiz, atzealdean eta ez da ikusten. Eta ez digute beste zer esaten, ez dakigu nora joan behar garen, nola egin behar dugun eserrez. Lehenik eta behin, herritarrak behartzen dituzte epeen zain egotera. Harrigarriena da, beste udal batzuetan ez dela horrela egiten. Bilbon, esate baterako, eta Foru Aldundian helbideratzeak urte osoan zehar alda daitezke. Esate baterako, IBIaren kasuan, OHZ-aren kasuan, Bilboko udalen urte osoan zehar helbideratu daiteke. Eta OHZ Aldundiaren bitartez jasotzen duten udalen kasuan ere urte osoan zehar alda daiteke helbideratzea edo ordainagiri ordaintzeko modua. Da bigarrenik, nola joan behar da? Hori ez daigu esaten, ez da agertzen. Hau da, herritarrak behartzen ditugu deitzera, galdetzera, eta nik uste informazio hori jasota egon beharko litzateke, eman beharko litzateke modu errazean. Beraz, behartu egiten ditugu pertsonak, barritarrentzako arreta bulegoan hitzordu hartzera, bitan, hirutan, ez dutelako argi nola egin behar duten, eta askotan banku helbideratzen prozesu hau zaildu egiten dugu. Gure ardura dela kontutan izan da, azkenean bankuek kudeatu beharreko gauza bihurtzen da. Hori ez da agertzen webgunean eta agian badago, baina ez naiz gai izan aurkitzeko. Agian webgunea diseinatu duenak badaki, baina ez digu esan. Bestalde, ikus dezakegu sartzen bagara egoitza elektronikoan behar bezala identifikatuta eta erabiltzaile askok daukate sarbidea, baina hala ere ez da agertzen, ez da saltzen nola egin behar den, ez da nola ere. Ez da inoiz agertzen, ez da inon agertzen. Aipatutako zailtasunez gain ikus dezakegu pertsona batek alta emango duenean ondasun ingiezinen gaineko zergan edo erosi duenean ibilgailu bat eta trafiko zerga ordaindu behar duenean arazoa berbera dela. Lehen biziko urtean ezin du helbideratu. Itxaron behar du, zerga sortu arte ziurtatutako gutun bat bidali arte orduan ordaintzen du eta helbideratzeko aukera dauka. Ziurazki hori ala dela agintzen duelako legeak, baina hala bada, agian ondo legoke hori jakinaraztea webgunean edo norbaitek alta ematean, zerga horretan informazioa ematea, posta elektronikoz azaltzeko zer egin behar duen, ez dakitelako. Hala, udalak zerbait esan behar dio, zerbait eta horren zain egon behar dira herritarrak. Zailtasun hori ez gain eta hori bada udalaren erantzukizuna, gehitu behar dugu,
bak edo oak bat kendu diegula. Hau da, bulego hori kendu dugu udaletxe honetan, eta harrigarria da empatia falta itzela dagoelako. Orain arte, nire ustez, empatia falta islatzen zen, erabaki genuelako herritarrek aukerarik ez izatea, oinez edo bizikletaz joateko, hau da, udalak ez ditu kontuan hartzen herritar horiek. Orain zer ikusten dugu, pertsona batzuek egoera fisiko ona daukate, baina herritarrek ezagutza telematikoak izan behar dute. Beraz, atletak izateaz gain, herritarrek ezagutu behar dute informatikaren arloa. Makina bat iragarri dute kudeaketak egiteko eta ikertu ondoren ikus dezakegu kudeaketa gutxi egin daitezkela horrela. Gero eta pertsona zahar gehiago gaude, 52 urte ditugu askok, baby boomekoa naiz ni eta adinekoak gara asko, eta jendeak zer nahi du? Jendeak nahi du arreta zuzena jasotzea, eta herritarrei arreta emateko bulegoak edukitzea nahi dut herritarrek, askok ez dakitelako makinak kudeatzen, eta bigarrenik, makina bat jarriko baduzue, zerbitzu gehiago eman ditzala makinak, nahiko pobrea delako makinak ematen duen zerbitzua. Benetan, labur bilduz, zer proposatzen dugu? Mozioan proposatzen duguna oso simplea da, helbideratu ahal izatea ordainagiriak, aldizkakoak direnak urte osoan, eta hori egin behar da modu eraginkorrean eta errazean, bai zuzenean, bai telematikoki. Hori eskatzen dugu, hala egiteko aukera ematea, hori da nahi duguna. Gaur egun ezin da eta webguneak ez du behar beste informaziorik ematen, hori egin ahal izateko. Mila esker. Lortza jauna. Amio Andrea. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, decir que estamos de acuerdo con que... Ados gaude esandako gauza batekin. Ez da erabaki egokia izan Alderdi Popularrak esan bezala bulego hori iztea. Bulegoa hemen zegoen udaletxean bertan eta guretzat ez da zentzuduna erabaki hori hartu izana eta horregatik uste dugu beharrezkoa dela berriro ere irekitzea bulego hori. Hala, makina berria jarri dira, eta hori jarri dira torrenen esan den bezala, eta alkate Andreak inaugurazioan azaldu zuen, helburua dela gehiago hurbiltzea administrazioa herritarrei eta izapide ofizialen kudeaketa erraztea, eta horrela modernizazio planean aurrera egiten dutela. Administrazioaren oinarrizko zerbitzuak modernizatuz, baina zein da arazoa? Berriro ere beharrezkoa da arreta zuzena ematea herritarrei eta getxon aurkakoa egiten ari da modernizazio prozesu horren baitan. Hala, ados gaude, beharrezkoa dela bateragarri egitea modernizazioa eta arreta zuzena. Hau da, bateratu behar dira modernizazio prozesuak arreta zuzenarekin. Inola ere ezin du modernizazioak, edo modernizazioak ezin du ekarri herritarrak behartzea telematikoki jardutera. Izan ere, udala egokitu behar da herritarren premietara. Hala, politika publikoek erdigunean jarri behar dituzte herritarrak eta hori behin baino gehiagotan eginda eta esan da udal honetan. Eta izapideak horren parte izan behar dira eta pertsonak erdigunean badaude ez dira haiek izan behar, ulertu behar dutenak nola funtzionatzen duen udalak, baizik eta alderantziz. Hala, izapide ofizialak ez dira inoiz errazak inorentzat eta askotan eztabaidatu dugu horren inguruan eta nola jardun dezakegun eten digitalaren eremuan eta proposamen desberdinak egin ditugu. Hala, izapide hauek ez dira egiten nahita ez edo, ez dira egiten plazeragatik edo nahi dutelako. Oso garrantzitsua da izapide horiek erraztea. Ikusiko dugu zenbatek erabiltzen duten makina berria eta tresna berria eta zein den arrakasta tasa. Hori delako garrantzitsuena. Gerta daiteke saiatzea erabiltzen, baina ez izatea oso erabilgarrea. Eta espero dugu horrek ez eragitea lanpostuen murrizketa arreta zuzeneko bulegoetan. Hala, ematen du kutsasainak erabiltzea oso erraza dela eta egunero bankuetara bagoaz ikus dezakegu pertsona batzuek arazoak dituztela hori kudeatzeko eta nahiago dutela lehiatilan norbaitek arreta ematea eta entzutea. Ikusten dutelako bere premietara ez direla egokitzen makinak. Makinek ez dutelako entzuten horregatik, hain zuzen ere, proposamenaren alde bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Aio jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko alkate Andrea. Badaukagu erronka bat. Hala, legegintzaldi planean, udal gobernu honetan badago erronka bat, eta erronka da aldaketak egitea administrazio hurbilagoa eta eraginkorragoa sustatzeko. Herritarrei eskaintzen zaien arreta hobetuz eta izapide elektronikoak simplifikatuz. Eta hildo horretatik, Alderdi Popularrak proposamen bat egin du. Proposatzen du laburbilduz arintzea helbideratze prozesua.
eta ez dugu aurka bozkatuko zentzu horretan, noski. Egia da agintaldi honetan aldaketa positiboak egin direla erronka horri erantzuteko, baina oraindik ere asko daukagu egiteke, noski. Zehazki, hobetu da telefono bidezko arreta zerbitzua, hau da Almaian gehitu dira bide desberdinak ordainketa egiteko eta aukera eman da Mi Pago Wallet edo Bizum erabiltzeko eta berriki makina bat instalatu da torreneko herritarrei arreta emateko bulegoan zenbait izapide egiteko, adibidez, ordainagiriak ordain daitezke makina horren bidez, baina ordainagirien kontua betu behar dela uste dugu orokorrean eta besteak beste lehenengo urrats gisa udal gobernuak aurreikusita dauka lan egitea helbideratze kontua aldatzeko edozein momentutan Alderdi Popularrak proposatutakoaren ildotik. Hori gora behera eta aurrekoa gora behera ados gaude, hobekuntzak egon direla, baina oraindik ere ordainagiriak helbideratzeko zerbitzua betu behar dela eta eraginkorragoa izan behar dela. Horregatik hain zuzen ere abstenituko gara. Eskerrik asko. Betesola jauna. Bai, eskerrik asko. Egia da bai, gaur egun udal izapideak elektronikoki egitea ez dela munduko gauzarik errezena eta hori deno dakigu hemen. Udal gobernua dio horri aurre egiteko prozesua egiten ari dela, baina uste dugu prozesu hori oso astiro doala eta batzuetan ematen diren pausoak biztanlegoarentzat konplikazioak ekartzen ditu ere. Ulertzeko errazak ez diren pausuak azalpen gutxirekin datozenak Alderdi Popularrak azaldu duen bezala. Eta aipatu den arren, gogoratu behar dugu ordainagiriak helbideratzearen abantaila nagusia erosotasuna dela. Eta ordainketa bat eta azpendinte egon behar ez garelako. Sistema horren bidez, ez usteko asko zerezten dira, bain zuzen ordainketaren muga egunetik pasatzen gareneko izun hori. Baina esan beharra dago berriro ere informazio gutxi daukagula biztanle bezala eta horren inguruan oso zaila dela gauzak argi izatea eta gauzak ahal den heinean ondo egitea. Esango diguzue ere eta esan diguzue bideo bat egin dela nor agertzen zen makina bat eta makina horren lagunduko dizkigula gauzak egiten, baina hori ez da horrela. Adibide bat jarrita, badakazu ugari herri honetan, trakzio mekaniko duen ibilgailuen zerga helbideratzen zaitu direnak eta lortu ez dutenak. Horrek argi uzten digu edo argi uzten du prozesuak oraindik ere bere abagunak dituela eta oraindik ere lan handia behar dela hau konpontzeko. Alde hortatik logika dauka Alderdi Popularrak aurkeztutako mozioak argi uzten baitu zein den egoera eta zein den biztanlegoak daukan pertzepzioa eta hori da garrantzitsua dena, biztanlegoak daukan pertzepzioa eta biztanlegoak jasotzen duena eta hori ez dago argi. Eta nahiz eta faltan bota zehaztasun handiagoa bere ekarri guten akordio puntuan, guk azkenean mozioaren alde egingo dugu. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Andrea, eskerrik asko. Primer párrafo de la moción. Mozioaren lehenengo paragrafoak esaten du administrazio publiko guztien erantzukizuna dela bermatzea izapideak herritarrek modu azkar, erraz eta eraginkorrean egin ditzatela eta horiek egiteko aukera dutela bai zuzenean, bai telematikoki. Horrekin, izan ere, udal gobernuak dugun helburuetakoa da. Baina aurreko osoko bilkuraren batean badu aitortu ez gaudela pozik gure zerbitzuen prestazioaren modernizazioan hobekuntzak ezartzen lortu dugun abiadurarekin. Para solucionarlo y para acelerar, ya tomamos medidas. Kasu honetan, neurriak hartu ditugu modernizatzeko eta aurrera egiteko eta jarraitzen dugu prozesu horretan. Esartzen jarraitzen dugu neurri desberdinak eta jarraituko dugu baliabideak gehitzen beharrezkoak direnak. Helburua ez delako soilik modernizatzea esan bezala. Baizik eta abiadura hori askartzea prozesu horretan. Kasu honetan, hau da ordainagiriak helbideratzeari dagokionez, beste tresna bat sortu dugu eta oso erraza da hori erabiltzea. Herritarrei arreta emateko bulegoetan, hau da bietan, aukera egon dadin edozein momentutan kudeatzeko bai izapide hori, bai beste batzuk, herritarrentzat zailak izan daitezkenak, eta hori egingo da zuzenean. Gainera,
telematikoki egin ahalko da. Eta hori ezarriko dugu apurka-apurka, dagoeneko egin dugun bezala beste aukera batzuekin. Adibidez, arrastasunak eman dira, bizun bidez edo Mi Pago Wallet erabiltzeko ordainketak egiteko, eta hori egin dugu beste administrazio publiko batzuekin elkarlanean. Horren beste, abstenituko gara, ados gaudelako helburuarekin, baina esan bezala, ezarri behar dugulako beste hobekuntza batzuekin batera eta apurka-apurka, mila esker. Elorza jauna. En primer lugar, Lehenik eta behin, eskerrik asko alde bozkatzeagatik. Uste dut, eskerrak eman behar dizkiedala alde bozkatzeagatik eta abstenitzeagatik ere bai. Ez dauka zentzurik badakizuelako arazoa hor dagoela eta horregatik alde bozkatu beharko zenuketelako. Baina, hobe da hori, aurka bozkatzea baino. Gustatuko litzaidake azpimarratzea Uriarte jaunak esandakoa. Hala, Getxoko udalak eskatzen du helbideratzeko epe zehatz batean egiteko, eta hori ez da aldatu. Ez da Bilboko udalean egiten den bezalaxe edo Aldundian egiten den bezalaxe urte osoan egin dezakezulako. Eta zioen azalpenean aipatutako gauzetako bat da, hori egin alizatea urte osoan zehar. Edo nola ere, eskerrik asko mozioa onartuko delako azken finean, eta eskatzen dut benetan onartzeko eta paperean ez geratzeko eta egiteko, mesedez, mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek, ez, beraz, bai, Uriarte jauna. Besterik gabe, agian ez da ulertu, baina bai, hori da abian jarri behar den neurrietako bat, eta bai, hori egitea da gure helburua urte osoan zehar egin alizatea, aurre ikusita dago neurri hori. Ziurazki, pentsatzen duzuena, baino lehenago lortuko dugu. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu, kontrakorik ez dago eta abstentzioak PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalekoak dira. Eta honekin batera, zondago eta batgarren puntura pasatuko ginateke, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, ondasun higigarri historiko-artistikoak mantentzeko lanak hobetzea. Bai, Legelezorri Algeri Gaiona. Muchas gracias, señora. Eskerrik asko alkate anderea, eta egunon guztioi. Udal inventarioan, zehazki, ondasun higigarri historiko-artistikoi dagokienez, Getxoko udalak besteak beste, bustoak, monumentuak, eskulturak, obeliskoak eta estatuak ditu. Obra guzti horiek Getxoko kulturondarearen parte dira, eta Popular Udaltaldeko kideok uste dugu ura zaindu eta haren garrantzia nabarmendu behar dela. Azken hori lortzeko neurri eraginkorragoa izango da ondasun higigarri historiko-artistikoen mantentze zerbitzu egokia izatea. Bestalde, obra horietako batzuek ez dute identifikazio plakarik. Gure ustez, egokia izango litzateke obra bakoitzaren ondoan identifikazio plaka bat jartzea eta bertan gutxienez obraren izenburua, egilea eta urtea adieraztea. Egoera horretan Popular Udaltaldeko kideok uste dugu neurriak hartu behar direla Getxoko ondare historiko-artistikoa mantentzeko lanak hobetzeko. Azaldutakoagatik Popular Udaltaldeak honakoa aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko udalak neurriak hartzea udal inventarioaren parte diren ondasun historiko-artistikoak mantentzeko lanak hobetze aldera. Bigarrena, Getxoko udalak identifikazio plakak jartzea udal inventarioaren parte diren ondasun historiko-artistiko horietan. Hirugarrena, mozio honen berri ematea udal komunikabidetan. Municipales. Tal y como exponemos en el texto de la moción... Mozioaren testuan azaldu bezala, udal inventarioaren arabera, Getxoko udalak besteak beste bustoak ditu, monumentuak ditu, eskulturak, obeliskoak eta estatuak ere bai. Aldi berean, obra horietako batzuk eskainita daude udalerriarekin lotutako pertsonei. Alberto de Palacio gizonaren bustoa dago, Manuel Gainza musikariaren bustoa eta Pedro Bilbao medikuaren bustoa dago. Ez da eztabaidaren sedea, baina berriro ere errepikatu nahi dugu azaroan proposatu genuena.
Elias de Amezaga idazleak bustoren bat edukitzeko edo monumenturen bat edukitzeko gure udalerrian. Aipatutako obra horiek guztiek eta beste batzuek, animaliei eskainitakoek edo beste pertsona batzuei eskainitakoek, osatzen dute gure kultura ondarea, igarria dena eta askotarikoa dena. Nabarmena izateaz gain, denok egongo gara ziur aski eta herritarrak ere bai, kultura ondarea zaindu behar dela eta balioan jarri beharra dagoela. Horregatik hain zuzen ere udal talde popularretik uste dugu garrantzitsua dela udalak jarduketak egitea horiek hobetzeko eta bustoen mantentzea hobetzeko, monumentuak mantentzeko eta eskulturak mantentzeko, baita obeliskoak eta estatuak ere. Eta horregatik hain zuzen ere mozioa aurkeztu dugu. Hala, denborarekin eta meteorologiaren gertaerengatik, egintza bandalikoengatik edo istripuengatik kalteak eragiten dira monumentuetan eta horregatik zuzenketa ekintzak egin behar dira. Hau da, neurri zuzentzaileak hartu behar dira eta kaso horretan berriro ere uste dugu abandonatuta daudela elementu hauek. Hau da, gobernu taldeak ez dituela behar bezala zaintzen. Tamalgarria da ikustea badaudela batzuk narriatuta. Adibidez, Txurruka kaian dagoen Ebaristo de Txurruka bustoa pintadak daudela. Harria narriatuta dago, kaltetuta dago eta badaude brontzesko letra batzuk desagertu egin direnak denborarekin. Horrez gain, ikus dezakegu, badago egipzioa den eskultura bat, Maria Kristinan, bat ez dute zuhaitzek estaltzen eta badago, beira bat babesteko sugarra forma duena eta estalita daukana badauka, baina bestalde, eta aurrekoaz gain, badaude letra batzuk, Dario de Regoiosen bankuan, brontzeskoak direnak eta batzuk desagertu dira, brontzesko letra batzuk alegia. Harrian narriatzen da eta berde urdin koloreko mota batzuk daude. Horrez gain, badaude gune batzuk beltzituta daudenak eta narriatuta daudenak orokorrean. Eta hori ikus dezakegu Bizkaitarren omenez egindako obeliskoan. Batez ere, itxas enpresetan parte hartu zutenei eskainitakoa da eta Lezama Leguizamon jauregiaren gandik hurbil dago. Eta ikus daiteke marmol zuria busto honetan, Vicente de Amezaga idazlearen bustoa dago Ereaga Hondartzan eta marmola beltzituta dago, ematen du berdea dela orain marmola. Horren aurrean eskatzen dugu udaletik neurriak hartzeko eta mantentze plan bat egiteko obra horiek hobetzeko eta konpontzeko kaltea. Kontserbazio jarduketak egin beharko lirateke ere bai eta kontserbazio edo lehengoratze jarduketak. Eta mozioaren bigarren puntuan eskatzen dugu udal inventarioko obra guztietan jartzeko identifikazio plakak. Horietan gutxienez agertu beharko lirateke obraren izenburua, egilea eta urte. Hau da, egin ziren urtea edo urteak. Eta guztietan eskatzen dugu batzuek badutelako plaka, baina beste batzuek ez. Hala, badaude eskultura egipzioak Maria Cristina plakan eta horiek ez dute identifikazio plakarik eta gauza bera gertatzen da La Sardinera eta Arrantzale eskulturetan eta Algortako geltokiko eta teietzeko eskulturetan. Uste dugu udal talde popularretik posibleak direla hobekuntza horiek gure higigarriak diren monumentu artistiko historikoak hobetzeko. Horregatik aurkeztu dugu mozioa eta alde bozkatzeko eskatzen dizuegu eta udal taldeak egin dezala mozioak eskatzen duena, herritarrek eskertuko luketelako. Mila esker. Eskerrik asko. Itza, Uribe Laspei Anderea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate Anderea. Ondare kulturala garrantzitsua da, balio desberdinak iragartzen dituelako, helarazten dituelako, mezuak ematen dituelako eta gizartearen identitatea islatzen dutelako eta bakerako eta bizikidetzarako politika bat sortzen dutelako. Ondare kulturala eta historikoa guri dagokigu historikoki eta etorkizuneko belaunaldiei helarazi behar diegu gure baldintza berberetan edo hobeto. Eta kontserbazio eraginkorra egiteko zailtasunak egoten dira. Desarrollismotik eta ondarearen ustiakuntzatik beste faktore asko daude. Ingurumenarekin lotutakoak eta horiek guztiek narriadura eragiten dute. Horregatik udal entitateok badaukagu erronka bat. Baita erantzukizun zalantza ezina ere. Uste dugu beharrezkoa dela estrategiak esartzea horiek babesteko eta gaur Alderdi Popularrak mozio
mozio bat aurkezten du zentzu horretan. Eta mozio horretan bere asmoa islatzen da, naiz eta ez dituzten neurri zehatzak jasotzen hori hobetzeko plakez gain. Hala eta guztiz ere, uste dugu proposamena egokia dela. Egokia dela identifikazio plakak egitea. Guretzat egokia da. Erraza da hori egitea udalarentzat gainera. Eta oso keinu simplearekin erakusten da memoria eraiki daitekeela eta identitatea sortu. Hala, gustatu litzaidake zer apur bat gelditzea gure ondarea aztertzeko. Alderdi Popularreko kideak egin du eta gustatuko litzaidake zentratzea katalogoak egindako definizioan lotuta dagoena eskulturekin. Egia da, ondasun horiek arreta gehiago behar dutela udalarengandik edo arreta handiagoz kudatu beharko liratekeela. Gustatuko litzaidake zenbait adibide ematea. Arrantzale eta sardinera eskulturak Portu Sagarrean narriatu dira eta ordeztu dira burdinezko beste batzuekin. Eltenorreko parkean pintadak daude eskulturan eta kainoiak daude Lagaleako gotorlekuan eta lehen ez genekien non zeuden gordeta eta ematen du erreplikak direla azkenean eta badaude bururik gabeko eskultura batzuk Santa Ana parkean eta ez dakigu nortzuk diren eta zergatik dauden hor, baina argi eta garbi dago gure ondarearen parte direla horiek ere bai, noski. Hala, begirada zabaltzen badugu, beharrezkoa da bestelako ondare batzuk aipatzea. Badaude eraikin oso ospetsuak gure udalerrian. Baserri batzuek narriadura jasan dute eta badaude beste eraikin berezi batzuk gure udalerriaren pasaia osatu dutenak eta eraitzi direnak edo baimena dutenak eraisteko. Adibidez, badaude bila batzuk guarderiaren parte zirenak eta ezin dugu ahaztu nagusien etxea eraitziko dela ere bai, Romon. Azaldutakoaren arabera, ikus dezakegu hobetzeko tarte handia duela Getxok. Horregatik, mozioa zentzu honean planteatu da. Uste dugu osoagoa izan litzatekeela eta neurri zehatzagoak plantea litzakeela hobekuntza egiteko eta babes hori hobetzeko. Uste dugu neurri zehatzagoak proposa liratekeela. Adibidez, udalerrien eta provintzien Espainiako Federazioak proposatzen du ondare kulturala ondo hobetzeko udal plan bat esarri beharko litzatekeela ondarea kudeatzeko eta bertan jaso beharko liratekeela zenbait neurri eta neurri horiek esarri beharko liratekeela apo berriaren baitan. Hori oraindik ikusteke dago eta oraindik badakigu tartea dugula horren inguruan eztabaidatzeko eta negoziatzeko. Eta gainera interesgarria izango litzateke katalogoak hobetzea. Horiek ditugun arren definizioa handituz eta babestu beharreko ondasunak areagotuz. Azaldutako guztiagatik eta naiz eta pentsatzen dugun zehatzagoa izan litakeela mozioa alde bozkatuko dugu. Mila esker. Eskerrik asko. Aio jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko alkate anderea. Ondo dakigu Getxon ondare kultural handia dugula. Ondasun igigarri historiko-artistiko asko ditugu, noski, eta badakigu udalaren lana dela horiek kudeatzea eta balioan jartzea. Agintaldi hau berezia izan da, eta arreta handiena jarri dugu beste gauza batzuetan eta behartuta egon gara lehentasun urrenkera aldatzera. Neurri asko izan behar izan ditugulako eta neurri asko hartu behar izan ditugulako premia. Zalantzarik gabe, beharrezkoa da ondasunen mantentzea hobetzea. Hori egingo dugu eta kontuan hartu behar dugu eta eguneratu behar da katalogoa. Eta horregatik gure posizioa izango da abstenitzea. Mila esker. Eskerrik asko. Ijarrubi Andrea. Bai, kaixo egunon guztioi. Beste behin ere, gure herriko ondareaz egingo dugu berba udalbatza honetan. Askotan aipatu dugu EH Bildutik eta 11 proposamen egin dugu gai honen inguruan. Izan ere, oso kezkatuta gaude Getxoko ondare historikoaren egoerarekin. Zoritzarrez, adibide gehiegi ditugu aipatzeko, PPk bere mozioan aipatzen duen bezala, gure herrian eskultura eta monumentu ugari ditugu ahaztuta, udalaren zabarkeriaren eraginez. Sleepy Hollow eskulturak, hau da bururik ez daukatenak aretan, Portu Sarrean gero eta egoera okerragoan dauden arrantzale eta sardina saltzailea, Maria Cristina parkekoak, Malakateak, Galeako gotorlekua. Hilabete honetako batzorretan bertan galdetu dugu Martiturriko txatxarro arraska edo labaderoagatik. Udal jabetza duena, lur pribatuetan egon arren, gure herrian geratzen zaigun azken karraska dana. Zerrenda luzea da, baina ez bakarrik eskultura edo monumentuen kasuan, baita eraikin historikoi dagokienez ere.
Horre ere, zoritzarrez, adibide gehiegi ditugu aipatzeko. Villa Fernanda edo Villa Amparo Algortan, Eusko Jaurlaritzako irizpiden kontra eraitziko dena, Arrigunadako jaitzirakoak, Mairaganen bota berri dana, eta noski, Romoko Lope de Vega kaleko eraikin historikoak, bizitzaz beterik egon arren udalak eraitzi nahi dituena. Horretarako indarra erabili behar bada, edo horretarako hauteskunde kanpainan gezurrak esan behar badira ere. Udal gobernu honek gure herriko ondarea nortasun eta historioagatik duen sentsibilitate falta izugarria da. Getxoko historia bizia diren eraikin bereziak botatzen dira, botatzen dituzue, edozein lekutan topa daitezken eraikin gris, hotzak eta postmodernistak eraikitzeko. Eta postmodernismoak dakartzan ondorio lasgarri guztiekin batera, gizarte individualista, berekoia, materialista eta zentzugabea sortzen duzue. Izan ere, ondarearen bitartez izaera bat. Transmititzen da, kultura bat, hizkuntza bat. Baina, hori ez da berria, zoritzarrez. 70ko hamarkadatik udal honek 100 egiezin eraitzi ditu. Baita, 18. mende hasieran eraikitako baserriak ere. Horrekin batera, aiurri bat, hizkuntza bat, ere eraitzi duzue, eraisten duzue. EH Bildutik presioa egiten jarraituko dugu, aldugun heinean, gure herriko eraikin babestuen inventarioa handitzeko. Babestuta dauden eraikinek eraistea ez baimentzeko. Pleno honetan, hainbatetan proposatu dugun bezala, naiz eta udal gobernuak kontra bozkatu behin eta berriz. Hala egingo dugu, hirigintza antolamendurako plangintza orokor berrian ere. Uste dugulako ezinbestekoa dela gure herriko historia babestea eta balioan jartzea. Balioan jartzen ditugun bezala, kanporagoazean hainbat kontu. Eta ez bakarrik jauregi erraldoien kasuan luzuzko telak egiteko, harriz luzekin gertatu den bezala, baita ere Getxoko baserri eta bestelako eraikin bereziekin batera. Eta katalogo handitzarekin batera, ezinbestekoa da politikak eta inbertsio zehatzak martzan jartzea, katalogo horrek bermatzen duena gauzatu ahal izateko. Horregatik guztiagatik mozioaren alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Ez, orduan mozioaren bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakorik ez, abstentzioak, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi. ¿Por qué no se han dado segundo turno? Zergatik ez diguzu eman bigarren txanda, bai. Galdetu dut, baina ez duzu esan hitz egin nahi zenutela. Bai, esan dut, ala izan da. He dicho, beste norbait. Estamos un poco despistados. Despistatuta gaude apur bat, Baina, nahaste borrastea daukagun arren, aurrera egingo dugu. Bai. Aldekoak ditugu Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, eta abstentzioak PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Uriarte jauna. Gure botoaren azalpena emango dugu. Compartimos el objetivo de la protección de los... Ados gaude, bai. Igigarriak babestu behar dira, eskulturak, bustoak, obeliskoak eta estatuak oroar. Noski, hala eta guztiz ere, zentratu gara, ondasun higiezin artistikoak babestean, eta 6 milioi euro baino gehiago jasotzen dira kontu orokorrean horretarako. Hala, lehenesten ditugu hori, baina ez ditugu azten Alderdi Popularrak aipatutako beste guztiak, noski. Eskerrik asko. Eta honekin 122. puntura pasatuko ginateke. PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, hondakinen bilketa eta bide garbiketarako kontratuaren egiaztapenaren gaineko auditoritza egitea. Andrea jauna. Eskerrik asko alkate Andrea. Gobernu taldeak bere aldetik erabaki du hondakinen bilketa eta bide garbiketako kontratua luzatzea. Getxoko familia guztiak aipatutako kontratua amaitzeko zain egon dira, izan ere egunero behin eta berriz urratzen da kontratua, eta horren erakusgarri da gure kaleetako zikintasuna areagotu izana, sare sozialetan salatu dutenez. Alabaina behar izana bertute bihur daiteke eta uste dugu luzapen hau aprobetxatu daitekela aipatutako kontratua indarrean egon den urte guztietan bete ote den berrikusteko. Gure ustez,
Adibidez, kanpoko auditoretza enpresa bat kontratatu beharko litzateke bere garaian enpresa adjudikaziodunarekin sinatu zen kontratua puntuz ester dezan eta egiazta dezan horren betetze maila bai eta zehazta dezan ere zein den kontratuan adostutakoa bete barik udalak ordaindutako kostu ekonomikoa. Azaldutakoagatik Popular Udaltaldeak honako aurkezten du. Lehenengoa, Getxoko osoko bilkura gobernu taldeari eskatu dio kanpoko auditoretza enpresa bat kontratatu dezan hondakinen bilketa eta bidegarbiketako kontratuaren egikaritzapena azter dezan. Haren indarraldi osoa aintzat hartuta, idazki honen azalpen zatien zertako ere jarraik ez da bigarren mozionen berri matea udal komunikabidetan. La enmienda de... Presentamos una enmienda. Emendakina. Emendakina dago. Procedo a la lectura. Irakurriko dut. Elkarrekin getxotik honako gehikuntza mozioa edo emendakina bat izan da aurkeztu dugu. Punto berri bat gehitzea nahi dugu bigarren puntua horrela, hirugarren puntua izatera pasako litzateke. Bigarrena Getxoko udalaren osoko bilkudura gobernu taldeari eskatuko dio betearazpen txosten bat egiteko barne auditoretza gisa, egungo kontratua eta zerbitzua aztertzeko. Eta horrela ikusteko zehapenik aplika daitekeen. 9/2017 legearen 182. Artikuluaren babespean. Lege hori sektore publikoko kontratoi buruzkoa da. Era berean, 202. Artikuluan ezarritako gizarte klausulekin harremana duten ezbetetzea gertatu badira, zehapenik aplika daitekeen ikusteko izango litzateke azterketa hau. Bai, honetsiko dugu eta orain defentsara pasatuko gara. Getxoko herritar guztiek dakite zabor bilketa zerbitzuak zein baldintzatan eskaintzen den zaborra non nahi, kaleak zikin, kaletatik joata besterik ez dugu hori ikusteko. Mozioan esan bezala, kontratua arrazoitu gabe luzatu da. Eta beraz, ezin izan da berrikusi enpresa honek zer nolako zerbitzu eskaini duen. Langileek beraiek esan izan dute 22 pertsona faltatzen direla asteburuetan lan egiteko. Eta horregatik esate baterako Ereagako hondartza egoera txarrean egoten da asteburuetan. Izugarrizko kakaleku guztietatik lotxaren ematen du bertatik pasatzea. Era berean, egunero, barredoretako bat falta izaten da, 2 izan beharko lirateke eta bat faltatzen da, zisterna kamioiak ere falta dira. Sindikatuetatik bertatik esaten digutenez 2022an, hainbat eta hainbat ezbetetze egon dira kontratu barruan, enpresaren partetik. Horrek eragin zuzena du gure kaleen garbitasun egoeran. Eta bien bitartean udala pila bat ordaintzen ari da. Esan bezala, nahikotan salatu izan dut, kontratu honetan era berean, atezateko zaborbilketa zerbitzua aipatzen da, eta kontratuaren pleguen baitan, 2012an eman zirenak, 9.300.000 prezio aipatzen zen lizitaziorako. EH Bilduren ekarpenekin, atezateko bilketa zerbitzua ezarri zen, eta horrek bizilagunentzat 1.000.000 bateko gastua ekarri zuen urtean. Kontratua 8 urtetan egon da indarrean, da beraz 12 milioi euro eman zaizkio enpresa hori. Gehi 8 eskaini ezten zerbitzu batengatik. Atezateko zerbitzu horretarako 2 kamioi erosi behar zirelako kontratuan jaso bezala, eta horrez gain jabeen arkidego guztietan, neguri eta zugazarten tartean, edukiontza jarri behar ziren, baina hori guztia zen egin. Etzen zerbitzu eskaini, baina enpresak jarraitzen du diru hori kobratzen. Kamioien kasuera ipatu behar dugu. 83. artikulan argi eta garbi esaten da, kamio guztiak enpresa jarri beharko dituela, material berria izan behar dira. Eta erreserba gisa, udalaren zarrak eskainiko zaizkio, soberan daudenak. Udalak emango zizkion saltzeko edo nahi duena egiteko, baina bestela berria jarri behar zuen enpresak. Kontua da,
askotan salatu dugu, erosketa batzuk egin direla, egin behar zirenak eta hori askotan salatu izan dugu. Enpresak 450.000 euro gastatu ditu, udalak gastatu ditu azken finean. Era berean, urtean 10 edukiontzi jarri behar ziren, gaikako bilketa egiteko, eta herrian, momentu honetarako 80 bat egon beharko lirateke, eta bat bakarra ere ez dugu ikusi. Pleguetan esan bezala, edukiontziak mugikortasun urriko pertsonentzat egokituta egon behar dira. Baina enpresaren eskaintzan guztiak pedalarekin agertze ziren, edukiontzi guztiak, eta gaur egun instalatuta ditugunen artetik bakar bat ere ez da horrelakoa. Ez dakigu zergatik. Eta hori kontutan izan da, zerbitzuz lehitu ziren guztiak pedalarekin izango zirela esaten zela. Gainera, gero, udalak ordaindu behar izan zuen, zulotxo hori egitea edukiontzetan, pedala jartzeko. Beraz, enpresak dirua aurreztu zuen, azken finean pedaldun edukiontze batek eta pedala ez daukan batek ez duelako berdina balio. Kontratuan sinatu zenaren inguruan aritu gara, 20 makina olioa batzeko, automatizatutako modelo baten bitartez. Egun horrela, 40.000 bote batuko ziren birziklatzeko, esan bezala sistema automatizatu baten bitartez. Eta beteta zegoenean edukiontzia abisatu egiten zuen. Modu hermetikoan zure bote zikin aitzi eta ustu bat, garbi bat jasotzen zenuen bueltan. Sistema hori kendu egin zen. Aurrekontuan jasotagon arren. Eta oso sistema kutrea gaur egun daukaguna ezarri zen. Hau da, edukiontzien sartzen dugunean bote hori, askotan erori, estropeatu egiten da eta gur. Kontratu horretan aipatzen zen baita ere, birziklapen plantan aldaketa batzuk egin beharko zirela. Egokitu egin beharko zela planta hori. Autopistatik ez ikusteko, esate baterako, baina lehenengo egunetik ez da bete. Informazio eta sentsibilizazio kanpaina begin behar ziren, ordaindu ziren, kontratuan jaso zen, eta udal honek egin behar izan du, kontratuan jada jasota zeudenen besteak egiteko. Bestalde, gure hirian pneumatikoak batzeko azterlan bat egiteko agindu zen, plegoan barruan jaso zen, baina inork ez du ikusi txosten hori, edo azterlan hori. Gu bintzatez. Beraz, que no se han cumplido. Hitzarmenean jasotako gauza asko ez dira bete eta enpresari erreklamatu behar zaiela uste dugu. Uri Arazpia Andrea. Eskerrik asko. Esta moción vuelve a traer un tema que ya se ha hablado en el Mozio honetan beste behin aurreko osoko bilkuran landutako kontu bat aipatzen da, kezkatzen gaituena. Kontratu potoloa da eta ezinbesteko zerbitzu bati buruzkoa da. Zabor bilketaz ari baikara. Alderdi Popularretik esan bezala, kontratu hau beste urtebetez luzatu da, ez genuen espero, gainera, oposiziotik behintzat. Plegu berria ikusi izan dugun arren, nekarpenak egiteko luzatu da kontratua. Gu luzapenaren aurka gaude, uste dugulako ez dutela kontratua behar bazala kudeatu, eta batez ere, enpresaren jarrera deitoragarria iruditzen zaigu. Ez dituelako langileak ondo zaintzen. Enpresaren komiteak pleno honetan bertan esan zuen haien langileen eskubideak ez direla errespetatzen. Udal zerbitzuaren baitan. Gainera ez dute hobekuntza jasoko dituen hitzarmena edo konbenioa adostu nahi. Era berean eskakizun asko egin zaizkie lan zerbitzutik eta ez dituzte kontutan hartu enpresatik. Osagarri espezifikoa daukagu tartean, ez dutela kontuan hartu nahi, berdintasun baldintza bermatzarena. Gainera ez ditu bajak betetzen. Beraz jendea baldintza txarretan lan egiten dago, eta horrek zerbitzuaren kalitateari eragiten dio, langilea gogor saiatzen den arren egonkortasun bat mantentzen.
Azken finean, arazoa konplikatzen ari da batez ere enpresaren jarreragatik. Enpresaren negligentzia eta utzikeriagatik zerbitzua egoera dago. Alderdi Popularrak 1000 eta piku ez betetze aipatu ditu komiteak jasotakoak, eta oraindik 2021-2022 urtetakoak ez dira jaso. Beraz, bai kezkatu beharko ginateke, eta balorazio objektibo argi eta garden egin beharko genuke. Horregatik, Alderdi Popularrak aurkeztutako mozioaren kasuan, guk bestelako irakurketa egiten badugu ere, kontratuaren kudeaketa nolakoa izan den erakutsi nahi du. Guk, emendakina aurkeztu dugu, mozioa hobetzeko eta eskartzen diegun hartu izana. Batez ere uste dugulako kanpoko auditoretza bat ez dela nahikoa. Gainera uste dugu auditoretza hori ez dela loteslea izan beharko. Gainera, duela gutxi zerbituaren auditoretza egin zen enpresa barruan, ez dakigunok eskatuta, udalak pleguetarako edo nork, baina horregatik uste dugu hobe daitekeela mozioa, eta horregatik esan dugu barne auditoretza bat ere egiteko, kanpo auditoretzaz gain. Balorazio txosten bat eskatu dugu guk, eta txosten horretan idazkaritza eta kontu hartzailetza parte hartzen ikusi nahi ditugu. Loteslea diren neurriak hartzeko, horregatik nahi dugu artikulo batzuk emendakinean ageri dena, sektore publiko kontratuen ingurukoak, betetzen diren ikustea nahi dugu. 102 artikulu aipatu dugu besteak beste, horra agertzen direlako, zehapena kontratu ez betetzeak dakartzan zehazpenak. Eta gainera klausula sozial eta medioambientalak ere horra ageri dira. Horregatik guztiagatik eskerrak eman nahi dizkiogu Alderdi Popularrari mozioagatik eta aldeko bozka emango dugu. Eskerrik asko. Rodrigo jauna. Gure aldetik ulertzen dugu Alderdi Popularrak egin nahi duena, eta nahiko ados egon gaitezke behakin. Uste dugu bai Elkarrekin Podemosek aurkeztutako zuzenketa gehiago doala guk hautatuko genuken bidetik. Hau da, ez dugu inondik inonare ikusten kanpoko enpresa baten beharra, edo kanpoko auditoretza baten beharra. Auditoretza kontratatzen diren moduan, eta ez dugu inolako ikusten hori, oraindik ere udalak bere lana egin behar duenean. Egia da, aipatu den bezala, kontratu honek ezaugarri jaso dituela, eta akatz ugari gaudela, langileek behin da berriro salatu dute, kamioiek ez direla ateratzen behar den maiztasunarekin, eta ateratzen direnean, ez da ateratzen adostutako kamioik kopurua, batzuk oraindik apurtuta omen daudelako, beste kamioi batzuk aldatu indira eta oraindik ez dute jaso, edo pasan hilabete arte pentsat ez zuten jaso behar zituzten baimena, eta ez dakigun oraino baimen beharrezko baimenik gabe ari diren hortik, keza asko jaso dira, agian, esango duzue, keza horien registroa ez dela handia, eta agian izan daiteke keza bidea arautuetatik ez jaso ez izatea, baina sare sozialetan zabaldutakoak, langilek bideratutako txostenak horiek keza dira, eta horiek aintzat hartu behar dira. Hemen esan da, aurreko hilabetean kontratua luzatu zenean dena harrituta geratu ginen, ez genuen hori espero, azken finean uste dugu luzapen horrek udal gobernuaren kalkulo politikoen arabera egindalako, eta hemen eskari bat genuen, eskari bat berriro egiteko, ekaineko batzordean eskari bera egin genuen, eta zan genuen nahi genuela jasan diren kesa guztien zerrenda, kesa horien egintzaion jarraipena, aztertu den kesa bidezkoa den eta ez den bidezkoa, arrazoizkoa den edo ez den arrazoizkoa, eta arrazoizkoa baldin badazta nolako zigorra ezarri zarion enpresari, zigorra ezarri baldin bazaio, zein gaude. Pero tampoco quiero dejar de... Baina era berean, Andrade jaunari eskerrak eman nahi dizkiot Alderdi Popularrari esan duelako, kontratua honetzi zenean, duela 8 bat urte, EH Bilduren ekarpenekin hobetu zela. Pena da kontratua behar bezala egikaritu ez izana, aspektu askotan. Alderdi Popularreko ordezkariak atesateko zerbitzua
aipatu du, baina getxon eza inolakorik egin, horrelakorik, getxon esperimentu moduko bat, proiektu piloto bat egin zen gaikako bilketa egiteko, etzen ondo atera neurri batean. Alderdi Popularrak izandako jarreragatik, horretan badu bai, ez zer esana, baina puntu honetan, mai gainean jarri nahi du zerbait. Atzera begira jarrait dezakegu, azaltzen gauza nola egiten diren, baina azken finean, denbora aurrera doa. Eta espabilatu behar dugu. Getxon, esperimentu edo prozesu bat dago gaikako bilketa egiteko, edukiontzi marroia esaten diogu, eta, herritarrek ez dute begionez ikusten. Oso pertsona gutxi apuntatu dira proiektura. Eta ere harrigarriagoa, oso jende gutxik erabiltzen du. Apuntatu dagoen behar da eta. Apuntatu bai, baina gero erabili ere bai. Eta azken finean hori landu beharra dago. Nik ez dakit atezateko zerbitzua da edo gaikako zerbitzua edo bilketa esango diogun edo txibiritak eskerretara deituko diogun. Baina argi dagoena da horti doala bidea. Kontua da ezin gara duela 8 urte adostutakoarekin kontent geratu eta hobekuntzak egin dira, berandu baina egin dira, baina oraindik hobekuntza gehiago egin behar dira. Hala? Edukiontzi marroiaren bidetik joan behar da erantzuna, hor hobekuntza asko egin behar direlako, hala ere eskerrik asko Alderdi Popularrari, gure ekarpenak lagungarriak izan direla aipatzeagatik. Eta kontratua zer esan, hobeto gauza litzatekeela. Mesedez. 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 Osoko bilkura mesedez osoko bilkura jarraituko dugu osoko bilkurarekin, mesedez isiltasuna. Mesedez. Mesedez. Mesedez, osoko bilkurak aurrera jarraitu behar du. Osoko bilkurak aurrera jarraitu behar du, gutxienez, beste hemen dauden zinegotziei eta langilei errespetatuz, goazen jarraitzea.
Vamos a seguir con el pleno. Por favor. Jarraituko dugu osoko bilkurarekin. Beraz, Arregi jauna, zeurea txanda. Eskerrik asko alkate. 122. mozioan gaude. Bueno, volviendo al objeto de la moción. Mozioaren sedea eta edukia berriro aztertzen baditugu. Ikusten duguna da, diozuen bezala, enpresa esleipendunak ez duela kontratuan jasotakoa betetzen langileekiko edo enpresaren zuzendaritzarekiko. Hau da, horiek ez dutela lana behar bezala egiten. Horrez gain, diozue, kontratua betetzeko ardura duten funtzionarioek ez dutela bete beharra betetzen. Ez dutelako kontrolatzen kontratua nola egikaritzen den, eta gaina ordaintzen jarraitzen dela. Eta nola ez, nik neuk, zinegotzi honek, eta gobernu talde osoak, zerbitzuaren arduradun gisa, ez ditugula gure bete beharrak betetzen, gainerako guztia gertatzen usten dugulako.
Eta horregatik guztiagatik diozue kanpoko enpresa bat kontratatu behar dugula, makila magikoarekin konponduko duelako gure lanaren arazoa. Hau da, ez zara fidatzen kontratatuak enpresako langilez. Eta horrez gain, ez zara gure funtzionarioz fidatzen, ez da sistema publikoaz ere. Edo uste duzue, aliatuta gaudela, enpresarekin eta guzten diegula, kontratu ez betetzen. Harrigarria benetan horrela esan da, baina azken finen horixe da zuek esaten ari zareten mozio honetan. Hala ere, kontratu hau, gardentasunez kudeatu denez, parte hartzea oinarri hartuta eta lantalde baten lanari esker, kontutan izan da ordezkari politiko guztiak gainera, enpresako zuzendaritzarekin batera ingurumen foroan parte hartzen dugula, eta foro horretan beti proposamen guztiak egiten direla, emaitzak aztertzen direla, horren arabera datu batzuk emango ditugu. Zuek 2021etik baditu zuenak. Estatu mailan 6. hiria gara balorazio hobeena duena. Hori guztia txostenen arabera. Estatuko hiriburu guztien artetik, eta oro hiri guztien artetik, 6. postuan gaude. Azterlan horrek, bizilagunen erantzunak ditu oinarri. Baloratu egin baitutelako hirien garbiketagoera. Kale eta espaloiena, parke eta lorategiena, txakurren gorozkiena, edukiontziena, erdiguneko auzoen garbiketagoera, eta aurrekontua ere kontutan hartuta. Era berean, herritarren iritziak jasotzen dituen txostena daukagu, hain zuzen ere udalkudeaketaren inguruko iritzia jasotzen dituena. Gu beti egiten dugu balorazio hori, eta 6,7ko balorazio eman diote 10etik. Azterlan horretan, gainera, esaten da, udalaren alderdirik onenetariko bat dela zaborbilketa eta garbiketa oroar. Gainera, kontratu indarran egon den 8 urteetan, 20 milioi gutxiago erabili ditugu aurreko kontratuarekin alderatuta. Gainera, gaikako bilketa areagotu dugu, 15 puntu portzentualetan, 36,27 pasagara 2021ean. Hau da, gaikako bilketa hobea egiten dugu 5 tona gehiago batzen ditugu urtean. Eta horrek dirua ere azken finean barne hartzen du. Ez dugunean birziklatzen ordaindu beharko delako. 2012ko pliegu agirian jada jasotzen zen zerbitzu hauekin batera egokitu beharko zela herritarren egoera edo herriaren egoera berrira. Eta artikuluetan jasota dago, zerbitzua beti behar izanetara egokitu behar dela. Horrek malgutasuna eskaintzen du. Hau da, behar izanetara egokitu behar gara une oro emaitza hoberenak lortzeko artikuluetan jaso bezala. Hau da, baliabide profesionalen kontratua ageri gara, eta sede batzu bete behar dira. Horretarako plangintza egokitu behar da egunero. Horregatik guztiagatik zera diogu, ez dugu zuen proposamena babestuko. Eta konfiantza oso agertu nahi diogu, enpresa horretako langile guztiei. Eta Elkarrekin Podemosen emendakinari dagokionez, esan behar dizuegu, zuek esandakoa jada egiten dela, bestela hileko fakturak ez liratzeke ordainduko. Eskerrik asko, beste norbaitek, bai, Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Getxoko bizilagunek asebetetze azterlanean aipatutako 3. arazoa da, rankinean 3. Garbiketa sistemarena hobetzea eskatzen dute. Lehenengo arazoa aparkalekua, badakigu, 2. etxebizitza da, 3. Garbiketa zerbitzua hobetzea, beraz, hau errealitatea da, kaleak zikin daude. Baina noski, 22 pertsona kontratuta daudenean eta asteburuan kalera garbitzera ateratzen ez direnean,
begira, eta hemen ez gara kontratua egokitzaz ari, egunerokotasuna egokitzaz, pleguetan baloratzen da, guztia, eta esaten zen, astelen asteazken da ostiraltan kale nagusia egin behar zela. Aldapa kalea beste egun baten, beste kale bat astean 3 aldiz, eta asteburuetan 22 pertsonekin eskainiko zela zerbitzua. Guk ez dugu gogoak ematen digulako esan 22 pertsona horiek ateratzen ez direla asteburuetan kalea garbitzera. Horiek ateratzen ez badira, enpresak dirutza aurrezten du eta kaleak zikin daude. Eta zergatik ez ditugu langile horiek bidali, bastakigu. Gure galtzada garbitzen ez badira, kaleak zikin eta enpresak diru aurreztu. 2 kamioi ateratzen ez direnean zisternarekin garbitzera, enpresak dirutza aurreztuko du. Eta hori salatzen dute gainera sindikatuek. Ibon, kontratu etzen hobetu, garestitu egin zen zuen proposamenekin. Baina ados egongo zara esaten badut, kontratu hau guk ez genuela babestu eta zuek bai, baina fiskalizatu era beran egin behar dela. Eta ikusten badugu eta erakusten bata kontratua ez dela betetzen ari, zuek garestitu duzuela ere kontutan hartuta, borduan zer esan beharko dugu guztiok? Fiskalizatu beharko dela. Ez ere beldur gara. Jendeak esatzen ari da esan ez, zerbitzu ez dela eskaintzen. Pedalak entzaren nok esan zuen. Edukiontzi mota desberdinak aurkeztu ziren, eta nok esan zuen aldatzeko? Pedalak entzeko ere? Zenbat aurreztu dugu enpresak hoietan, edukiontzioetan? Zenbat ordaindu dugu? Ordaintzen ari gara, kontratua urtekoa delako 10 milioi ordaintzen dira hilabete desberdinetan. Besterik gabe eta edukiontzi eredu batzuk agertzen ziren bertan, baina zergatik ez dira jarri. Inork ez du azaldu. 3 zeuden eskaintzan, norbaitek beste bat aukeratu zuen pedalik gabe eta horrek arazoak ekarri ditu. Kontratuan argi geratzen da kamioiak enpresarenak izan behar direla. Zergatik erosten ditugu guk? Zergatik ez ditugu erosi behar kontratuan esaten da enpresak bera jarri behar dituela. Eskaini zen olioa jartzeko edo biltzeko zerbitzu bat eta ez da eman zerbitzu hori edukiontzi horretan ontzi bat emango ziguten herritar bakoitzeko, ez da egin, 1.000 euroko balioa izango du horrek, ez dakit zenbatekoa den balioa, baina zerbitzu ez da eman eta diru hori itzuli behar zaie herritarrei. Oso erraza da, besterik gabe eskatzen dugu baloratzeko zerbitzua behar bezala eman den edo ez. Desajusterik ez badago, txostera igortzen da eta esaten da, ondo egin dela. Eta hala bada, hau da gertatu bada desadostasunen bat, enpresari eskatzen zaio, dirua itzultzeko zerbitzua eman ez badu. Oso erraza da gure proposamena eta simplea da, eta ezer eskutatu behar ez bada, normalena da alde boskatzea, auditoretza egitea eta auditoretzak esatea ez dela irregulartasunik egon. Edo egon bada, langileek esaten duten bezala, argi gera dadila, mila esker. Uribe Espri Andrea. Bueno, creo que lo que se puede decir que queda claro con esta moción... Nik uste dut, argi geratzen dela oposizioko taldeok eskatzen dugula gardentasun handiagoa kontratu honen betetze mailari dagokionez. Batzuentzat, garrantzituagoa da gastua edo hiria garbi dagoen, baina Elkarrekin Podemosen kasuan gure helburua da aztertzea langileen egoera. Kontrata horretan hori delako kezkagarriena. Langile hauek prestutasun handiz lan egiten dute eta garbitzen dute gure udalerria eta merezi ditugun garbiketa mailak mantentzen dituzte, baina horrek ez du esan nahi prekarietate egoera batean ez daudenik, ordesten ez dituztelako eta matxuratuta dauden makinak dituztelako. Orain aldaketak egin dira langileak etorri direlako osoko bilkura askotara bere egoera salatzera eta hori entzun behar dugu benetan. Horregatik eskatzen dugu txosten bat igortzeko, kontratua ebaluatzeko barnetik eta beste bat kanpotik. Alderdi Popularrak esaten duen bezala, naiz eta ez dugun uste aukerarik onena dela, eta hori da garrantzitsuena orain, ez dugu berriro ere entzun nahi berziklatu behar dela, datu horiek hor daude, eta ondo egon daitezke, eta noski, baliteke pentsatzea, hobe daitezkela, baina esan dezakegu bai, ondo dago hori egitea, baina hemen punturik garrantzitsuena da langileen egoerarena, jasan ezina da egoera, langileek eurek esaten dute ez dela jasangarria egoera eta greba egiteko prest daudela, eta ematen du ez diegula jaramonik egiten guretzat, bada egoera tamalgarria, eta puntu bat zen lusatzeko kontratua edo ez lusatzeko kasu honetan horregatik eskatzen duguna da azken finean gardentasuna horri dagokionez, valorazioari dagokionez. Ez dugu esaten konpintzatuta dagoenik udala inorekin, hori ez dugu guk esan eta Alderdi Popularrak ere ez. Ez dugu hori esaten duguna da enpresak udalak agian ezagutzen ez dituen gauzak egiten dituela. Eta herritarrek ere ez dakitela zer egiten duten batzuetan ordestu behar dituzte langileak eta ez dituzte ordesten eta ematen du ez dela kontuan hartzen
nomina ordaintzen da, batzuetan nominak ordaintzen dira, baina egoera latza da. Hala, edukiontziak garbitzeko makina, hilabeteak ematen ditu, eta edukiontziak ez dira garbitzen barrutik, baldeatzen dira kanpotik, baina ez dira barrutik garbitzen eta ez da ezer gertatzen. Hala, orga batzuk egoera txarrean zeuden eta ematen du hilabeteak pasatzen zirela eta ikuskaritzak egiaztatu duen bezala ez zirela ordezten. Horren inguruan hitz egin nahi dugu, ez dugu epaitzen bilketa gaia edo ingurumen alderdia. Epaitzen duguna da edo zalantzan jartzen duguna da langileen egoera eta presero enpresaren kudeaketa. Udalari besterik gabe eskatzen diogu patxadaz aztertzeko. Jakiteko enpresak bere lana ondo egin duen edo ez, mila esker. Eskerrik asko, Rodri jauna. Sí, es muy del equipo de gobierno tratar de... Gobernu taldeak askotan pasatzen dizkie beste batzuei erantzukizunak, enpresas ari gara, udalaz ari gara, langilez ari gara, ez dakigu zergatik, baina badaude galdera batzuk askotan egin behar ez direnak, eta guk ez dugu zalantzarik langileen lanari dagokionez eta bere kezken edo protesten alde gaude, bere lana ondo egiten dute eta esaten dute enpresak ez duela betetzen, langileek esaten dute, ez guk. Beraz hori alde batetik, eta bestalde, guk uste dugu fiskalizatu behar dela kontratua, baina ez diru estrak gastatu zergatik, uste dugulako langile municipalek egin dezaketela lan hori. Orain dela hilabete baino gehiago eskatu genuen ez betetzen zerrenda emateko, jakiteko zein egoeratan dauden eta zer nolako erantzuna eman zaien urratze horiei. Errealak diren edo ez, eta nola egiaztatu den. Orain esaten da, egiten dela, fakturetarako, baina nola egiten da. Enpresei galdetzen diegu kamioiak atera dituzten, eta enpresako, baietz esaten badu, posi jarraitzen dugu, nola egiten da. Hori nahi dugu jakin, eta udalari gustatzen zaio azterlanak aipatzea. Askotan esaten digute pertsona askok babesten dutela, baina ez dute esaten nortzuek ezagutzen duten ezagutza. Oso zaila delako ezagutu gabe babestea. Beraz, herritarren azterlanak zalantzagarriak dira. Guk ez dugu uste oso sinesgarriak direnik. Normalean, azterlanak zuzenduta daudelako. Beraz, horren arira, zer eskatzen dugu? Eskatzen dugu kontratua kontrolatzeko, besterik gabe. Kontrolatzen bada eta egiten bada horrela, hau da, fakturak ordaintzeko aztertzen bada betetzen den kontratua edo ez, eman txostena, besterik gabe. Hori eskatu genuen batzorde batean, lurralde batzordean zehazki eskatu genuen hori ekainean, eta ez dugu oraindik jaso. Beraz, egiten bada, eman mesedez, oso simplea da. Beraz, ematen diguzuenean, ikusiko dugu, pena merezi duen, kontratatzea kanpo auditoretza bat edo ez. Ez dugu ezer. Esaten diguzue, kesak daudela, baina ez direla inbeste, bai, badaude asko, ez dugu aztertu dugu eta ez dago ezer, baina nola aztertu da. Argi dagoena, hauze da, gauzak ondo jasotzen badira, ez dutu lertzen, zergatik nire atariko lorategiko paperontziak zergatik fermentatu duen. Ondar organikoekin orain dela 2 egun ondo jasotzen bada eta zaborra ondo kudeatzen bada, ez da hori gertatzen. Sakarrontziak likidoa botatzen du eta zehatza dela kasua, bale, baina kasu zehatz asko gertatzen direnean eta pilatzen direnean, zer da egokiena? Aztertzea zer gertatzen ari den eta nahi duguna da zuek aztertzea egoera eta esatea zer gertatzen ari den eta zer nolako konponbideak aplikatu dituzuen. Paperontzi hori bakarra bada, bale, ados, baina ez da lehenengo aldia hori gertatzen dena. Eta bai, badaude gauza asko ondo egiten direna, baina gaizki egiten dena kontrolatu behar da, eta hori eskatzen dugu. Eta hori ez da egiten ari, gaur ez gaude ados kanpo auditoretzaren alde, baina fiskalizazioa egitearen alde bagaude. Agian oker gabiltza, baina eman datuak, zuek dituzue datuak, nola kontrolatzen duzue kontratua, nola erantzun duzue kesak aurkeztu direnean, langileen kesak hor daude, zerrenda bat dago, eta nola erantzun zaio, kesa mutxo horri, mi esker. Eskerrik asko, Arregi jauna. Egia esan galdera asko daude eta gustatuko litzaidake guztiei erantzutea. Nik uste dut gai hau modu friboloan tratatzen dela eta barkatu horregatik, baina hala dela uste dut. Hala, ez betetzei edo zehapenei dagokienez eta espedienteen eremuan, galdetu mesedez batzordean, egokian eta erantzungo dugu. Ez dugu denborarik izan uztailean jasotzeko eta ez duzue galdetu uztailean. Irailean hitz egingo dugu horren inguruan. Ez dago inolako arazorik horretarako. Elkarrekin Podemosi hauze esan behar diot. Jakiteko udala, ordaitzeko udala jakin behar du. Bestela, udalak ezin du ordaindu, hori da administrazioaren sistema. Ez guk nahi duguna. Mozioak esaten duena. Ez guk nahi duguna. Eta mozioak esaten du kaleak zikin daudela. Ez delako kontratua betetzen. Etengabe urratzen delako kontratua. Eta hori da
kate oso baten erantzukizuna, profesional eta politikari asko daude tartean implikatuta, eta guztion erantzukizuna da. Ez da inbertitu kamioietan, udalak ez du kamioietan inbertitu kontratu horretarako, kamioietan inbertitzen ari da etorkizuneko kontraturako. Hala, edukiontziak aldatu dira, hau da, aurre ikusitako 15 olio edukiontziak ordeztu dira 53rekin, eta bide batez, eskaintzako eredua ez dago merkatuan, jada desagertu zelako enpresa, funtsan. Horrez gain, barkatu Ibon, baina esaten duzuna, hau da, esan duzu zerbait zure paperontziaren inguruan eta oso jebia da, horrek izena-bizenak dituelako. Nik nahi baduzu zerbitzuei jakinaraziko diet, eta horrela jakingo dugu nor den paperontzia jaso ez duen langilea. Zerbitzuak egiten dira pertsonekin eta nik ziurtatu aldizut ez dagoela inor esaten diena esgarbitzeko paperontziak bere guneetan. Beraz, kontu handiz ibili behar gara. Hala, lan ikuskaritzak bere lan egiten du eta ziurazki errekerimenduak egin dizkio enpresari. Ez beteteak egon direnean, errekerimenduak egin dizkio enpresari. Eta esan duzu fermentatzen zegoela zure paperontzia eta horrek izena-bizenak ditu. Eta hala da, hor badago pertsona bat izendatuta gune hori garbitzeko beraz kontu zibili behar gara esaten dugunarekin. Ez naiz hartuko gehiago gai honetan, nik uste dut argi geratu dela. Eta erantzuten ari bazara mikrofonorik gabe, hala egiten ari zara oso ondo ulertzen duzulako zertaz ari naizen. Pasatuko gara, beraz, mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak eta abstentzioak EH Bildu. Eta honekin 123 puntura pasatuko ginateke Getxo EH Bildu Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa errotatxun Getxo Abentura gunea sortzea. Sí, más adelante. Aurrera, nahi duzunean. Egunon berriz ere. Errotatzun Getxo Abentura gunea sortzeko mozio proposamena. Aurtengo martzoan, EH Bilduk mozioa aurkeztu zuen gure herrian bulder eta rokodromo bat sortzeko. Izan ere, kirol honek gero eta zalde gehiago ditu gurean. Baina zorizarrez gure herrian oraindik ez dugu eskalatzeko tokirik, eta getxostarrak inguruko herrietara joaten dira, rokodromoan ibiltzeko barne zein kanpoan. Gure proposamena onartu zen, udal gobernuaren abstentzioarekin eta udal gobernuak adierazi zuen borondatea zuela Getxon rokodromoa sortzeko, beste herri batzuetan egin den bezala. Hilabeteak aurrera doaz eta Getxon oraindik eskalatzeko aukerari gabe jarraitzen dugu. Aurrekontu batzuagoa duten udal batzuek azpiegitura duinak sortu dituzten bitartean. Gauzak horrela EH Bilduk proposamen zehatza aurkeztu du. Errotatzu industria gunean Getxo Abentura gunea sortzea. Udalak industria gunearen zaharreran bertan dagoen eraikinaren jabetza eskuratu berri du. Orain arte bizikleta tailerra egon da bertan. Eta oraindik ez du inolako erabilerarik. Utzik dago. Eraikinean hainbat gune daude. Altuera handiko biltegi handi bat, tailer handi bat, bulegoak, kanpoko berdegunea eta abar. Eraikinaren egoera ikusita, espazio egokia izan daiteke abenturagaz lotutako espazioa sortzeko. Rokodromo bat kanpoko horman, beste rokodromo bat barruan. Skate indoor praktikatzeko pistak, tirolina kanpoko berdegunean, bizikleta garbitu eta konpontzeko gunea eta abar. Abentura kirolekin lotutako saletasunak gora egin du azken urteetan, eta Getxok ere eskari horri erantzun beharko lioke. Zerbitzu publikoa eskainiz eta ez enpresa pribastuen eskutik. Getxok horretarako gaitasuna izan behar du eta gainera kasu honetan inolako erabilerarik ez duen espazioa daukagu horretarako. Hau guztia kontuan hartuta honako akordio proposamena aurkezten diogu Getxoko osoko bilkurari. Lehenengoa, Getxoko udalak bilera ireki antolatuko du gure udalerriko eskalatzaile, esketzale eta orokorrean abentura kirola gustuko dituzten auzokideekin. Getxo abentura espazio berria denon artean egokitzeko. Bigarrena, Getxoko udalak Getxo abentura espazio egokitu eta martxan jarriko du errotatzu industria gunean, dagoen udalera ikinean, zerbitzu publikoa bermatuz. Espazio honetan barne eta kanpoko rokodromoa, skate indoor eta bestelako abentura jarduerak egongo dira. Eta bueno, osoko bilkurak orain argumentazioarekin hasiko naiz, eta horretik, lehenik eta behin gustatuko litzaidake esatea osoko bilkura honek aurrera jarraitu behar duela, nola ez?
ez gaitezen gehiegi luzatu, baina orain dela minutu batzu gertatutakoak zorionez eragin dit eta zorionez esaten dut, bizirik nagoen seinale baita. Horregatik eskatu nahi diot alkate Andreari mesedez promoko auzokidei entzuteko, ulertzeko, empatizatzeko hain modan dagoen hitza benetan praktikara eramateko eta euren nahiak errespetatzeko. Eta horrekin hori esan da, banoa argumentaziora. Ez da lehenaldia kirolarekin lotutako proposamen bat udal batzara ekartzen dugula, izan ere kontziente gara kirola edo ariketa fisikoa egiteak pertsonen osasunean duen garrantziaz, osasun fisiko zein mentalari dagokionez. Oraingoan ere, kirol nagusietatik aldendu eta kirol gutxituei protagonismoa eman nahi diegu. Izan ere, Getxo Europa Kiroliria izendatu zuten 2014 urtean, eta egia da ez direla gutxi gure udalerrian antolatzen diren goi mailako txapelketak, surfean Punta Galea Challenge, bizikleta Getxoko zirkuitoa, baina goi mailako txapelketa hori ez gain, Getxon kirol tradizio handia dago kirol askotan, errugbian, palan, arraunean, futbolean, igeriketan, eta baita eskaladan zen skatean ere. Nahiz eta hauek besteak bezen araututa ez egon, Arrigunagako kanteran esaterako egunero egoten da jende asko skatean ibiltzen, baina arazo berdinarekin jarraitzen dugu, arazo berberarekin. Getxon ez dago rokodromorik eta gure herrikideak beste udalerri batzuetara mugitu behar dira kirola hau praktikatzeko. Eta skatearen kasuan, bera hau praktikatzeko aukera murriztu egiten da eguraldiaren arabera. Errotatzu industriagunean dagoen udaleraekinean egon gara eta lekua proposa iruditzen zaigu abenturagunea sortzeko. Modu honetan, Getxoko kirol eskaintza handituko genuke eta zenbait kirolekiko ditugun gabeziak beteko genituzke. Proposamen eraikitzailea da, xumea, modu batera, eta kudeaketan erraza dakargu gaurkoan. Getxoren erakargarritasuna handitu dezakena, gure herrikidei hasialdi osasuntsuaren eskaintza handitzeaz gain, eta nola ez kirol gutxituen aldeko apustu kontzientea egiteko aukera ere ematen diguna. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Uribe Laspi Andrea. Bueno, creo que existe una gran variedad. Nik uste dut, ariketa fisiko eta kirol asko daudela sustatu daitezkenak udal mailan abentura kirolen esparruan. Esan den bezala, zaletasuna handitzen ari da Euskadin. Eta zaletasun horrek gero eta zale gehiago ditu. Horregatik egokia izango litzateke Getxok espazio berezia izatea kirol horietarako. Eta aisialdi osasungarrirako aukerak ematea horiek praktikatzeko eta horietaz gozatzeko. Izan ere aukera bat izan daiteke Getxo lehiaketa hauetan kokatzeko eta sustapen ekonomikorako eta turismorako aukera bat izan dadin. Argi eta garbi alde bozkatuko dugu, ez daukagu zalantza askorik horren inguruan. Ideia ona da, hau da, planteatutakoaz gain, zinkin faduran proposamen hauek egin litezke eta proposatzen duten kokapena egokia iruditzen zaigu gainera. Hori bai, kontuan hartu beharko litzateke errotatzu poligonoak aparkatzeko arazoa duela eta hori konpondu beharko litzatekeela eta horretarako sarbidea sustatu beharko litzatekeela, hau da, ibilgailuaren ordezko beste aukerak eman beharko liratekeela, adibidez, bizikletentzako aparkalekua jarriz, edo bestelako garraiobide batzuk eskainiz horretara heltzeko. Gaiari dagokionez ez dakigu zein den udalak pentsatuta duen proiektua egigezin horrentzat. Agian gaur zerbait berria kontatuko digute, baina guretzat ideia ona da eta kontuan hartu beharrekoa. Horregatik alde bozkatuko dugu, mila esker. Teuso? Bai? Aio jauna. Sí, gracias. Eskerrik asko alkate Andrea. En marzo de 2022ko martxoan EH Bilduk mozio bat aurkeztu zuen pleno honetan. Eraikitzeko rokodromo bat. Kasu honetan hori egin naizen udal kiroldegietan. Orduan, abstentzioa bozkatu genuen. Uste genuelako proposamena bazegoela txertatuta beste ibilbide horri argi baten barruan parte hartzailea dena gainera. Eta horiek dira
Thinking Fadura prozesu parte hartzaileak ezarritakoak. Alegia, prozesu horrek 1900 ekarpen baino gehiago jasotzen ditu eta horiek lehenetsi egiten dira valorazioaren arabera. Hala, ekarpen horien barruan badago bat, lotuta dagoena horrekin eta aurrekoan esan genuen, bat dago lotuta frontoiak birgaitzearekin eta laburbilduz banatuko dira espazioak trinketea eta bi frontoi mantentzeko. Gaitzeko, erabilera anitzeko bi pista, aurrentzako jolasgune bat, ez talki izango duena, bendin osasungarri bat, esgrima, aldagelen egokitzapena, skate park indoor eta rokodromoa, besteak beste. Dakizuen bezala, Getxo Kirolakek apurka-apurka jarduketa horiek guztiak egiten ditu mantentzeko eta hobekuntzak egiteko instalazioetan. Horrez gain, zenbait ekintza egiten ditu Thinking Fadura prozesutik abiatuta. Horiek guztiek inbertsio handia eskatzen dute eta udal gobernu taldeak lehenesten ditu eta egutegi bat esartzen du hori egiteko. Ulertzen dugu hori jarraitu behar dugula, ibilbide hori delako udal gobernuarentzat, horregatik hain zuzen ere aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Andrea jauna. Eskerrik asko alkate Anderea. Guk uste dugu Bilduk egindako proposamena errealitate bat dela. Errealitate nabarmena eta jasotzen duela herritarrek behar dutena. Eta etengabe salatzen dugu osoko bilkura honetan udalaren lehentasuna dela garagardotegia berreraikitzea eta ez kirol zerbitzuak ematea herritarrei. Oso beharrezkoak direlako mozioan esaten den bezala. Rokodromoa eta boulderra oso garrantzitsuak dira besteak beste eta guk proposamenak egin ditugu frontoiak birgaitzeko eta denbora luzatu da etengabe atzeratu da. Eta lehen egunean jakin izan genuen arazo bat dagoela eta eurek sortu dutela arazo hori. Teilatua konpondu zutelako enpresa kontratistari azalpenak eskatu gabe, hori gertatzen zaigu Fadura kiroldegian, baina hor egon beharko lirateke boulderrak eta frontoi guztiak. Harrigarria da aipatzea esgrima, jakinda bolei playa talde bat dugula, Hondartzako bolei talde bat dugula, eta eskatzen dutela instalazioak esnekien, esgrima egiten duten pertsonak zeudenik Getxon. Errespetu osoz, baina nik uste dut boulderrak gehiago egiten dela Getxon. Laburbilduz nik uste dut proposamena oso egokia dela, baina ez gaude ados lokal hori erabiltzearekin. Gu beste proposamen bat daukagulako lokal horretarako, laster ekarriko dugu proposamena osoko bilkura honetara, baina gutxi gora bera, ezagutzen duzu gure proposamena da lokal hori lagatzea itsasegurra izean elkarteari ontziak berreskuratzen. Portu sarrean ezin dugu horietaz gozatu eta horrela aukera izango dute jarduerak egiteko. Hala, esan bezala, horrek udalerriaren premiak aseko ditu, baina Faduran edo Andramarin egin beharko lirateke. Andramariko frontoia oso gutxi aprobetxatzen delako. Badaukagu Andramarin kiroldegi bat eta bere erabilera handitzeko aukera daukagu horrelako instalazioak eginez, baldin eta beharrezkotzat jotzen bada. Gainera, askotan esan dugun bezala, kanpoko igerilekuak egin daitezke, udal lursaila oso handia delako eta Fadurakoak horrela ustuko liratekelako. Hala, hainbeste diru gastatu nahi ez bada, txorrota jar daitezke. Eskualdeko udalerri guztietan txorrota jartzen ari dira aurre jolasteko eta diru gutxiago gastatzeko. Hau da, Andramariko kiroldegian gauza asko egin daitezke, gutxi erabiltzen delako. Beraz, ados gaude esentziarekin beharrezkoak direlako premia horiek gure kirolarientzat, baina ez gaude ados lekuarekin. Guk beste aukera bat daukagulako leku horrentzat beste elkarte bati eman nahi diogulako behar dutelako, mila esker. Nos tendremos, entonces. Astenituko gara, bai. Sergio jauna. Udalerrirako kirol instalazioa dagoenez, Bildurekin bagatoz bere proposamenaren zerarekin. Baina inolaz ere, non, noiz eta nola. Tal y como venimos diciendo, este equipo de gobierno tiene un plan. Esan dugun bezala, plan bat daukagu kirol premiak asetzeko eta eguneratzeko kirol espazioak gure udalerrian orokorrean. Getxoko kirol parke berria edo Thinking Fadura deitzen dugu eta entzute aktiboko prozesu parte hartzailerik handiena izan da Getxon kirolaren eremuan eta parte hartze aktiboa oso handia izan da. 1500 pertsonek baino gehiago parte hartu dute eta 1800 proposamen baino gehiago egin zituzten eta horren ondorioz 200 proposamen baino gehiago egin dira eta webgunean daude argitaratuta eta garapen fasean daude horietako batzuk. Arteskaritza batzordean, presidenteak frontoien eraikinearekin lotutako proposamen aurkeztu zuen berregituraketa eta berrantolakuntza egiteko eraikinetan, Fadurako eraikinetan. Horrela aukera dago usteko espazioa, besteak beste kokatzeko jolastoki bat, familia eta aurrentzat, skate park indoor bat eta rokodromo bat. Hau da, Bilduk proposatutako guztia badago jasota eta aurreikusita gobernu taldearen planean.
rokodromoa, skatepark eta boulderra egingo dira, eta hori jasota dago herritarrak entzuteko prozesuan ere bai. Eta 1500 pertsonek, parte hartu zuten pertsonek, egia ezta dezakete hori. Eta prozesua publikoa izan zen udan instalazio publikoetan dagoelako. Gustatuko litzaidake zerbait azpimarratzea. Hala, Gobela, sarbide errazeko gune bat da Getxoko herritar guztientzat. Hala, garraiobide publikoa edo pribatua erabil daiteke eta bizikleta zentzeko erraztasun handiagoa dago, bidegorri sare handia dagoelako. Gure udalerrien eta etengabean ditzen dugulako hori. Horrez gain kontuan hartu behar da, berdegune asko dituela askatasunez erabiltzeko segurtasun, irisgarritasun eta higiene baldintza guztiak betetzen dituztenak. Eta horiei esker bizikidetza osoa bermatzen delako. Azken ikustatuko litzaidake aipatzea kontu bat, agian esaie ekimen pribatua gustatzen Bildukoi. Enpresa proiektu asko daude lotuta kirolarekin, Bizkaian eta gehienak Getxostarrek sustatzen dituzte. Agian horrek lotura dauka gure jarduerarekin. Beti entzun ditugu aktiboki gazteak eta kirolariak eta suskitura asko eman dizkiegu eta hornidura asko eman dizkiegu. Batzuk santzeskia egiten genuen eta beste udalerri batzuetan baino lehenago egin izan ditugu kirol horiek. Horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Bijarrubi Anderea. Bueno, hasiko naiz bukaeratik, eskutza aktiba. Ia berre alor guztietan horrelako entzumen gaitasuna daukazuen. Benetan eskertzekoa izango litzateke. Esan bezala, proposamen hau bada modu bat aurretik aurkeztutako mozioari jarraipena emateko. Izan ere, oraindik ere ez dakigu noiz, non eta nola egingo duzuen. Eta uste dugu horrelako egokitzapenak egiteak ez direla hainbesterako. Agian inbertsioa ez da hainbesteko inbertsiorik behar, espazioak egon daitezke, guk proposatu dugu bat utzik dagoelako, baina hor beste hainbat proiektu ere egon daitezen, baina mesedez espazio utzak erabil ditzagun. Eta, uste dugu ere thinking fadura egoteak ez duela ezan nahi bestelako egitasmo edo ekimen batzuk ere ezin direnik egon. Eta bide horretan da proposamena. Gustatuko litzaiguke jakitea horrelako proposamen xume, txikia, noiz gauzatuko diren, noiz eta nola. Eta ez beti luzapenetan aritzea, bai. Egingo dugu, aurreikuspena badago, bagoazen egitera. Uste dugu honetarako inbertsioa ez dela inbesterako, esan bezala. Uste dugu oso egokia izan daitekela honi erantzun bat ematea eta erabiltzaileei bestelako espazio bat eskaintzea Getzon bertan. Eta uste dugu egingarria dela, erabat, gauzagarria dela, ez dugula itxaron behar 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta horrela hamarkada igaro arte. Horregaitik gure proposamena. Espero dezagun, zuek egindako aurreikuspen horrekin ahalik eta lasterren egitea eta bide ematea ere kirol gutxitu hauen erabiltzaileei ere erantzun bat ematea. Uste dugu ezinbestekoa dela, baita kirol gutxitu horiei bide ematea. Besterik gabe, eskerrik asko. Beste norbaitek, beraz bozketara pasatuko ginateke, mozioaren aldeko bozkak, Bildu eta Elkarrekin Podemos kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak eta abstentzioak Alderdi Popularrak. Egingo dugu atseden alditxo bat. 15 minututako atseden alditxo bat egingo dugu. 12 eta 4 hasiko gera berriro osoko bilkura. Puntuan. Zenbat esan du? 15.
Bueno, hasiera emango diogu, hasiera ez jarraipena. 124. puntuan gaude, mesedez, isiltasun pixka bat. Eta hemen EH Bildu, Getxo EH Bildu alderdiko udal taldeak aurkeztutako mozioa adinkoentzako estimulazio kognitibo tailerrak eskatzea. Zeinek bildu zora ja? Bai. Getxoko biztanleen ia erenak 75 urte baino gehiago ditu. Horrek erronka berriak dakarzkigu hiriko biztanleen sartze mailakatuaren aurrean. Testuinguru horretan sartze aktiboa sustatzen duen adineko pertsonen hirilagunkoia programaria txikita dago Getxo. Era berean, gaur egun adinikoekin jarduera fisikoa egiteko programa bat dago eta haien beharretara egokitutako jarduera fisikoa egin dezakete. Horrela, pertsonaren narriadura funtzionalaren tasa murrizta lortzen da. Pertsonari beren gizarte ingurunean integratzea edota mantentzea ahalbidetuko duen autonomia mailari eusteko. Orain, beste urrats bat emateko unea da. Eta osasun fisikoa sustatzeko ekimenak arrakasta sustatu ondoren, estimulazio kognitiboko tailerrak indartu behar dira adinikoentzat. Estimulazio jardueren bidez, non memoria, arrazonamendua edo arreta landuko diren. Badakigu gutxi batzuk egiten direla, baina oinarri horretatik abiatuta beharrezkoa da hurrengo pausua ematea. Horrela, tailerrak modu praktikoan garatuko lirateke, irakurketa eta idazketa, kalkuloa, orientazioa, soinua, musika edo irudiak ezagutzea eta arreta jartzen duten eskulanak egitea eskatzen duten jarduera sustatuz. Helburua adierazi bezala, funtzionamendu kognitiboa hobetzea eta sartze aktiboari beste maila bat ematea litzateke. Eta horrela, autonomia pertsonala handitzea eta sozializazioa sustatzea, adinekoan narriadura edo isolamendua zehizteko. EH Bildu taldeak hurrengo proposamena aurkezten du osoko bilkuran onartua izan dadin. Osoko bilkurak udaleko gobernu taldeari eskatu dio adinekoentzat estimulazio kognitiboko tailerren aukera handitu dezala, estimulazio programen bidez funtzionamendu kognitiboa hobetzeko. Argi dago garuna sazioan edukitzea ez dela estimulaziorik gabe lortzen. Eta esan beharra dago ere, dementzia duen gaixo batentzat, dementzia aidadituetan agertzen baita, estimulazio kognitiboko terapia eta hierre ezinbesteko tresna dela bere gaitasuna ahalik eta azkarren mantentzeko. Baina estimulazio kognitiboa ez da bakarrik dementzia agratua daukatenentzat erabilgarria bakarrik. Horren etorrera, ekiditeko edo ateratzeko ezinbestekoa da edozein pertsonarentzat. Hori horrela, beharrezkoa da denboran luzatuko den programa on bat diseinatzea, nolabaiteko atxikidura sortu dezakeen horitako bat. Hortarako, lan egin behar da eta ezin gara minimotan geratu. Ez gaude esaten ari ezer egiten ez denik, baina gehiago egin daitekeela argi dago eta gehiago hori beharrezkoa dela argi dago ere. Kontuan izan behar da, zein norabide daukan gure herriak eta zein den gure biztanlegoaren betez besteko adina. Egoera horri aurre egiteko aurreratu behar gara, medioa badaude prestutasuna eta lana besterik ez da behar. Badakigu ere, pertsona bakoitza erronka desberdina dela eta hori dela eta lan handiagoa behar da, edo lan handiagoa daukagu aurretik. Ez dago estimulazio eredu zehatzik, esan bezala, pertsonak oso ezberdinak dira euren artean eta ez diete eredu berari berdin erantzuten. Pertsona bakoitza bere osotasunean aztertu bat baita. Bakoitzaren egoerak eta izandako bizitzak ere bere izaeran eragina du. Eta horregatik jakin behar da bere gaitasun eta egoeraren egokitutako programa bat diseinatzea. Beraz, lana badago horretik eta lana egin behar da. Eta ezin ahaztu dezakigu komeni dela pertsonek tailerrak ahalik eta denbora luzenan jasotzea. Adibidez jarrita, gaur hemen izan ditugun nagusien etxekoek, horrelako tailerrak aurrera emate dituzte, Kristo maiztasunarekin eta esai entzuten. Eta maiztasun horri dagokienez, egokiena, nagusien etxean egiten den bezala, egunero litzateke eta beraien errutinaren parte izan beharko litzateke. Hortaz, badugu denbora eta oraindik tartean gaude, horri heldu behar zaio eta udalerri honetan daukaguna, hobera egin dezakete, hobera egin daiteke. Eskerrik asko, Amio Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, estamos
Eskerrik asko, ados gaude, tailer gehiago egitarekin eta espezifikoagoak izatarekin horrela adinekoen autonomia areagotuko dugu. Gure herriaren ezaugarri bihurtu daia da biztanlein ehuneko 30ak 60 urtetik gora ditu. Eta hobiena da pertsonaiek aktibo mantentzea mentalgi zein fisikoki. Bakardadea eta sedentarismoa ekidinez, hoiek ere erronka direlako, udaletik landu beharrekoak. Bestalde, uste dugu jarduera hauek koordinatu behar direla jada, kolektibo eta elkartek egiten dituztenekin. Hau da, bateragarriak izan behar dira, koordinazioz egin behar dugu lan. Azkenean elkartek badakitelako pertsona hauek zer behar duten. Ez da nahikoa laguntzak, diru laguntzak ematen jarraitzarekin jarduera horietarako. Guk uste dugu jarduera horiek hobetu egin behar direla eta koordinazioa sustatu behar dela gero eta jarduera gehiago eskaini izateko adinekoei. Estimulazio kognitiboa sustatzeko ere, espazioak landu beharko ditugu. Pertsona horiek komodo eta lasai egoteko. Mozioan adierazi bezala oso garrantzitsua da espazio hori seguru mantentzea. Horregatik eskatuta gaude, udalegoitza bezalako lekuetan aldaketa bortitzak egiten direlako zerbitzuetan. Hau gainera esan genuen terapia okupazionala kendu zenean, eta hain zuzen ere terapia okupazionala oso lagungarria da estimulazio horretarako. Bere garaian eskatu genuen zerbitzu hau eskaintzen jarraitzeko, eta gauza bera eskatu dugu hemen. Gainera pertsonal espezializatuarekin egiteko eskatu genuen, baina kentzea erabaki zen. Ez da beharrezkoa jada nabaritu izan ditugun alde guztiak nabarmentzea. Ikusi dugu guztiok zer gertatu den. Pertsonekin batera egin behar dugu lan hori eskatzen dugu beti, eta alde neurrian ez dugu gaulako neurriak inposatuak izaterik nahi. Uste dugu mozio honetako proposamena egokia dela eta aldeko boto emango dugu, ea betetzen den da espazio seguru hie mantentzen ditugun, adinekoen jarduera sustatzeko getzon. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Esker, alkate Andrea, egunon, bueno, en principio nos parecen bien Printzipioz, ondo iruditzen zaigu horrelako tailerrak egitea, inori ezin zaio gaizki iruditu, proposamen ona da. Baina uste dugu, esan denaren neurrian ere bai, eskaintza pertsonen interes eta behar izanetara egokitzea, horrela arrakastatsuak izango direlako. Esan beharra dago ez dagoela itxaron zerrendari programatutako jarduera bakar batean ere, eta ez dagoela eskaera jakin bat ez dena landu, eta hori esan beharra dago. Sartze aktiborako zerbitzu ere badaukagulako. Gainera ikusi dugu memorietan eta programazioan ikus daiteken bezala, jada baditugula memoria lantzeko tailerrak. Tailer asko ditugu estimulazio kognitiboa xede dutenak. Da gainera zeharkako moduan lantzen daietan. Adineko pertsonek elkarteko betosana dirulaguntza jasotzen dituzte gainera, honelako tailerrak egiteko. Eta hala, tailer hauek egiten dituzte esan bezala beste jarduera askorekin batera. Gainera, gizarte kohesioko dirulaguntzetarako proiektuak aurkez daitezke hitzarmenekin bateragarria direnak. Honelako jarduerak barne ditzakete eta hau adinekoen elkarteek zein beste batzuk eska ditzakete. Interesatuz gero. Horregatik uste dugu proposamen interesgarria dela, kontuan hartu beharrekoa, baina kontutan izan behar dugu jada eskaintzen den programazioa eta horregaitik abstenituko gara. Eskerrik asko. Zeinek del Bai Andrea? Zeinek defendatu behar du? Pepe, bai, del Bai Andrea, bai. Gracias, señora alcaldesa. Por supuesto que el Partido Popular de Getxo Alderdi Popularra ados dago tailer gehiago eskaintzarekin, nola ez? Baina kontua ez da tailer gehiago jartzea.
aire zabalean egindakoak ere aprobetsa daitezke, hondartzak aprobetsatu, eta horrela beste tailer mota batzuk ere eskaini. Getxoko udalak baditu aukerak geografiaren zein ekonomiaren aldetik tailer gehiago eskaintzeko. Gobernu taldeak badu horren arduratu behar da. Udaletik esan daiteke tailer kopurua ez dela nahikoa, parte hartzaile kopura ikusita, baina nire galdera zera da. Zahartze aktiboa arduratzen den arloa ez aldu planteatu parte hartzaile kopurua zergatik den horren basoa. Desidia edo utzikeria da getxostarren partetik? Ez alda izango erakargarri iruditzen ez aielako edo eskaintza aurria delako. Izan ere, tailer berdina proposatzen dira. Guk gure alderdi popularretik badakigu animatu egin behar ditugula bizilagunak tailerretan parte hartzera. Estimulazioa lantzeko eta haien gaitasunako betzeko fisikoak zein kognitiboak. Eta horregatik guztiagatik berritu egin behar dugu, berrikuntza eskaintzan. Gainera, interesdun guztiek sarbidea izan behar dute tailerrak egiten diren leku guztietara. Argi dago, alderdi popularraren helburua tailer gehiago eskaintzeaz gain, zentro gehiago eskaintzeare bada tailer horiek eskaintzeko, inor kanpo ez geratzeko distantziagatik. ¿Estarán de acuerdo conmigo de que el desplazamiento en nuestro municipio... Gure udalerrian mugitzea arazotsua da guztiontzat. Bizikletan eta autobusean joatea, autobusean, ez da posible, autobusa ez daukagulako. Eta hau beste osoko bilkura batean ere esan genuen. Azken finean maiztasuna ere ez dator ondo, puntuetan eta terdietan, ez dago gehiagorik. Moziora bueltatuz, Euskal Herria Bilduk aurkeztutako moziora bueltatuz, zera ikusi dugu. Gauza gehienak egiten ari dira da eta ez dute ideia berririk planteatzen. Labur bilduz, ideia ez da txarra. Baina ez dira gauza berriak. Eta ez da ezer planteatzen benetan hobekuntza ekartzeko adinekoei. Ambizio gutxiko mozioa da. Alderdi popularra beti bezala, ikastaro guztiak noiz aterako zain egongo da. Ikusten zenbat pertsona doazen, astean zenbat egunetan. Eta proposamenak egingo ditugu, getxostarrek guri helarazi dizkigutenak gai honen inguruan. Hala, garatuko ditugu beste osoko bilkuretan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Egun guztioi, alkate, Andrea, eskerrik asko. Zahartze aktiboko zinegotzea ezin izan da etorri. COVID dela eta, baina prez utzi digu bere interbentzioa eta irakurriko. Los y las exagenarias de hoy nada tienen que ver con los de hace tan solo una década. Tal es así que cada vez son más las voces que plantean la necesidad de... Egoera asko aldatu da eta gero eta pertsona gehiago eskatzen dute laguntza dineko pertsonentzat. Orain bestelako egoera daukagu udalerrian zahartze egoera desberdina da egoera kognitiboare bai. Getxon zaila da ezinezko esateagatik. Adineko nagusi itxura hartzen duen 70 urtetik gorako pertsona bat aurkitzea. Kontutan hartu behar dugu, prebizioi eragiten dielako. Politika publikoak egiteko zein osasun arlorako. Eta batez ere pertzepzio sozialerako ere bai. Esate baterako, 75 urteko jubilazio adina aldatzen ari da, eta laster 77 urteko izango da. Argi dago, gaur egun, jubilazioak denbora libera dakarla, baina ez du esan nahi gainberako kognitibo atorko denik. Hala, isiarako erabiltzen dute, denbora hori pertsona nagusiek, pandemiak usten badu, bidaiatzeko, kulturarako eta barrerako. Hala ere, programazioan ez da kanpo geratzen estimulazio kognitiboa, formatu desberdinetan.
Jarduera hauek eskatzen dituzten pertsonak 70 urte inguru dituztena dira. Zerbitzu publiko hau eskaintzen dugu irabaz asmorik gabeko elkarten bitartez. Oie, programazioa kideen eskaeren arabera eskaintzen dute, antolatzen dute. Parte hartu nahi ez duten pertsonetarako udaletik beste programazio bat ere eskaintzen da. Proposamenen arabera egindakoa. Dinamizazio zerbitzutik egindako proposamenen arabera, zuzen ere, udan ere eskaintzen den programa da, elkarteak barne hartzen dituena, da uztailean egiten da gehien bat. Osagarria da, gainerako elkarteen lanarekiko osagarria. Emakumeen elkarteek ere antolatzen dituzte horrelakoak. Ekimen pribatuko elkarteetan ere egiten da. Hauen guztien helburua da ongizate fisiko, psikiko eta soziala mantentzea, adin desberdinetako pertsonen artean. Bizitza osoan zehar eta intentsitate desberdinekin. Norberaren interesak ere kontuan hartuta, beraz, mozioari dagokionez, abstenitu egingo gara. Zergatik? Proposamen zehatzak egiten ez direlako, horiek jada hartatu ditugulako. Hala, elkarteek eta udalak eskainitako programazioarekin ez dugu ikusten eskaerak gora egingo dugula. Bai, abstenituko gara baita ere, programazioa beharri izana egonez gero, proposamenak egonez gero, alda daitekelako eta prest gaudelako. Baditugu espezio barriak. Eta badaukagu irabaz asmorik gabeko elkarte bat ere, horretaz aritzen denaia da. Erakunde berber hori 2018tik aurrera elkarlanen aritzen da, gainera, Romoko kulturetzeko instalazioetan. Hala ere, gure baliabideak baditugu eskaera aldituz gero egokitzeko eta egoera berriei aurre egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Berriro hitza, ez? Beste norbaitek, beraz bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, ez daude, abstentzioak, Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin 125. puntura pasatuko ginateke Elkarrekin Podemos taldeak aurkeztutako mozioa hiriko katu kolonien kudeaketa. Amio Andrea. Eskerrik asko, Alkate Andrea. 2022ko ekainaren 30an Eusko Legebiltzarraren osoko bilkuran onetsi egin zen 9/2022 legea, etxeko animaliak babesteari buruzkoa. Lege horren artikuluetan jasota dago udalek hiriko katuen kolonia kudeatu behar dituztela. 5. kapituluko 26. artikuluak hiriko katu koloniei buruzkoak hauxe dio zehazki. Udalak hiriko katu kolonia kudeatzea arduratuko dira. Kudeaketa hori animalien AMI metodo aplikatuz egingo da, arrapeketa antzutzea markaketa itzulera. Itzulitako katuek identifikazio marka bat izango dute, antzu gisa identifikatzeko. 2. Udalek aldela metodo hori aplikatzen zaien animalia guztien zainketaz, identifikazio markaketaz eta erroldaz arduratzen diren pertsona eta elkartekiko lankidetza sustatuko dute. 3. Katu kolonia kudeatzen duen erakundeak edo elkarteak lankidetza hitzarmen bat sinatuko du dagokion udalarekin eta bere gain hartuko du bertan sinatutakotik erator liteken erantzukizuna. Eta 4. Dagokion administrazio baimena izan ezik, debekatu dago herritarrek katu kolonietako katuak elikatzea. Gure taldeak hainbatetan proposatu izan du osoko bilkuranetan udalak neurri eraginkorrak ezarri behar dituela getxoko katu koloniak arautzeko. Eta gainera neurri horiek onetsi berri diren legearen norabide berberean zijoa zen. Horregatik uste dugun egokia dela artikulu berrietan oinarrituta indarreko ordinantza eguneratzeko, eta hala, garai berriei erantzuteko. Gainera hurbileko beste udal batzuei jada aplikatzen dute, hala nola Leioak, Bilbok, Barakaldok, Berangok, Santurtzik, Gasteizek, Zarautzek eta beste hainbatek. Guztiek ere realitate hau jorratu dute hainbat neurriren bitartez eta beti kontuan hartu elkarten iritzia, kolonien beharrak eta kaleko katuekiko errespetua. Izan ere, AMI metodoa udalaren arau faltarengatik edo jarduera ezarengatik gure inguruan irauten duten arazo asko arautu eta gelditzeko martxan jarri daitezken askotariko irtenbideen arteko bat baino ez da.
Horregatik, Elkarrekin Podemosek hauze proposatu nahi dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak eguneratu egingo du indarrean dagoen 2010ko animaliak edukitzea eta babestea arautzen duen udal ordenantza. Etxeko animaliak babesteari buruzko 9/2022 lege autonomiko berrira egokitu ahal izateko. Bi, udalak urteko aurrekontu partida bat erabiliko du udalerrian AMI proiektua gauzatzeko animalien aldeko erakundeekin eta norbanako voluntarioekin lankidetzan. Hiru, Getxoko udalak animalien ongizaterako kontseilua sortuko du eta kontseilu horretan, udalerriko animaliak babestu eta defendatzeko elkarteak udaltaldeak eta teknikariak ordezkatuta egongo dira eta kontuan hartuko dira ere gaur egun hiriko katu koloniak elikatzen dituzten voluntarioak. Posible izango da besteak beste lankidetza hitzarmenak onestea eta kolonia kontrolatzeko eta gai horrekin lotutako auzokideen arteko arazoak kudeatzeko neurriak aztertzea. Eta kontseilua baliozko izango da animalien ongizate eta babeserako erakunde arteko kontseiluarekin lan egiteko. Eta lau, Getxoko udalak administrazio akreditazioko edo baimeneko sistema balanduko du kolonia horiek zaindu eta elikatu nahi dituzten pertsonentzako. Hala, modu ofizialan ordenatuen eta udalarekin koordinatuta katuak zaindu eta elikatu ahalko dituzte. Bai. Emendakina transakzional badaukagu gobernu taldetik. Arregi jauna, zure txanda. Paso a leerlo transaccional, la propuesta de acuerdo. Irakurri egingo dut emendakina. Esaldi bat gehitu nahi diogu amaieran. Eta horretarako 2023ko arauzko gutegian sartuko da. Gero, bigarren puntuan, udalak aurrekontu partida bat jarriko du urtero CES proiektu bati ekiteko hitzen ordez, udalak urteko aurrekontu kredituari utziko dio CES proiektuarekin jarraitzeko. Ekainaren 30ko 9/2022 legera egokituta jarriko da. Hirugarren puntua kentzea proposatzen dugu, eta laugarren puntua hirugarrena izango litzateke. Eta gainera, bertan, sistema batean lan egingo du hitzen ordez, eta aipatutako lege berrira egokitutako akreditazio protokolo bat egingo du jarriko da. Beraz, akordio proposamena honela geratuko litzateke. Bat, Getxoko udalak animaliak edukitzea eta babeste arautzen duen indarreko udal ordenantza eguneratuko du, 9/2022 lege autonomiko berrira egokitzeko. Horretarako, 2023ko arau egutegian sartuko da. Bi, udalak urteko aurrekontu kreditua mantenduko du udalerrian CES proiektuarekin jarraitzeko, erakunde animalistekin eta voluntarioekin lankidetzan. Aipatutako 9/2022 legeari egokituta. Eta hiru, Getxoko udalak administrazio akreditaziorako protokolo bat egingo du, kolonia horiek zaindu eta elikatu nahi dituztenak udalarekin modu ofizial ordenatu eta koordinatuan egin ahal izan dezaten. 9/2022 legera egokituta. También adaptado a la reiterada Ley 9/2022. Bai. Agradecemos la propuesta y la aceptamos. Eskertzen diegu proposamen aurkeztatik eta onartzen dugu. Defentsa orain. Bueno, tal y como dice la moción que presentamos al pleno de hoy, se acaba de aprobar... Gaurko mozioan esan bezala duela aste gutxi lege autonomiko berri bat onetsi da animalien babesa arautzeko. Hainbat modutara. Tartean, askotan esan bezala, hirietako katu kolonien babesa da. Lege hau berandu dator, baina gutxienez behar izan hori jasotzen da. Beste hainbaten artean. Getxon, badaukagu ordenantza bat animalia babesteko. Eta katu kolonien kasua oso motz azaltzen da. Eta gainera 2010ko kontua da. Duela 12 urte etzegoen legeria handirik hau arautzeko. Eta gainera Euskadin udalerri asko daude neurriak aplikatzen dituztenak katu kolonia kontrolatzeko. Orain gainera lege autonomikoare bai. Horregatik ordenantza eguneratzea proposatzen dugu 12 urte igaro direlako eta egoera aldatu egin delako. Hala neurriak bete behar ditugu lankidetzan aritzeko eta kolektibo animalistei lanean usteko. Behar izana dago, espero dugu ados egotea eta espero dugu alaba datorren ikasturtean ordenantza eguneratzea ezinbesteko izango da eta ez bakarrik hiriko katu kolonientzat bakarrik. Landu behar dugulako ere bai, eskerrik asko baita ere gobernu taldeari egindako lanagatik, akordio batera iristea posible egin duzuelako eta emendakina aurkeztu duzuelako. Uste dugu baikorra izan daitekela eta puntu batzuk kendu dira, baina positiboa izan daiteke, gero ziur puntuak zergatik kendu dituzten azalduko dituztela gainera. Eskerrik asko, Díaz Andrea. Mila esker, pues agradecer al
Eskerrik asko Elkarrekin Podemosi gure emendakina onartzeagatik. Uste dugu adostasun handiagoa lortzen dela horrekin, jatorrizkoaren aldean. Era berean, Alderdi Sozialistarentzat pozgarria da ikustea animalien ongizate arloan aurrera goazela, eta etxeko animalien babesa ezinbestekoa da, horren erakusgarri da, legebiltzarrean onetsi den lege berria. Oraindik berria denez, ez da buletinean edo aldizkarian argitaratu, baina ibilbide horri bat markatzen du udalentzat eta oro har instituzioentzat. Guk udal gisa abiapuntu ergara zerotik hasi, ez da gure abiapuntua. Metodo CES delakoa aspalditik aplikatu izan dugu, dainba gauza egiten aritu gara denbora luzan. Beraz, zentzu horretan zer esan? Egokituko gara legeri berrira, beste modu batera jartuteko, eta legean jasotako neurriak hartuko ditugu. Guretzat hori garrantzitsua da, konpromiso ere badelako Alderdi Sozialistatik konpromiso hori hartu genuen gure hauteskunde programan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Atxibildutik, norbaitek, Masia Anderea. Ez gero azalduko dut gure botua. Bale, mozka azalduko duzu. Andrade jauna. Sí, nosotros, gracias a la alcaldesa, nosotros apoyaremos la propuesta con la que... Guk proposamena babestuko dugu, emendakinarekin batera. CES metodoa aplikatzen zen 2018ko akordio baten arira. Txefolandarekin adostutako izan zen. Eta baditu utzuneak bai, esate baterako honetaz arduratzen dien langileen akreditazio falta, eta bar. Eta orain badirudi kontu hori hobetuko dela, eta beraz, aldeko botoa emango dugu. Egongo dira utxarteak, baina konponduko ditugu. Eskerrik asko. Arregi jauna. Simplemente alegrarnos del acuerdo. Pozgarria da, adostu dugula ikustea, babestuko dugu bai mozioa, aurrera pauso bat gehiago delako. CES metodoa aplikatzen jarraituko dugu bai, katu koloniak daudenean. Eta katue zaintzaien autorizazioak ere izapidetuko dira. Egia da lege berria oraindik ez dela argitaratu, baina indarrean sartu bezain pronto Euskadi mailan pauso batzuk ezarriko ditu gai honen inguruan. Sí, brevemente. Azkar. Eskerrik asko gure proposamena babestuko duten taldei. Egia da beste batzuetan ere komentatu izan dugun zerbait dela eta esan digute egingo zela, baina gure ordenantzan momentu honetan bakarrik esaten da CES metodoa jaben erkidegoekin lankidetzan batera, baino ez dela aplikatzen, haiek eskatzen badute. Horregatik eta gobernutaldik esan bezala uste dugu lege berriak bestelako ibilbidea markatuko digula guk bete beharrekoa, getxon ere bai, baina pozik gaude gure egutegian, araudi egutegian kontutan hartuko delako uda osterako. Eskerrik asko. Orain bai bozketara pasatuko gara, beraz emozioaren aldeko bozkak. Hau batez onartua geratzen da, eta ez dakite salpena nahi duzuten eman, Sí, que me ha sorprendido un poco. Harrigarria da zeharkakoa onartu izana, nire ustez ezelako koherentea. Eurek eskatzen zuten CES metodoa aplikatzeko eta zeharkako emendakinean eskatzen zuen edo jartzen zuen aplikatzen zeudela jada. Hala eta guztiz ere, erabaki dugu alde bozkatzea, mozioaren alde bozkatu dugu esan bezala eta besterik gabe, hau da guztia. Zerto, eskerrik asko. Honekin 126. puntura basatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udal taldeak aurkeztutako mozioa, energia aholkularitzarako bulegoa. Hori dela eskeia. Geroz eta argiago dago klima krisia dela eta eguneroko ohiturak goitik behera aldatu behar ditugula eta bereziki kontsumitzeko dugun modua. Jakin badakigu klima aldaketaren aurka borrokatu behar garela, baina beti ez dugu jakiten nola egin. Horregatik Elkarrekin Getxok proposatzen du udal zerbitzuen bitartez herritarrei tresnak ematea jasangarritasunaren arloan aurrera egiteko. Kasu honetan, energia materiaren arloan hori egin nahi da. Horrela ingurumena betzez gain herritarrek energia efizientziari eta kontsumoari buruzko aholkularitza jasoko dute. Orain dela gutxi Irungo udalak leihatila berri bat jarri zuen martxan herritarrentzako arreta zerbitzuan.
Bertan bai, aurrez aurre, bai modu telematikoan, herritarrei energiari buruzko aholkularitza ematen zaie. Berariaz lan hori egiteko langileak kontratatu dira eta zerbitzu berriarekin herritarrek, merkatariek edo enpresaburuek informazioa eta aholkularitza jasotzeko aukera dute energia efizientziaren eta kontsumoaren arloan. Esan bezala, zerbitzu berri bat da, eta are ezinbestekoagoa da gaur egun, non Errusiaren eta Ukrainaren arteko gerra gatazka dela eta energiaren presioak garestitu egin diren eta egoera oso aldakorra den. Hildo horri jarraikiz, 2021-etik Errenteriako, Lesoko, Oiartzungo eta Pasaiako udalek Oarsoaldeko garapen agentziaren bitartez energiaren bulegoa martxan jarri zuten herritarren energiari buruzko zalantzak argitzeko eta energia aurrezpeneko eta kontratazioko aholkuak, efizientzia neurriak, energia berriztagarrien aukerak, diru laguntzak eta abar kontsultatu ahal izateko. Getxok horrelako zerbitzu bat edo orain dela urte batzuetatik Bartzelonan dauden bezalako energia aholkularitzako puntuak izatea energia trantsiziorako bultzada izan daiteke eta horrez gain, herritarrek eta udalerriko enpresek aurreztu egin dezakete horri esker. Gainera, Getxoko bizilagunek informazio arreta eta eskuartze zerbitzua jasoko lituzkete arlo hauen inguruan besteak beste. Energia eskubideak, argiaren fakturan aurreztea eta tarifak aukeratzea, autokontsumoko alternatibak eta energia kooperatibak, aholkularitza zerbitzua etxe bizitzak eraberritzeko, galdarak eta lehioak aldatzeko eta bar luze bat. Irekitzea proposatzen dugun zerbitzua doakoa izango litzateke eta beraren bitartez, herritarrek informazio aurrez aurre eta digitalki jasotzea albidetuko litzateke. Aurrez aurreko arretarako beharrezkoa litzateke gutxienez beste pertsona bat kontratatzea Getxoko kiuben. Eta zerbitzu digitala udaleko webguneko leku jakin batean emango litzateke. Bertan grafikoekin eta azalpenen bidez, jasoko lirateke argiaren fakturan aurrezteko moduak. Kontsumo ohiturako betzekoak edo autokontsumo instalazio bat edo eguzki estalki bat jartzeko izapideak zeintzuk diren jakiteko. Gainera, bigarren etapan energia aholkularitzako bulego bat izateaz gain, zerbitzu hori jasangarritasuneko beste alor batzuetan aplikatu ahalko litzateke. Mugikortasuna bezalase, Getxo bizi bezalako zerbitzuak ezagutzeko lekua izango litzateke, elikadura osasungarria eta jasangarria, birziklapenaren inguruko zalantzak eta berrerabilitako, konpondutako eta birziklatutako produktuen bestelako kontsumoari dagokionez. Azkenik, zerbitzua indartzeko proposatzen dugu bulegoa koordinatuta egon dadila energia trantsizioan eta aurrezpenean lan egiten duten bestelako kolektibo batzuekin. Hala nola, autokontsumo kooperatibak eta energia berriztagarriak sortzen dituztenak. Ekiola elkartea, finken administrazio elkargoak eraikinen birgaitze energetikoa, kolektibo ekologistak eta bestelako erakunde batzuk. Horregatik guztiagatik Elkarrekin Podemosek hauze proposatu nahi dio Getxoko udaleko osoko bilkurari. Bat, Getxoko udalak energia aholkularitzarako bulego bat sortuko du. Bulego horrek Getxoko herritarrei eta enpresa buruei etxeetan eta egunerokotasunean trantsizio energetikoa eta ekologikoa egikaritzeko tresna baliogarriak eskuratzeko laguntza emango die. Bulegoak doan emango ditu zerbitzu hauek. Norbanakoek energia eskubideak egikaritu izateko informazio arreta eta eskuartzeak. Argiaren fakturei, tarifei eta energia kontsumoetan dauden autokontsumo eta aurrezpen irtenbidei buruzko informazioa eta aholkularitza. Aholkularitza zerbitzua ematea honako hauetarako dauden ekonomia laguntza eta pizgarriei buruz. Energia efizientziarako, galdarak, lehioak, eraikinen birgaitzeak, energia berriztagarriak ekoizteko sistemak instalatzeko eta hori gauzatzeko laguntzetarako eta 3, bulego hori irekitzea energia trantsizioan eta aurrezpenean lan egiten duten beste eragile batzuekin koordinatuta eta lankidetzan. Hala nola, autokontsumo kooperatibak eta energia berriztagarriak sortzen dituztenak. Ekiola elkartea, finken administrazio elkargoak, eraikinen birgaitze energetikoa, kolektibo ekologistak eta bestelako inplikatutako erakunde batzuk. Vale, procedo a la justificación. Jarraian, justifikatuko dut gure mozioa. Nik uste dut emandako azalpena nahikoa dela eta zehatza dela. Beraz, nik uste dut azalpen nahikoa eman dela. Argi dago guretzat garrantzitsua dela eta egokia dela horrelako bulegoak sortzea gure udalerrian. Esan dugun bezala, uste dugu neurri egokia dela. Zeinean, ez ginatekeen itzu ibileiko, bestelako antzeko ekimen batzuk daudelako bai inguruan bai estatuko besteleku batzuetan. Eta egiaztatu dute, zerbitzuak funtzionatzen duela, eskatzen dela eta eraginkorra dela. Baliagarria esateaz gain, eta hori esaten dugu ezarri den lekuetan emaitzek hori erakusten dutelako. Ez dugu datu zehatzik energia funtzionamenduaren inguruan, Euskadiko luzeena da Oarsoaldeakoa, eta ez daukagu daturik honen inguruan, baina baditugu datuak ukigarriak direnak Bartzelonaren inguruan. Hori abian da 2017tik eta aitzindariak izan ziren bertan. Eta datu batzuk ematearren, erakusten dutenak horrelako bulego bat esartzea jardunbide egokia izango litzatekela eta neurri ona izango litzatekela klima aldaketaren aurkako borrokan. Esan beharra dago, Bartzelonan zerbitzu hau finkatu dela apurka urte hauetan eta herritarrek
positiboki hartzen dutela. Asebetetzen maila 9,9 ingurukoa dela, eta herritarren aitorpenaz gain, nazioartean aitorpena ematen da. Izan ere, klima aldaketaren inguruko jardunketen rankinean nahiko ondo dago kokatuta, eta zenbait ingurumen elkarte daude, baita hirien sare bat. Hala, puntu hauek 2020an 89.000 pertsona hartatu zituzten gutxi gora bera, eta horrek esan nahi du 38.000 etxebizitza kudeatu zituztela. Eta horrez gain, mosketa batzuk geldiarazi dituzte urtean, beraz, oso tresna eraginkorra da energia txirotasunaren aurka borrokatzeko. Erakutsi da bere eraginkortasuna eta orain zentratu nahi gara beste ardatz batean. Izan ere, horren oinarrietako bat izango litzateke energia aurrezpena. Bai, kontsumoari dagokionez, sustatzen delako gutxiago kontsumitzea, bai, ordainketari dagokionez gutxiago ordaintzen delako, eta hortaz gure herritarren erosteko ahalmena hobetzen delako. Hala, mugimendu ekologistek eta adituek energiaren alorrean adituak direnek lamentatzen dute batzuetan apurka herritarrak birziklapenean murgiltzeaz gain ez dela hori egiten energia aurrezpenaren eremuan, eta oso egoera aldakorrean bizi gara esaten da aurrezteko beharra egongo dela, eta Europar Batasunetik hori aipatu dute energia krisiari aurre egiteko, eta beste erakunde batzuetatik hori azpimarratu dute. Horregatik oso garrantzitsua da herritarrek ezagutzea zein den aurreztearen garrantzia eta ohiturak hobetzen jakitea, horrela gure baliabideak optimizatzeko. Adibidez, oarsaldeako bulegoa kanpainak egiten ditu energia aurrezteko kolektibo desberdinen artean, gazten artean, adinekoen artean, erretiratuen artean, eta Getxoko bulegoak gauza bera egin lezake. Hala, mozioaren justifikazioan sakonduz, arlo desberdinak sakonduko lituzke bulegoa, baina gure helburua da bulego baten sorrera aztertzea. Forma eman behar diogu ingurumen foruarekin eta implikatutako eragile guztiekin, energia kooperatibekin eta erkidego desberdinekin. Detektatu alizateko zeintzuk diren gure premiak eta horrela zerbitzurik onena emateko. Bukatzearen besterik gabe esan nahi dut zeintzuk diren helburu nagusiak mozio honekin. Batetik helburua detektatzea eta murriztea energia txirotasuna aholkularitzaren eta laguntzaren bidez, aplikatuz dagokion legea. Helburu izango litzateke etzen eraginkortasuna hobetzea eta diagnostikoak egin genitzake horren inguruan eraginkortasunera egokituz eta disfuntzionalitateak murrizteko. Gainera tarifak optimiza genitzake eta materiala instala genezake kontsumoa murrizteko besteak beste. Eta azkenik helburu bat beteko genuke komunitarioa dena eta gerrak emanez informazioa emateko mugikorrak izan daitezke elkartei eta ikastetxei zuzendutakoak eta horrela herritarren parte hartzea sustatu nahi da. Horregatik guztiagatik espero dugu kontuan hartzea eta zuek alde bozkatzea. Mila esker. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Mila esker, Alkate Andrea. Bueno, la verdad que sí, con el calentamiento global... Berotze globalarekin beharrezkoa da ez soilik hausnartzea, baizik eta aldatzea oro har gure kontsumo modeloa edo eredua energetikoa, noski gure jasangarritasuna hobetzeko. Ukraina inbaditu zutenetik kostu energetikoak nabarmen handitu dira eta ekonomiari eragin dio horrek orokorrean, eta bereziki familiei eta autonomoei, eta horregatik aldaketak egin behar ditugu. Ez soilik ingurumen jasangarritasunera begira, baizik eta orokorrean eta jasangarritasun ekonomikora begira. Aste honetan bertan iragarri da sail arteko batzordea bilduko dela Eusko Jaurlaritzan, Aldundiak, hiriburuak eta udalak egongo dira inplikatuta eudelen bidez, eta momentuz baztertu dituzte murrizketak, baina iragarri dute energia aurreztu behar dela eta kontingentzia planak instalatu behar direla eta aplikatu behar direla zentzu horretan. Horregatik udalak dagoeneko ari gara prestatzen nabarmen hobetzeko gure energia eraginkortasuna eta aurrera egiteko jasangarritasunean eta energia aurrezpenean. Esan beharra dago Irungo PSE aitzindaria izan dela Euskadin, aholkularitza neurria abian jarri du, herritarrei arreta emateko zerbitzu baten bidez, zalantza txikiak argitzeko hitzordu presentzialaren edo telematikoaren bidez, langile teknikoen bidez kontratatu egin direnak zehazki horren inguruan lan egiteko eta kontsumoak murrizteko udalera ekinetan bertan. Eta guri iruditzen zaigu oso ekimen interesgarria Irungoa, hala eta guztiz ere, mozioaren proposamena handizaleagoa da, arago doa, kontratazioak aipatzen ditu, aipatzen du aukera legokela beste zerbitzu batzuetara edatzeko, eta momentuz proposamena aztertze aldera sakonago, abstenituko gara, mila esker. Eskerrik asko. Jarrubi Andrea. Bai, egunon berriz ere, bueno, energia krisian murgilduta entzuten dugu sarri, etengabe, errealitate bat da.
Horrek ere dakarkigu jendarte krisi batean murgilduta egotea. Eta krisi honerako baliatu nahi baldin badugu, aldaketa gauzatzeko, bizitza jasangarriagoa eskuratzeko, argi dago energian ere fokoa jarri behar dugula. Kasu honetan, proposatutako eredua interesgarria iruditzen zaigu. Aipatutako hainbat adibide EH Bilduk sustatutakoak izan dira. Egia da EH Bildutik ere udal honetan eta udalbatza honetan bestelako proposamen batzuk egin izan ditugula. Energia jasangarri eta berriztagarrien alde. Hala nola duela urtebete mozioa aurkeztu genuen eskakizun zehatz batzuekin. Besteak beste, autokontsumo elektrikoko plan bat sortzea, udalerekin guztietan eguzki energia eta beste energia berriztagarriak erabiltzeko. Plan honetan adierazitako instalazioak udal finantzaketarakin egitea, plan hasi sektorektoa dituekin eta udal teknikarekin eta urtebeteko epean amaitu, 2008ko aurrekontuetan kontuan izateko eta 2023an gauzatu izateko. Proposatzen genuen ere, eskatzen genuen diru laguntzen partida bat sortzea udalerriko etxebizitza eta enpresetan energia berriztagarriak izalatzeko. Eta getzoko udalak egin ditzaken hobari fiskalak ere sustatzeko eskatzen genuen lege esparruaren barruan. Gaur hemen aurkezten duzuen hori, neurri horien osagarri ere izan daiteke. Bada egokia iruditzen zaigu horrelako aholkularitza zerbitzua Getxon ere abiatzea, baina uste dugu, gero aholkularitza hori eta gune hori beste politika sakonago batzuen ondorio izan behar dela. Gero eta beharrezkoagoa da, zalantzarik gabe, herritarren energiarako eskubidea bermatzeko eta energia jasangarriaren bidean administrazioak bere lana ere egiteko. Energia kontsumo eta eredu berrien alde egiteko azken finean. Gaiari eraginkortasunez eta seriotasunez heltzeko esku hartze anekdotikoetatik harago, entzutetzu harago joan behar dugu, energia kontsumo jasangarri eta murrizketa, horren murrizketa egiturazko politikak behar ditu eta horretan sinistuta gaude. Beraz, honekin guztiarekin baiezkoa bozkatuko diogu zuen mozioari. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Erortza jauna. Gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin, aurreratuko dut mozio honetan abstenituko garela. Mozioa luzea izan da, azalpena oso luzea izan da, adierazgarria eta sinposio baten antzeko ematen zuen eta ez osoko bilkura baterako egokia. Neurri handi batean konbentzitu gaituzu eta horregatik abstenituko gara, esandako guztiagatik eta abstenituko gara funtsean arrazoi hauengatik. Ez dugu ulertzen nola arazo energetikoaren eragileak nahi izatea beste administrazio batzuetan partzeak jartzea edo makillatzea gobernuan egindako kudeaketa txarra. Hori guretzat ez da egokia. Zer da garrantzitsuena? Garrantzitsuena da energiaren presioa eta erregaien presioa. Zalantzarik gabe inflaziora eraman gaituzte presio horiek eta freskatuko dizuet memoria. Zuek gobernuan zaudete eta hasieratik gobernu hori lehiatzen ari da ahalik eta neurririk okerrenak hartzeko energia murrizteko edo energia aurrezpena murrizteko, baina horrez gain ez duzu ezer egiten presioak murrizteko. Ez duzu ezer egiten eta kanpo politika traketz baten parte zarete, erratikoa dena eta erakusten duena ezaretela gai orokorrean eta ez duzuela inolako interesik herritarren arazoa konpontzeko eta arazo horietako bat da energiaren presioa. Eta ez mozorratu zuen inoperantzia eraginkortasunarekin edo presioekin. Kezkagarriena da presioa eta herritarrek zer eskatzen die politikariei eskatzen diete neurriak hartzeko energiaren eta erregaien presioa murrizteko eta ez hainbeste kontsultarako lehiatila edo aholkularitza bulego. Jarri pilak eta jardun gobernu bezala eta konpondu argiaren eta energiaren presio altua orokorrean. Eta ez esan orain Putinen errua dela. Alderdi sozialistak aurreratu duen bezala areto honetan. 2022ko urtarrilean Putin beretzean zegoen ezerin baditu gabe eta presioak oso altu zeuden. Horren bestez, inbazioak ez dauka hainbesteko garrantziarik orain batzuek azaldu nahi duten bezala. Baina ez kezkatu Podemoseko Andreak, ez kezkatu zuek gaitasuna daukazue mutualizatzeko erantzukizunak. Zuek eta PSOE zarete erantzule nagusiak, disparate hauen lagun dituzuela EH Bildu eta EAJ PNV.
bere babesa, bere bizikoa delako gobernua eusteko. Zuek elkarrekin lortzen duzuena zer da? Presioa goian jarraitzea, mesedez, izan serioak, aztertu arazoa, eta ez saiatu Getxoko udalari eskatzen makillatzeko zuen politika. Politika horrek aurrira eraman duelako Espainia. Utzi aipatzeari bulegoak eta aldarrikatu behar delekuetan, Moncloan eta Parlamentuan, non zuen kideak diren arazoa eta drama konpontzearen arduradunak. Mila esker. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Alcalde Andrea, eskerrik asko. Yo se le pediría al portavoz del Partido Popular. Alderdi Popularreko bozeramaileari esango nioke, ez gaudela Espainiako gobernuan, ez sartu Espainiako gobernuan gut artean, mesedez. Horrez gain zerbait, zehaztu nahi dut, Errusiaren eta Ukrainaren artean ez dago gerra gatazka bat, Errusiak inbaditu du Subiraua zen herrialde bat, Ukraina gainera, aztertzen ari da, gerra krimenak egiten ari diren, gizarteriaren aurkako krimenak egiten ari diren, baina guaz emoziora. Herri administrazioek urte asko daramatzagu herrialde osoko energia eraginkortasuna hobetzeko inbertitzen. Bakoitzak bere eskumenetatik koordinatuta aurrera egiten du. Hala, zentzu horretan, udal eskumenak funtzean hauek dira, eraikuntza exigentziak eta jarduera exigentziak baimenak onesterakoan. Eta bestetik, energia eraginkortasunean eta kontsumo ohituretan oinarritzen da udal jarduera. Bi jarduketa eremu horietan, udal jarduera irmoa da orain dela urte asko. Gainera, giza baliabidea jarri ditugu, jabeen erkidegoi laguntzeko bere egiteak egiteko hobekuntza hobetuz. Horrela, energia eraginkortasuna hobetu da, udalerriko etxebizitza askotan. Gainera, langileek ditugu, langileen artean esklusiboki lan egiten duteenak, hobetzeko energia eraginkortasuna udal kontsumo eta erabileretan. Hala, mozioak proposatzen du udalak bulego bat irekitzea doako izango dena eta energia aholkularitza emango duena. Hala, hasieran esan dudan bezala, proposatzen dena ez dator bat udal eskumenekin, eta lotuta dago beste organismo eta administrazio publiko batzuen eskumenekin. Eta eraginkortasuna sari garenean, konbeni da oso kontuan hartzea, eskumen eremua, bikoiztasunak saiesteko. Gertaliteke, eraginkortasuna ez izatea hain handia. Energia eraginkortasuna hobetzeko ahaleginarekin jarraitzea pentsatzen dugu, eta horregatik helburu partekatua dela ikusita aztertu egingo gara. Eskerrik asko. Olivera Espri Andrea, bigarren txanda. Bueno, quiero agradecer el apoyo a la moción. Eskerrik asko alde bozkatzeagatik edo abstenitzeagatik. Eskerrik asko babesteagatik gure mozioa. Egia da desadostasunak ditugula, baina interesatuta gaude energia eraginkortasunean eta proposamenak entzutean interesa daukagu. Horiek lagun dezaketelako garapen jasangarrirako helburuak betetzen eta ildo beretik jarraitzen. Lagundu dezaketelako klimaldaketaren eremuan. Hala, plenoan klimaldaketaren inguruan hitz egitean, beti izan dut ziur gaudela ados gaudela denok osoko bilkura areto honetan. Ez dut inolako zalantzareik, bereziki eskerrak ematen dizkiot Alderdi Popularrari aurka ez bozkatzearen badakit ez gaudela erabat ados klimaldaketaren eremuan. Ez naiz hartuko estatuko eztabaidan, ez daukat hainbesteko eraginik eta naiz eta zuek esaten duzuen ez naiz gobernuko kidea. Beraz, ez dut uste eztabaida egokia denik hemen. Hala, gustatuko litzaidake gonbidatzea hausnarketa bat egitera. Egia da, neurri garrantzitsuak hartzen ari direla eremu honetan eta neurri onak direla eta eskertzen dut benetan mozioa onartzea. Ez dakit noiz izan zen, baina txoken neurriak aipatu genituen orain dela gutxi energia krisiari aurre egiteko. Eta mozioa esen onartu eta kasu honetan aitzitik ematen du bestelako babesak lortu ditugula. Beraz, eskertzen dut, ematen duelako mentalitate aldaketa bat dagoela. Hala eta guztiz ere gustatuko litzaidake zerbait esatea. Irunek gure eskumen berberak ditu eta biztanle gutxiago ditu eta urratsa eman dute Irunen. Beraz, interesgarria esango litzateke hemen planteatzea eta vanguardian egotea energia aurrezpenaren eremuan. Eta besterik gabe, eskerrik asko zuen bozkengatik. Mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek. Ez, beraz, mozioaren bozketara pasatuko ginateke, mozioaren alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, ez dago. Eta abstentzioak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea.
Eta honekin mozioen azken puntura pasatuko ginateke, 127. puntura, Elkarrekin Podemos Udal taldeak aurkeztutako mozioa getxo moda inklusiboa. Bai, Amiga Andrea. Bai, eskerrik asko Alkate Andrea. El pasado día 15 de julio se puso en marcha... Uztailaren 15ean ekimena aitzindaria jarri zuten martxan Donostian. Moda desfile inklusiboa izan zen eta protagonistak dibertsitate funtzionala duten emakumeak izan ziren. Ni maitea deitzen den moda inklusiboan lan egiten duen espazioak antolatu zuen, eta erakundeek aurkeztu zuten besteak beste Gipuzkoako Foru Aldundiak. Ekimen horretatik azpimarratu zuten inklusiboa berritzailea eta irekia izan zela, eta modaren bitartez dibertsitate funtzionala ikusaraztea eta inklusioa ospatzea izan ziren helburuak. Desfile hori babestu zuten ere Gipuzkoako hainbat elkarteek, AECC, ONCE, Atxegi, Agaldeprise, Agaer eta Gatzakin. Horretan, Borja Hernández diseinatzaile getxotarrak parte hartu zuen, zeinak ekitaldi horretarako neurrira egindako jantzi bat sortu baitzuen. Horrelako ekintzekin modaren kontzeptua ere zabaltzen da. Eta zerumuga irekitzen da pertsonak guztiek parte hartu ahal izateko, eta ez bakarrik markandiek esaten dutenek. Inklusio aniztasuna parte hartzea eta pertsonen arteko harremanak errazten dira, eta pertsona askoren gaixotasun prozesuak, desgaitasun egoerak edo menpekotasunak babesten hartzen, ikusarazten eta normalizatzen dira. que forman parte de la vida de muchas personas. Ikusirik Euskadin aitortu eta errotutako lehiaketetako bat antolatzen dela getxon, getxo moda deitzen dena, Elkarrekin Podemosek uste du berritzailea eta inklusiboa izan daitekela dibertsitate funtzionala duten pertsonak parte hartzea. Hala, programazioaren zati handi bat beraiek beteko lukete eta ekimen aitzindaria izango litzateke, zenbait hiritan esate baterako Donostian ezarri duten ildoari jarraikiz. Gainera, getxoko diseinatzailearen lana suspertzeko aukera bat da. Izan ere, horrelako esperientzia bat izan du jada eta antzeko desfile batean parte hartu du. Tokiko erakundeek eta enpresa elkartek publikoki babestuko lituzkete dibertsitate funtzionala duten pertsonak. Izan ere, ikusgarritasun eta inklusio gehiago eskatzen dituzte, beraien bizitzak duinago eta simpleago izan daitezen, eta hori gutxi balitz, getxoko saltokiek balio gehiago eskuratuko lukete. Horregatik hain zuzen ere, Elkarrekin Podemosek hauze proposatu nahi dio getxoko udaleko osoko bilkurari. Bat, getxoko udalak espazio egokietan, adibidez enpresen kontsulta foroan, proposatuko du getxoko modako programaren zati bat dibertsitate funtzionala duten pertsonei zuzenduta egotea. Donostiako ekimena erreferentziatzat hartuz. Eta bi, getxoko udalak proposamen hori egingo du eta dibertsitate funtzionala duten kolektiboekin batera ekitaldiaren antolakuntza taldeari bidaliko dio. Beti ere beraien nahiak, eskariak eta beharrak kontuan hartuz. Necesidades. Markatu. Tenemos una transaccional. Zeharkako proposamen bat daukagu, zeharkako emendakin bat daukagu eta jarraian banatuko dizuet. Cuéntale moverse a cosas. Eso que tenemos, no sé, deporte. Estamos ahí siempre dispuestos a poner nuestro cuerpo al servicio. Urkitza jauna, irakurtzen dut emendakina, mesedez? Vamos a leer. Por eso elevamos al Pleno del Ayuntamiento de Getxo la siguiente propuesta de acuerdo. Getxoko udalaiko osoko bilkurari erabaki proposamen hau helarazten diogu. Bat, Getxoko udalak merkataritza elkartei proposatuko die programaren zati bat dibertsitate funtzionala duten pertsonentzat izatea, referentzia gisa Donostian egindako ekimena hartuta. Enpresen aholku foroa bezala, Getxo modako hurrengo lehiaketetan. Con diversidad funcional, teniendo como referencia iniciativas realizadas en Donostia. Y dos, el Ayuntamiento de Getxo realizará... Bi, Getxoko udalak foroan eztabaidatutako eta adostutako proposamena egingo du eta sokaren antolaketari helaraziko dio dibertsitate funtzionala duten kolektiboekin batera haien kezkak, eskaerak eta beharra kontuan hartuta. Bai? Agradecemos la propuesta y la... Eskertzen dugu proposamena eta onartzen dugu ñabardurak gehitzen dituelako, baina oso antzekoa delako azken finean. Onartzen dugu, bai. Orduan defentsara pasatzen zara. Harto. Bueno, con esta... Mozio honekin, gure helburua da urratsak ematea, dibertsitate funtzionala duten pertsonak barne hartzeko ohiko jardueretan gure udalerrian. Horrela eskatzen dute eurek zuzenean eta bere familiek ere bai. Hala, bere
bizitza duinagoa eta ikusgarriagoa izango da horrela, eta hori lortzeko parte hartzeko aukera izan behar dute, kolektibo guztiek bezala, horren adibide bat ikusi dugu Donostian mozioan esan dugun bezala. Donostian desfile bat egin da dibertsitate funtzionala duten pertsonekin, eta gainera getxotarra den diseinatzaile batek parte hartu du horretan, eta horregatik aldeko puntu bat da, lan egiteko inklusioaren alde gure udalerrian beti esaten dugun bezala, oraindik asko daukagulako egiteke eta urrats asko eman behar ditugulako. Guretzat abagune paregabea da entzuten jarraitzeko eta barne hartzeko pertsona guztiak ikusgarritasun eta egonkortasun handiko jardueretan, adibidez getxo modan. Hala, baliatu nahi dugu aukera esateko oso posgarria dela berriro ere normaltasun osoz ospatu izatea getxo moda pandemiaren ostean. Proposamen hau ikusiko duzuen bezala oinarrituta dago ikuspegi horren sustapenean. Ikuspegi hori sustatu nahi dugu ekitaldi handi honetan, eta uste dugunez eta beharrezkoa denez hitz egitea kolektiboekin, elkarteekin eta enpresekin, eta abian jarri behar den espatxadaz, uste dugu abagune bat dela, baina ez dugu planteatzen premia bezala. Eta uste dugu hildo horretatik datorrela gobernuaren proposamena. Argi usteko ez da premiazkoa, ez da aurten egin behar. Getxo enpresa badagoelako murgilduta ja da getxo modaren antolakuntzan 2022ko, eta ez genuelako interferitu nahi antolakuntza horretan. Horregatik hain zuzen ere, espero dugu proposamen hau gobernu taldeak egindako ñabarduraren ostean onartua izatea, babesa lortzea eta aplikatu ahal izatea hemendik aurrera egoki iruditzen zaigunean. Mila esker. Díaz Andrea. Bueno, horrekin incorporar la diversidad en... Dibertsitate funtzionala sartzea edozein proiektutan udalak sustatuko, eta noski beti da positiboa eta beti hobetzen ditu proiektuak, horrek beraz guretzat proposamena ona da. Hala eta guztiz ere, ulertu behar dugu getxo moda titulartasun pribatuko proiektua dela, naiz eta diru laguntza publikoa jasotzen dituzten ere bai udal honengandik. Hortaz, administrazio bezala gure lana da bitartekariak izatea eta sustatzaileak izatea, errastaileak ere bai, eta horregatik paper garrantzitsua izan dezakegu proposamen hau egikaritzeko. Getxo moda lehiaketak garrantzia handia lortu du, azkenengo 35 edizio hauetan, eta bai, uste dugu hobe daitekeela getxo moda eta izan daitekeela espazio inklusiboagoa. Hala, gobernu taldeko kideok Elkarrekin Podemosek esandakoaren ildotik doa, eta ñabardura bat gehitzen da protagonismoa emateko merkataritza elkartei, getxokoei, noski, eurek zuzenean kudeatzeko dibertsitate funtzionalaren ikuspegia egokitzat jotzen badute. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bueno, zuritzordez guk ezin dugu mozioa babestu. Eta ezin dugu babestu ez, ustez bilatzen duenarenkin ados ez gaudelako. Dibertsitate funtzionalaren inguruan inklusioa landu behar da eta landu behar da. Eta leku guztietara heldu behar da. Baina lanketa hori gure ustez era egokian egin behar da. Eta hori da funtsean gure babesa ezaren arrazoia. Bi arrazoi nagusi dira, lehenengo eta behin, getxo moda herriko eragile batek antolatzen dago. Ez dago antolatzen udalak. Eta horrelako mozio bat hemen aurkeztea herriko eragile horrekin hitz egin gabe ez zaigu egokia iruditzen. Eta atzor arte behintzat eragile horrekin, getxo modak antolatzen duen elkartearekin, Elkarrekin Podemosen partetik ez du inork hitz egin. Eta hori ez zaigu egoki iruditzen. Are gehiago, iruditzen zaigu horrek ere oztopo bat izan daitekela. Ustez bilatzen den helburua lortzeko eta garatzeko. Eta oztopoa zergatik, azken finean, zeharka egin nahi den zerbait antolatzaileen izaera eta autonomia errespetatu gabe. Eta hori lehenengo pausua izan barko litzateke gure ustez. Lehenengo getxo modarekin, getxo enpresarekin hitz egin, jakiteko haber zer da beraiek nahi dutena, nola ikusten duten, ze zailtasun ikus ditzaketen eta nola garatu daiteken proposamen hori. Hori izango litzateke gure ustez lehenengo pausua. Eta ez dakigu noraino pausu horiek era egokian garatzeko beraiekin hitz egin gabe mozio bat orkestea dela bide egokia. Y la propuesta que hace el ayuntamiento, el equipo de gobierno, pues... Eta gobernu taldeak aipatutakoa hildo beretidoa bitxia da benetan, azken finean enpresen foro kontsultiboan hitz egiteko esaten da eta gero enpresei izatea, baina foro horretan getxo enpresa badago, esango diogu ba. Eztabaidan parte hartzen ari dela suposatzen da. Guk ez dugu zalantzan jartzen asmoa ona denik, baina kasu honetan uste dugu bide okerretikoa zela, hau ez da bidea. Ezin da eskatu dala zuzenean elkarte batengana joatea,
hitz egiteko asmorik gabe, berdinan orden antolatzailea getxo enpresa edo dena delakoa. Y lo seguiremos defendiendo. Hau defenditu izan dugu beste momentu batzuetan eta egiten jarraituko dugu. Aniztasun funtzionala barne hartzea, bikain. Baina ikusi beharko dugu nola egin, zein saltasun dauden. Nola behartu ditzakegun antolatzaileak, edo ez, edo zein behar izan ditzaken antolatzailea berak. Uste dugu, kasu honetan, oztopo handia dela hori. Eta horregatik ezingo dugu babestu mozioa. Eskerrik asko, Arandui Andrea. Gracias, alcaldesa. El Grupo Municipal Popular está clarísimamente involucrado. Popular udal taldea inklusioaren berrikuntzaren eta desberdinak diren horien aldekoa da. Horregatik Elkarrekin Podemosek mozioan planteatutakotik haratago goaz. Inklusioarekin ez gara konformatuko. Programazioa haiei bideratuta egotearen nahi dugu. Programazio guztia inklusiboa eta irekia izan behar dela uste dugu. Ez ditugu gauza desberdinak egin behar integratu gabe, guztiok ditugu eskubide berberak. Eta oztopoak ez dira arkitektonikoa bakarrik, emozionalak eta seinaletikoak ere bai. Gurpildun aurkian dabiltzan pertsonak esate baterako haien kasuan ez dute toki berezi bat behar, moda ekitaldi batean edo dena delakoan, ez, beure behar dute toki bat bere kabuz joan alizateko. Gainerako pertsonekin batera. Hasi behar gara ikusten haiek gizarteko kide direla gu bezalase eta haien tokia dutela. Gure helburua ere eskubideak eta normalizatzea da, eskubideak normalizatzea. Guztiok jar dezakegu zerbait gure partetik haiek ere bai desberdintasun hori izan arren Elkarrekin Podemosekiko guk babestuko dugu mozioa. Aurrera pausa delako gero egia da, instituzioak sartu behar direla eta bar diru laguntzekin baina babestuko dugu. Eskerrik asko, Urkitza jauna. Alkate Andrea, bi urtez, getxo modaren ediziorik egin gabe ondoren, pandemiaren eraginez, lan gogor egin da gure artean 25. edizioa aurrera ateratzeko. Ekitaldiaren erakundearekin lan egin da, hainbat ekintza antolatuko dira Getxoko kaleetan eta denetan, online barne, izateko, akzioi hauen helburua Getxo merkataritza berpistea eta ikusgarri egitea da. Urrian ospatuko den Getxo moda ekitaldea tresna izan behar da Getxo merkataritzaren agerikotasuna lortzeko. Además, en esta edición 2022, tendrá una inspiración en la 2022ko edizio hau gainera jasangarri izango da, jasangarritasuna presente egon beharko da diseinatzaile berrien lehiaketan ikusiko dugu nola erabiltzen duten sormena, jasangarritasuna, betetzen den baldintza hori produkzio sisteman eta barretan. Eta horrela azken finean jasangarritasun oinarreten ekoizpen sistemak ikusgarri nahi ditugu. Dinamizazioa eta jasangarritasuna oinarri hartuta, Getxoko hiriguneko eremuak gaituko ditugu, totemen esposizio bat egiteko esate baterako, formatu desberdinetan, eta bertan, saltoki desberdine parte hartuko dute. Burbuja kupula transparentak eta barrera biliz ere beste erakusketa bat egingo da, jasangarritasuna oinarri hartuta, saltokiek esan bezala parte hartuko dute modu aktiboan, pauta batzuk jarraituz, gero sare sozialetan argitalpenak egiteko, eta edizio honetan badaukagu zerbait berria aurrekoekin alderatuta. Modak eta jasangarritasunak ekoizpen sistema aldatu nahi duten diseinatzaileak erakartzea izango du xede. Honelako produktu berritzaileak gero lokaletan sustatu alizateko herritarrak bertokoak zein beste udalerri batzuetakoak hurbilarazteko eta tokiko sektoreak ere erakartzeko tokiko kontsumoren aldeko sentsibilizazioa bultzatuz. Gainera horrela saltokiek tresna berriak sortuko dituzte sare sozialak hobetzeko. Oin bai, moziora bueltatuz, berritzaileagoak eta inklusiboagoak izan bar dugu. Aniztasun funtziona duten pertsonen parte hartza bermatuz. Zalantzari gabe, udaletik, hori lantzen jarraitu nahi dugu. Aurreko edizioetan bezalaze. Balio emango diegu horrela, Getxoko saltokiei. Kontutan hartuta aurtengo edizioa jada martxan dela, eta hitzarmena itxita dela, lankidetzan arituko gara guztiok, merkataritza eta batez ere moda, egoki diren foroetan presente egoteko hau bezalako kontuen inguruan aritzeko, eta horrela, etorkizuneko edizioetan ere, aniztasun funtzionalen inklusioa bultatzeko. Beraz, bai, mozioaren alde egingo dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Amia Banderea.
Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, lo primero agradecer el tono. Lehenik eta behin, eskerrik asko erabilitako tonuagatik, emandako babesagatik, eskertzekoa da. Eta, bueno, EH Bilduk esandakoaren inguruan zer esan, Alderdi Popularrak esandakoaren inguruan, bai. Gure inguruan dugun guztia inklusiboa izan behar da, eta gure taldeetatik borrokan aritu beharko dugu hau bezalako proposamenak egiteko, eta gure helburua betetzeko. Gustatuko litzaiguke azkarrago lortzea inklusio hau eta kontu batan hartzea arlo guztietan, baina pizkanaka bagoaz. Formatu honen alde egin dugu, EH Bilduk esandako ulertzen dugu, baina ez gaude erabat ados, hemen eztabaida dezakegulako, hau bezalako kontuen inguruan, non egon behar zen eztabaida hau? Guztia dauden lekuan. Enpresen foro kontsultiban bertan udal taldea gaude, gobernu taldea, merkatari elkarteak, getxo enpresa, eta uste dugu positiboa izan daitekela, hau ez dela getxo enpresarentzako bakarrik, getxo modaz ari gara bai, baina ea ulertzen hau zuen. Inklusioaz ari gara, zuek esan bezala, ikuspegi inklusiboaz aritzeko. Egia da proposamen hau getxo modarako egin dugula, baina aurrengo pausoa zen litzateke gainerako arloetara eramatea, gainerako elkarte, kolektibo, saltokietara eta pizkanaka ikuspegi hau arlo guztietan txertatzea. Foro horretan honen inguruan ditu albagara, hobeto iritzi gehiago izango ditugu, eztabaida berazgarriago izango da, eta gainera elkartekin batera landuko dugu kontu hau. Elkarte horietan badaude, askotariko aniztasun funtzionala duten pertsonak. Esan bezala, ahal izan dugun moduan egin dugu alik eta moduriko berenean, guztiok barne hartuta. Eta, espazio irekiago bezala erabiltzeko, Alderdi Popularrari zer esan. Getxo modaren programazio guztia inklusiboa izan behar da bai, ados. Eta horren alde lan egiten aritzen gara proposamen guztietan, eta ez proposamen honetan bakarrik. Beste askotan esan izan dugu, daleraikinak ere, uneko unan irisgarriak izan behar direla, gure jaietan ere espazio espezifikoak egon behar direla aniztasun funtzionalten pertsonetan, eta gurpildun aurkian da biltzan pertsonak, ez ezik, beste guztiak ere kontutan hartzea aritu izan gara. Eskertzen dizugu aldeko botoa esan bezala, sedea da hau arlo guztietan ezartzea. Gure inguru guztia irisgarria izan behar da bai, baina oso ikusgarria izango den zerbaitan zentratu gara, getxo moda. Horregatik aukeratu dugu. Ikuspegi inklusiboa hori bai berriro diogu arlo guztietan egon behar dela, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek? Rodríguez jauna. Sí, bueno, puede parecer que no es importante, pero nosotros... Behar bada irudituko zaizu ez dela garrantzitsua, baina guk uste dugu edozer antolatzen duen elkarte orok, modu altruistan pribatuan edo dena delakoan, gure udalerrian azken finean, udalerriko gizarte zarea indartzen du, errespetua merezi du. Eta uste dugu horregatik lehenik eta behin haiek iritz egin behar dela. Guk ez dugu nahi osako bilkura hau edo gobernu talde hau inori ezer inposatzen aritzea, modu publikoan. Elkarte bakar bati ere ez. Ez getxo enpresari ez da jai batzordei inori ere ez. Nagusien etxari ere ez. Jendearekin hitz egin behar da lehenengo. Helburua foroan eztabaidatzea bazen, ez da berrezko abona ekartzea. Lehenik eta behin elkartearekin hitz egin gabe. Getxo enpresarekin. Getxo enpresaren babesa nahi baduzue, lehenik eta behin hitz egin haiekin, hori da guretzat errespetuz jardutea, eta hau elkarte guztiekin erakutsi behar da, gure udalerrian. Gero ja udalak lagunduko die egingo ditu gauzak, baina gure ustez, errespetua erakutsi behar digu elkarte hoiei, eta horretarako lehenik eta behin haiekin hitz egin behar da. Badakigu mozioaren helburuak asmo honekoa direla, bat gatoz haiekin, baina uste dugu hori ez dela bidea, guk horretan ez dugu sartu nahi, arriskutsua da. Ez dugu nahi udala izatea, osoko bilkuratik markatuko duena, zer nolako ekitaldiak antolatu behar dituzten udalerriko elkarte, publikoik zen pribatuek. Askotariko bidea daude, diru laguntzak eta bar, baina lehenengo haiekin hitz egin behar da. Eta haiekin hitz egiten badugu, ikusiko dugu zein arazo dauden. Behar bada ez da arazorik egongo, Edo igual ez daude prest. Baina, arazoa da, ate batzuk irekitzen ditugunean, irekita geratzen dira ate horiek, eta hortik, arrisku asko sartzen direla. Beraz, guk ez dugu kontrako botoa emango, berez, helburuarekin bat gatozelako, baina ezingo dugu aldeko botoaren eman, ezaigulako bidea eta prozedura ondo iruditzen. Beste norbaitek?
Beraz, mozioaren bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak. Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ, PNV eta Elkarrekin Podemosekoak. Kontra, ez dago, abstentzioa, EH Bilduk abstentzioa. Eta honekin mozioen atala amaitu dugu, galde eskaerak ditugu, ez dakit zerbait badugun, bai? Niri, me gustaría hacer un ruego. Bai, nik badut eskaera bat, posible bada? Sobre lo que ha pasado aquí, sobre el desalojo que ha habido hoy a la gente de Roma. Gaur osoko bilkuratik Romoko pertsonak atera behar izan dira, hemen egon diren pertsona hauek modu baketsuan etorri dara, berri modu baketsuan, eta mesedez esan beharreko entzuteko eskatute, 8 urte daramatzate, borrokan, egunero defendatzen, haien nagusiak eta haien eraikinak, haien aiziarako lekua, sozializatzeko lekua. Bertan lagunak egiten dituztelako, eta ez dira bakarrik sentitzen, elkarrekin bizi dira, tailerrak egiten dituzte, gimnasia, aktibo sentitzen dira bertan, eta bertako instalazioak ez dituzte zuek eskainitako lekuan izango. Errekan ez dituzte izango. Begiratu azalera edo eta konparatu orain daukaten lorategi eguzkitxoarekin. Eta ez dira laukatu, askotan esan duzuen bezala, udal gobernutik. Gaur ikusi duzuen bezala, edo beste hainbat manifestazioetan ikusi duzuen bezala, edo herrigaldeketan bertan, pasaden maiatzan egin baitzen. Ez dira laukatu, eta ez dira adinekoak bakarrik. Jende gaztea ere dagoelako haiekin batera. Adin guztietako jendea. Tabernara doan jendea. Seme-alaba dituzten pertsona gazteak eta haur txikiekin bertara lorategira doazenak. Tabernara lagunekin doan jendea, bazkaltzera edo dena delakora. Azken astean, ni askotan egon naiz haiekin. Eta Simon, Maria, Pili, ezagutu ditut. Haien historiak ere bai. Eta benetan historia gogorra. Etxean daudenean bakarrik, gaixorik, inor ondoan izan gabe, hartik etxetik ateratzen dira eta sozializatzera joaten dira nagusien etxera bakarrik ez sentitzera, eta benetan oso ikaratuta daude. Benetan mehatxatuta sentitzen dira. Baina badakite, zuek heltzen bazarete, polizia, udaltzaingoak, zein ertzainak heltzen badira, eraiste agindu hori legez kontrakoa izango dela, badaudelako errekurtso judizial batzuk oraindik ebatzi gabe daudenak. Beraz, nik hemendik errespetua baino ez dut eskatu nahi. Errespetua adineko pertsona hoien ganako, Romoko bizilagunen ganako. Eta ebazpen judizial hoien ganako oraindik ez baitira eman Bilboko epaitegietako 3. auzitegitik. Haien etxea baketan usteko baino ez dut eskatu, bertan zoriontsu baitira. Gustora sentitzen dira bertan, eta horren nagusiak ez garenok ere bertan zahar egin nahi dugu. Da pozik bizi, eraikin hoietan. Eraikin hoiek birgaitzea nahi dugu, zaintzea. Eguneko zentro bihurtzea bertan. Eta daude moduan ustea, Romoko pertsonena direlako eraikin hoie. Zuek nasmoa, gazteak eta nagusiak batera ikustea, baldin bada, helburu komun baten alde, ikusi duzu gaur, eta nagusien etxean egunero ikusten da. Horixe da belaunaldi arteko zentroa, eta ez zuek egin nahi duzuen megamotretoa. Benetako belaunaldi arteko zentroa nagusien etxea da, egunero ikusten da, zentro hori bertan. Eta ez zuek eraiki nahi duzuen horretan. Horiz eskatzen dut, errespetua Romoko bizilagunentzat, eta esan behar dutena entzutea. Eskerrik asko, onartuta zure eskaera, egia da urte asko eta asko daramatzagula beraiekin lanean, elkar lanean, posible izan danean. Badakizute hor proiektu importante bat dijoala, proiektu bat getxoko nagusi guztiei erantzun bat emateko.
Badira nagusi asko eta asko bere zartzarora iristen diranean gure herritik alde egin behar dutelak. Ez daukate gure herrian beraien biziaren azken etapa bizitzeko aukerarik. Eta joan behar dira beste nagusi etxe batzuetara beraien herrietatik urrun. Beraz, behar ikaragarria daukagu Getxon horrelako espazio bat eskaintzeko. 2. Proiektua gazteentzako ere bada. Behin baino gehiotan zuek esaten dezute gazteak ez daukatela nora jun. Eta hor eskainiko duguna gazteei izango da lehenengo aukera bat, errestasun bat etxetik ateratzeko modu duin batean. 3. Proiektu berrikuntzan oinarritutako proiektua da. Eta gainera, Europar Batasunak bermatua eta Europar Batasunak Next fondoekin babestua. Beraz, zentzu horretan ere, Getxorentzat gastu gitxi, beste gauza batzutan aritzeko. 3. Bizikidetzaz aritu zara, bizikidetza lantzeko espazio bat da. Bertan, pertsona desberdinak, beraien aktibitateak izateko. 4. Espazio huts bat eskaini zaie 280 metro karratutakoak. Nik uste dut 283 metro karratutakoak. Eta orain zai gaude beraiekin elkarlanean jarraitzeko, beraien gustora ipintzeko espazio guzti hori. Beraz, Romon izango dugun egoitza bai nagusi eta gazteentzako zentro intergenerazional horrek, bizikidetza bermatuko du, bizikidetza landuko du eta bizikidetzan oinarritua izango da. Eta azkenik amaitzeko, badakizute honek bere prozesu judiziala jarraitzen duela, baina momentuz ez dago, zuk esan dezun, ilegalitaterik, baizik eta gauzak legalki egiten dira udaletxe honetan, aspektu guztietan, eta horrela jarraituko dugu. Gaur bertan iritsi da horren zentzuan agindu bat esaten prozesuak aurrera darraiola. Beraz, eskertzen dizut zure eskaria, baina guk aurrera egingo dugu ere, bai? Espero dugu beraien kolaborazioarekin. Eskerrik asko. Dígame, señora Andrade. Gracias, señora alcaldesa. No, simplemente hoy empiezan el calendario de grandes fiestas de nuestro pueblo. Gaur hasten da gure udalerriko jaien egutegia, beraz, jai zoriontza guztioi, familia guztioi espero dugu erasorik, jasarpenik ez egotea, zentzu guztietan, eta desberdinenganako jasarpenik ez egotea espero dugu. Eskerrik asko, osoko bilkura amaitu aurretik auzokide batzuk daude, zer nahi dutenak hitz egin, egingo ditugu betiko 10 minututxuak, eta emango dizuegu hitza. Eskerrik asko. Zenbatek hitz egingo duzue? ¿Cuántos vais? Una persona. Señor Urrutia, usted es el que va a hablar. De acuerdo. 10 minututxuak. Urrutia jauna zu. quieras. Emilio.
Urrutia jauna. Eguerdión, buenos días. Desde hace muchos años nuestra Urrutia jauna. asociación... ¿Sí? Para seguir con las normas. Urrutia jauna arauak betetzeko 5 minutu baino ez dituzu. Gogoraraziko dizut. Bai, bagenekien. Bueno, desde hace muchos años nuestra asociación ha expuesto... Urte asko daramatzagu gure elkartetik gure arazoen berri ematen. Bestalde, hainbat bide eskaini izan ditugu arazoiek konpontzeko. 2010ean esate baterako adierazpen instituzionala egin genuen. Eta gainera, udalbatzausoaren onespena jaso zuen, kontrako bozkarik ez. APOA 2013an berrikusten hasi zinenetik, gure elkartetik, hainbat proposamen egin ditugu proba grafikoekin, talde idazleari zein udalbatzari. Denbora luzea pasatu da eta gure proposamenei ez diet erantzunik eman, hori bai iruzkinak agertzen dira gure adierazpen instituzionalen bideragarritasuna zalantzan jartzen edo esan ez duela askoko dokumentua dela. Are okerrago, hasierako dokumentuaren zirriborroan agertzen dira gure lurrerako proposamena justifikatu gabe. Momentu honetan gure lurrak badaude kalifikatuta hirigune gisa edo lurzoru urbanizagarri gisa. 2001 geroztik. No nace para establecer efectos jurídicos. Adierazpen instituzionalak ez du ondore juridikorik, baina bai jarrera erakusteko modua. Iritzi bat jasotzen du, zentzu politikoan. Adierazpen etiko eta politikoa da. Alderdi politiko guztiek onetsi zuten 2010ko iraileko osoko bilkuran. Eta hala, horren ondorioz, konprometitu egin ziren modu publikoan, erabaki hauek edo akordio hauek gauzatzeko. Hoiek gauzatzen ez badira, hauteskundeetan, Andramarin kasuan behintzat, ondorioak izan behar ditu 2023ko hauteskundeetan. Positiboak edo negatiboak izango dira ondorio hoiek, bueno, ikusiko dugu. Baina hori guztia, adierazpen instituzionalan jasotako akordioak betetzearen edo ez betetzearen araberako izango da. Esan bezala honek ez du ondore juridikorik, izango balitu lasa egongo ginateken aspalditik. Baina egia da, udala saiatu behar dela adierazpen instituzionala betetzen alde neurrian. APOaren berrikuspenaren baitan, legez posible denean, erantzukizunez, duintasunez eta etikaz, bete beharko lirateke adierazpen hartan jasotako akordioak neurri batean edo osotasunean. Lurzoru bat urbanizagarri izateko, landagunetik pasatuz, gure kasuan guk lurrik ez badaukagu, hirikoa edo urbanizagarria delako, hau dira baldintzak. Bat, urbanizatuta egotea, beharrezko diren zerbitzu guztiak eskaintzeko bertan dauden eraikinei, eta horrek ikusten direnei. Hirigunetik apartatuta ez egotea. Hau garrantzitsua da. Ez da udalmugarte berdineko izan behar. 3. Eta gaur egungo eraikinak edo urbanizazioa arau austerik gabe eraikita egotea. Beraz, ondorengo baldintzetako bat betetan nahikoa da. Hori izan barra dago, bat. Antolamenduko arau bakotzaren arabera urbanizatu egotea. 2. Azpiegiturak eta zerbitzuak beharrezko diren behintzat martxan izatea. Saretuta gainera. Eskakizunei erantzuteko. Interkonexioa bermatzea instalazioekin. 3. Legean jasotako portzentaian okupatuta egotea. Hau da, lursailen bieren. Baldintza hauek soberan betetzen ditu Andramarik kasu gehienetan.
Horregatik, ez dugu ulertzen zergatik hartu duen beste desklasifikazioaren bide hori udalak. Martiturri Zaratzaga Morea Garemoan esate baterako, Getxok muga du Berangorekin kilometro bat baino gehiagoan. Eremu mugakide batez ari gara, bertan etxe bizitza batzuk daude gainera, beraz etxe bizitza hoiek, hemen sartu ahalko lirateke, mugakide direlako Berangorekin. Adibide garbia dugu hor, mailaren kontua kontrobertitua da, baina kasu honetan adibide honekin argi geratzen da. Kasu honetan, Berangorekin mugakide izan da, etxe hoiek hirigunean sartu daitezke Berangorekin ere bai. Esaten delako legean, ez duela zertan udalerri bereko izan behar. Gainera kasu honetan, PPP-aren 80. artikulu aplika dezakegu. Bateragarritasunaz ari da artikulu hori. Digamos, las zonas limítrofes entre municipios colindantes. Mugakide diren udalerrien arteko bateragarritasunaz. Komenigarria eta beharrezkoa da hausnarketa sakona egitea ondorioen inguruan, deskalifikazioaren ondorioen inguruan. Hiru argumentu ditugu horretarako bat. Nekazaritzako ustiapenerako 7.500 metro karratu behar ditugu legez. Bai, Andramarin ez daukagu horrelako lursailik. Jabe bakar batek ez dauka 7.500 metro. Azalera txikiago esari gara. Bi, gure jabetzapeko ondasunen balioa, urbanizazioa izan ez gero, 3 eurotara pasatuko litzateke. Metro karratu bakotzeko, bukatuko dut. Hiru, Andramariko lurren jabe uste duzue salduko dituztela haien lurzorua, lursatiak, 7.500 metro lortzeko parekatuko dituztenik, edo 3 euron salduko dituztenik, ba ez. Ulertzen dugu, badakigu, zentzuz jardun behar dugula, udalerriaren errealitate fizikoa kontutan hartu, eta testu ingurua, aurrekar historikoak, eta legegintzakoak, eta abar. Hori guztiak kontan hartu behar du bide batez, dotek Andramarin 4.200 etxe egite uste dut, 3.200. Eta hemen galderak, alkate Andrearen txat. Lehenengo ez da galdera, baina interpreta daiteke galdera bezala. Hausnarketak egiteko eskatzen dizugu esandako guztiaren inguruan. Bi, zurekin batzartu gaitezke, erantzungo dizut, badirudi ezetz. Batzartu gaitezke talde idazlarekin, bantza, hoiekin ere ez. Beraz, ea sortea dugun beste modu batera eginda, beste bide batetik. Utziko diguzu Ignacio Etxebarria idazkari jaunarekin batzartzen? Uste dut gauza interesgarria ditugula erkatzeko, emateko, eta nolabait positiboa litzateke. Hori guztia, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, pues he hablado de muchas cuestiones técnicas. Eskerrik asko, kontu tekniko asko aipatu dituzu. Ez naiz horietan sartuko zehetasunez. Baina zera esango dizut. Gobernu talde honek eta teknikariek zein talde idazleak lanean dihardute proposamenak egiteko, eta plan bat aurkezteko, ez legegintzaldirako bakarrik, belaunaldi oso baterako. Beharrizanei erantzuteko, gaur egungoak zein etorkizunekoak. Azken finean, lan egiteko, bizitzeko eta gozatzeko moduko getxo nahi dugu. Gure udalerria eraginkorra eta arduratsua izatea nahi dugu gure bizilagunekiko. Begirunetsua, ingurumenarekiko. Berdintasunan oinarritutakoa, kohesioan, ekitatean. Eta nola ez gure udalerriak lan aukerak eskaintzen nahi dugu. Lanerakoak zein bizitzekoak. Bai hemen bizigaren hoi, bai kanpotik etor daitezken pertsonei. Eta horretan ari gara. Nik uste dut, azken dokumentua aurkeztekotan gaudela, laster, eta espero dugu puntu horretatik aurrera, prozedurak aurrera jarraitzea, bere bidetik.
Eta bueno, hasierako onespena bozkatzen dugunean osoko bilkuran, orduan alegazio epea irekiko da, eta alegazio epea irekitzen denea, bilerak egin ahalko dituzue, behar dituzuen guztiak, zuek zein gainerako talde interesdunek. Baina, momentu horretara arte, gobernu taldeak, talde idazleak eta teknikariek ezin dute bilerarik izan. Inorekin apoaren kontuak lantzeko. Hasierako onespena eman arte ezin da. Hasierako onespena ematen zaionean, orduan idiko da alegazio epea. Eta orduan batzartu halko gara. Gero beste daukagulako bazpenatala eta gero azkenean daukagu behin betiko onespena. Beraz, goazen prozedura jarraitzera horrela markatuta dagoelako legerian. Ados? Eskerrik asko. El secretario es una persona... Idazkaria bera ere, udal honetako langilea da, eta kasu honetan baldintza berean sartzen da. Momentu honetan behintzat. Beraz, apoaren proposamenak bere bidetik jarraitzen utziko dugu, eta gero momentua denean hitz egingo dugu. Alegazio epea irekitzen denean horretarako dagoelako, proposamenak eta alegazioak gehitzeko. Ulertzen dudanez, norbanakoek zein kolektibo edo elkarteek alegazioak egingo dituztela. Aldaketak, nahi dituzten aldaketak eskatuz, dokumentuari. Hau esan da. Festa onak opa nahi dizkizuet, eta opor onak ere bai, abuztua dator. Lehenko egunean nik uste dute paietan gauzak osondo atera zirela, eta zentzu horretan eskerrak eman nahi dizkiet paelaren antolakuntzan parte hartu zuten bai langile guztiei, bai pertsona bolondrez guztiei, bai gazte kuadrilla guztiei gero beraien txornak eta espazioak jasotzera gerturatu ziren pertsona guztiei. Zentzu horretan eskerrak, eta hori adibidetzat hartuta jarrai dezagun hildo horretatik lanean, eta jarrai dezagun hildo horretatik gure arteko festak ospatzen eraso sexistarik gabe, eta baita gure ingurua eta ingurumena errespetatuz. Beraz, oporronak pasa, eta irailean berriro ikusiko gara. Eskerrik asko.